Egunon jaun Andreok, ongi etorri Euskaltzaindiaren 17. biltzarreko bigarren egun honetara. Arantzazutik mundu zabalera, eta gaurko ekitaldi honi hasiera emanen dio Jerun Darken jaun honek, eta zein den esateko bi edo hiru zertzela da besterik ez ditut emanen. Jerun Darken hizkuntzalaria da eta hizkuntzalaritza orokor eta Alemaniarreko irakaslea Nemur, Belgika hiriko unibertsitatean eta Frisiako Akademiaren partaidea da baita ere. Bere ikerketa anitzen artean, kezka edo xede nagusia izan ohi du beti Europako hizkuntza gutxituen arloko planifikazio prozesuak eta hizkuntza politika. Hori da bere ikerketetan gehiena azaltzen den gaia. Gaurko bere hitzaldiak izena dauka dakizuen bezala, egitarauan dagoen bezala, hizkuntzen estandartizazioa eta Europako hizkuntza gutxitua duten komunitateen etorkizuna. Aurreikusitako ordutegiaren arabera, 10 gutxitan elkarrizketari tartea egiten saiatuko gera. Zurea da hitza, Jerun Darkness jauna. Thank you, Mr. Chairman, for the kind introduction. Thanks to the organizers for having invited me. Thanks to the audience for being here. I will try to make it as brief as possible, so I will try to limit my talk to, let's say, 45 minutes or so that we can at least have a discussion, because I would also like to hear your voice. I structured my presentation in 3 parts, so I will first of all take you back in history, talk a bit about, let's say, the shifting weight of languages from early modern Europe until present day. In a second step, I will briefly discuss a model of language standardization based on the theories of Einar Haugen, and to conclude, I will, let's say, briefly discuss minority language standardization. Now, since I only have 45 minutes, I will have to generalize things, I will have to use grand narratives, but I would like you to keep in mind the principles of the ecology of language, which means, of course, that every situation of a majority language, a minority language, is historically unique, and that there might be many more differences than commonalities. Now, to start with, I don't know if you know the work of the social historian Peter Burke of Cambridge University, who wrote a book on language communities in early modern Europe, in which he, in a very clear language, describes how Latin, over the centuries, lost weight and the vernaculars gained weight. Gaining weight, that means, of course, that they were used in new functions, in new domains, that they increasingly were fixed, that they were spread in a more or less fixed form due to the existence of print, so that's something that we owe to Gutenberg, and that this fixation of languages, to the example of Latin in many cases, helped to bring about more unity in the diversity of the written varieties of the different diasystems that existed back then. If you look at the first printed books and the first translations of the Bible in the vernaculars, you notice in these lists here that next to the big languages like German and Spanish and Swedish, also minority languages feature quite a lot. So you have a translation of the Bible into Catalan in 1478, one into Basque in 1571. So the power differential between those languages was not yet the same as it is, of course, today. So you have these translations of the Bible in minority languages, well, minority languages that we know today. The same goes for the grammars and the dictionaries that were developed at the time. Mikael mentioned the work of Nebrija yesterday in his talk. You also have grammars, of course, for German, for French, but also for Welsh, for example, in 1592. And who did the work on those grammars and dictionaries? Well, the so-called codifiers, or as Burke also calls them, the would-be codifiers, so the hobbyists of early modern Europe, some of which were members of language academies and so-called language societies. Because there were many language academies that were founded, let's say, between the 1500s and 1800s, such as the Accademia della Crusca,
which is the oldest language academy. Then, of course, also the notorious Académie Française in 1635, the Spanish Academy, etc., etc. Now, the people who were codifiers were members, you could say, of the top layer of society, so of the intellectual elite, mainly interested in language cultivation, which means that they were interested in the form of language, but also in the status of language. Form, that means that they focused on orthography, morphology, syntax, also on the lexicon, which they tried to purify. If you look at the motto of the Spanish Language Academy, for example, it says, it purifies, it fixes, and it gives splendor. And splendor is, of course, something that is very status-related. It means that you want to add some prestige to your language, because what did they want to do at the time? Well, they wanted to cultivate the language, create civilized languages, what the Germans call Kultursprachen, not Volkssprachen, the languages of the people, of the peasants, but Kultursprachen. Why? Well, because civilization became more important. So, and in order to be a full member of a civilized society, well, you needed to talk a civilized language. Hans, who gave a talk yesterday, and myself, we come from Belgium. We grew up in a climate that we had to learn algemeen beschaafd Nederlands, which means general civilized Dutch, which probably also mean that there are non-civilized forms of Dutch that still exist. Now, language cultivation does not only have to do with form and function, it also implies a kind of language competition. When you cultivate languages, you also create a kind of tension between the different languages that exist, but also between the varieties within a certain language. And when you look at history, and you look at all the books that you can find, let's say, in which other countries, other languages are discussed, then you find, for example, that the Portuguese historian, João de Barros, observed, let's say, the Spanish language and thought, well, those people from Seville, you know, they speak some kind of a Spanish, but it's with a gypsy accent, so it's probably not the right form of Spanish. A French priest, Dominique Bouhours, also observed many languages, and he came to the conclusion, well, the Chinese, they sing, the Germans, they rattle, the Spanish, they declaim, the Italians, they sigh, the English, they whistle, and to be exact, only the French speak. Which does not surprise us, of course, but because also Voltaire told us that there is only one language that can be used in science, and that is, of course, French. All the rest are probably patois or vernaculars. And to conclude, something from Belgium again, there once was a medical doctor, Goropius, who came from the Netherlands, studied in Leuven in Belgium, later became a doctor in the Francophone part in Liège, and he was also interested in languages. And one of the prevailing questions at the time was, well, where do the languages come from? You know, what was the original language used, for example, by Adam? He came to the conclusion, well, it must have been Flemish as used in Antwerp. Since I did not grow up in Antwerp, I would say, well, poor Adam. If that was his language, then there were probably also other alternatives. Now, language competition does not only have something to do, let's say, with the competition between languages or varieties belonging to a certain language. It also implies that there's competition on a global scale. And what you see, of course, in early modern Europe is that global languages come into existence due to colonization, of course, like Portuguese, Spanish, French, even Dutch to a certain extent. And there's also competition, of course, on a smaller scale, so within states or regions of states, which means that one community exerts some kind of a social pressure on another language community. So what happens also in early modern Europe is that because of that social pressure, some languages disappear. That's really the minority of languages, or other languages disappear in certain domains of language use. So that means that they disappear mainly from public domains, such as courts and schools, and more or less retire into private life. We heard examples of Galician yesterday, which seems to have disappeared from written sources in the early 16th century. The same goes for Frisian. That was also less and less used, let's say, in writing in the Middle Ages. Now, why did those languages disappear in certain domains? There are two possible explanations that are put forward in literature. One explanation is political.
The other one is more social. A political explanation would be that a certain state suddenly decides to suppress a certain minority. That seems not to have been the case before 1789, or not that much as afterwards, because the French Revolution really was a political turning point in Europe. So what seems to have played a role before 1789 is more the social dimension, namely that the agency of ordinary speakers who got the impression that their language, as compared, let's say, to the majority language, was inferior. So that's the kind of inferiority complex that you find even today in many minority language communities that originates in early modern Europe. And that causes, let's say, language shift from Welsh and Irish to English, or from Breton, Occitan to French, from Catalan, from Basque to Spanish, and so forth. So what you get in those communities is a kind of a diglossia, which means that people start to use different languages with different people in different domains. You could also call that a process of minorization that, of course, continues, as we heard it yesterday, in the long 19th century. Why? Well, because of processes of both in-migration and out-migration. You have industrialization that causes in-migration, which brings, let's say, foreign people or people who speak another language to your territory. They exert the pressure on your language group, which means that they bring a language that mainly has more prestige, which again, let's say, increases the pressure on your own language. Processes of out-migration means, of course, that people from within the community mainly migrate to cities outside of the community. Why? Because they find work, a place to work there, and because those are the places, let's say, that have the power. Another factor that plays a role is the development of state administration, which also implies, let's say, the augmented use of a state language, and of course, general education. And education is considered by Guus Extra and Dirk Korter as one of the major reasons for the minorization of language communities during the 19th century. They write, the origin of what we now consider to be old or historical minority languages as minority languages lies in the 19th century, when, during the processes of state formation in Europe, they found themselves excluded from the state level, in particular from general education. Now, a word that deserves attention here is nation states, because, as you know, whoopsie, that went a bit too fast, this idea that there is a strong link between a state, a nation, and a language, while it originated at the end of the 18th century during the French Revolution, was also an idea that was very much present in the philosophy of Romanticism in general, and of course German Romanticism in particular. That stated that in processes of state formation and nation building, language is to be seen as a kind of a unifying force, or as the Germans call it, Sprache ist die Seele der Nation, so language is the soul of a nation. And of course, for language to become a truly unifying force, well, you need to do some work. So what you see in the 19th century and also at the beginning of the 20th century is, let's say, an increase in what you could call language engineering activities. Because the academies that already existed, well, they started to work on a modernization of the state language. So what you get is the development of the so-called modern standards of the state languages. You also see that at the level of universities, the language sciences, the arts and humanities come into existence, which means that you have scholars who dedicate their life to the description of a language or the development of a language. And another thing that you see is that towards the end of the 19th century, beginning of the 20th century, new academies are being founded. Hans yesterday mentioned the Selskip voor Friese Taal en Schriftenkenntnisse, so which was a kind of, Selskip means in German Gesellschaft, so an organization for the development of the Frisian language and literature, that is. The Ladins found their Union de Ladins in 1905. 1906, the Galicians have their academy. 1918-19, the Basques. The Domovina is founded in 1919. That's the Academy of the Sorbs in Germany. And in 1938, you have the Friesche Academie. Right? So lots of activities, lots of academies that are being established. But of course, their activities
are more or less hampered, you could say, at the beginning of the 20th century for a number of reasons that we all know. Well, first of all, there is most of the time internal disagreement within the academy, so that does not, let's say, favor, or is not in favor of the development of a standard language at all. You have the social pressure from the majority, but you also have major devastating world events like the First World War, the Spanish Civil War, the Second World War, and also the financial crisis that had a very negative impact on the development of many, let's say, minority language communities. And we have to wait until the post-World War II period for the next period of ethnic revival. And as you all know, well, I wasn't born right after the Second World, but those who were have witnessed a rapid social change. So the growth of the services industry, for example, did not exist in the same form before the Second World War. The massification also of higher education, which was a very important step. And linked to that is, of course, the undeniable role or importance of state languages in administration, services, mass media, and education. Now, the good thing for minority language communities was, of course, that lots of young members of the language minority community started to study at universities, got familiar with the climate of contestation, brought a critical spirit back to the community, and started, let's say, to form circles of language advocates together with poets, priests, young professionals, etc., and contributed a lot, let's say, to critical thinking about the possible fate or possible future of their own language. And they quickly identified, let's say, the major challenges related to minority language development or minority language maintenance, if you want. And those challenges can be summarized as follows. So first of all, you are confronted with a problem concerning the intergenerational transmission of the minority language, the fact that it's not being reproduced in families. So how do you engage in capacity building? How do you make sure that people, young people, children, acquire the minority language? Second major challenge is, of course, how do you promote language use, minority language use in the public, the semi-public, the private sphere? So you have to create opportunities to use the language. Thirdly, how do you positively influence attitudes or favorable attitudes towards the minority language? So how do you create desire or willingness to use the minority language? And especially for minority language communities whose language is not a state language, right? So like Basque or Breton or Frisian, or other case language minority communities who want to move their language away from a related state language, like the Alsatians or the Silesians in Poland. There, those challenges are not purely social linguistic challenges, but also more purely linguistic challenges related to language standardization. Now, why would you, let's say, try to create a more unified standard form of a language? Well, many reasons can be put forward. One of the reasons that is cited in literature is, first of all, the widespread belief, most certainly in Europe, that non-standard languages or non-standard varieties are not real languages. And I talked a bit about early modern Europe, and you know now where the idea comes from, right? You want to develop Kultursprachen, civilized languages. And then there's also the idea that a standard variety, instead of a coexisting, sometimes almost idiosyncratic, let's say, mix of written varieties, makes it easier to pursue intellectual goals in the minority language, also facilitates written minority language use in a wider variety of prestigious language domains, so it helps to raise the status of a language, facilitates the transmission of the minority language in formal educational settings, so at school, from kindergarten to secondary school, even to university, and in some cases supports a so-called nation-building project, or at least helps to create a sense of common identity for the minority language community, or as Jean-Michel Éloi called it, une identité culturelle plus forte. You could also say it helps to create some kind of a roof under which all the other language varieties can find a home. Now,
then I come to the second part of my talk, because I talked about standardization, but how does that work, standardization? So what are the different phases of the standardization process? In order to explain that, I will make use of a model, a language planning model developed by the man you see here on the left. It's a beautiful picture. I think that is the Norwegian, well, the American Norwegian language scholar or sociolinguist Einar Haugen, who based himself, when he created a model, on the standardization of Norwegian, and the many conflicts, of course, that surround the standardization of both Bokmål and Nynorsk. And he created a model back in the 1960s already, changed it a bit in the 1970s and 1980s, that still serves as a tool that is used in what you could call comparative standardology. And the model looks like this. So he makes a distinction between, let's say, 4 phases of the language standardization process. First of all, you have a phase of selection, then you have a phase of codification, a phase of implementation, and a phase of elaboration. Now, the first phase, the selection phase, in fact, starts with the identification, you could say, of a problem. The problem could be we do not have a standard language. So how do we proceed? Well, there are quite a number of possibilities. The main ones are either you base yourself on one of the varieties that are available, that's monocentric selection, or you base yourself, let's say, on all the varieties that are available and you try to make a kind of a mix, what they call in German Ausgleich. Another possibility would be to construct something new or to reconstruct something on the basis of older stages of your language so that you could go back pretty far in history to construct a standard. Now, once you've done that, first phase, the next logical step would be to codify that variety, the standard variety. That means that you start developing dictionaries and orthography, grammars, etc., etc. So lots of the things we talked about yesterday. Once you've done that, you implement what you codified, right? That means that you try to diffuse, you spread the word in a sense. You diffuse the language and you make sure that it is accepted by those who have to use it. Which implies, of course, that you will need some correction procedures, you will have to rely on feedback from the community, and you will need to evaluate what you did. And in the last step, you try to elaborate, let's say, the implemented variety, which means lexical modernization, the revision of syntax, morphology, all the things like that, and also stylistic development. That, you could say, is related to what has been called Ausbau. So you try to elaborate your language. You also make sure that it has access, let's say, to domains that it had never access to before, right? You start using it in university and technology, etc., etc. Now, that's the model. And as with every model, you could say there are certain strengths and there are certain weaknesses. Now, what's the strength of this model? I think that it's conceptually clear, because it identifies in a very clear way 4 stages of the language standardization process. So according to me, it has pedagogical value because it does precisely that, right? It tells you what is important in standardization. Now, there are also some weaknesses. I use the word micro-criticism here because I'm fully aware of the fact that Haugen himself was aware of those weaknesses as well. So I'm not the one here who is criticizing Haugen for this, but let me just briefly point out some minor weaknesses. First of all, you have the numbering, 1, 2, 3, 4. Well, Haugen himself said, well, the numbers indicate the order in which we shall discuss them, a potentially logical order, that not necessarily corresponds to the order in real-life experience, right? Because if you look at language standardization in reality, you are confronted with partly overlapping, closely related, simultaneously, or phases that go on simultaneously or even cyclically, right? So that is a first problem, a minor problem when you know the way in which Haugen himself, let's say, discussed the numbering. Second thing, the teleological nature. So it's goal-oriented, you could say. You start from here and you end there. Well, that's a bit in contradiction with the cyclical process because standardization, in fact, never ends. It's a process that continues. Why? Because languages change all of the time. So your standard will also change in the course of time. Thirdly, when you look at the 4 phases, well, it seems that they have an equal weight. Of course, in reality, that's not the case.
right? The implementation stage, for example, is a very heavy stage. I would use a very difficult stage, so that has, according to me, more weight than the phase of selection that you leave behind you once you have selected. Now, there is the invisibilization of power in the model, because power plays an enormous role in standardization all over the world. It does not, let's say, visualize the competing jumble of standardization processes, but because standardization, mostly we're not talking about one single process, but about many processes that are competing, right? Some persons want to standardize the language in this way, other persons want to standardize it in another way. So you are confronted with parallel processes of standardization. And what the model also doesn't show is the tension that there is, obviously, is between what the Germans call Gebrauchsstandard, so the standards of use, you could call them, and the codified standard. Because the codified standard is an ideal, right? And if you look at reality, that ideal is not always reached. And it's not necessary to reach it. I mean, it's something that you strive towards, but if you do not reach it, that's not, in fact, not a problem at all. Now, main question for us, of course, is when you look at this model, does it help us to describe the standardization process in minority language communities? And that is the reason why a colleague and I decided to, let's say, ask a number of colleagues who work on minority language communities to write an article on language standardization processes, for example, in the Latin community in Meänkieli, which is Tornedal Finnish in Sweden. On what else was there? There was Cornish, Mirandese in Portugal, and we also had an article on Manx. And we asked them, well, please use Haugen's model to describe the standardization of those minority languages and make use of the four phases: selection, codification, implementation, and elaboration. Now, when reading those contributions, our conclusion was, well, in fact, the model is not really, let's say, suited to describe as such, right, with the four phases to describe standardization processes in minority language communities, for the following reasons. First of all, if you look at contemporary standardization efforts, it's very difficult to distinguish the phases of selection, codification, and elaboration. In fact, you are confronted with chaos, right? Or, to put it more negatively, a complete mess sometimes, right? Because everything is intertwined and it's not easy to say, well, this is codification, that is elaboration, there are lots of synergies. Second thing here is that the dimension of implementation, according to me, has a totally different weight in minority language communities as compared to, let's say, the majority language communities that profit from centuries of language standardization. Because my impression is, but it's an impression, we can talk about it, you can criticize it as much as you want. My impression is that standardization in minority language communities is not as much a process that accompanies or is part of social change, but is more a process that is meant to bring about social change within a very short period of time, and in a society in which a standard variety of the majority language is already present. So you already have a standard variety of a language, but you want to create a second one next to that, next to the majority language standard. So that is my criticism, and now the question is, well, okay, so when you say that, how does language standardization, according to you, function or should function in an ideal world in minority language communities? Well, this is the ideal scenario that I will present now. I will criticize it later on or say where things can go wrong. But in an ideal scenario, contemporary minority language standardization, I think, comprises two interrelated complementary fields of action based on Haugen's model. So one field is, let's say, primarily, but primarily means not exclusively, right? Primarily linguistic, where you could say that the aim of a minority language community is to consciously or deliberately construct some kind of a roof on top of the many varieties of the minority language dice system. Now, when you engage in doing that, of course, that means that you have to select your variety or have to make a decision concerning the monocentric or the pluricentric selection.
In order to do that, you need a phase of what Fishman would call ideological clarification. You have to sit down and come to an agreement on how to proceed. And this agreement does not only concern the selection of a variety, it also concerns the fixing of quite a number of parameters that have to do, let's say, with orthography, morphology, syntax, lexicon, etc. But you also have to think about, for example, the amount of variation that you are willing to allow in the standard variety. You have to decide on what to do with purity and authenticity. What is a pure language to you? From what point onwards is a word considered to be an authentic Basque word, for example? Not an easy decision. You also have to decide on what to do, let's say, with language change, because a language will change. I mean, there is not a thing that you can do to stop change, for the simple reason that you find yourself as a language minority community in a situation of language contact. So the minority language will always be influenced by the contact language, and not only by the contact language that surrounds it, but in modern world also by English, right? So that's also something that you have to consider. And you also have to decide on what you want to do with contestation, because people will protest. People will be angry that you change things, or that you, let's say, make a decision for word A and not for word B, or for letter A and not for letter B, etc., etc. So that is inevitable. So this is the more purely linguistic field. The other field is the primarily social linguistic field of standardization, where also quite some ideological clarification is needed, because the first question is, of course, well, standard variety, but why do we want this? What do we want to do with the standard variety? And how are we going to, let's say, relate first of all, the creation of a standard variety, and secondly, the implementation of a standard variety to, let's say, language maintenance problems related to intergenerational transmission, minority language use, and attitudes towards minority languages. So that is a very important point. And when doing that, you have to make sure, of course, that you will have the support of the community, and of course also of the people who have the power within the community, the politicians. If you don't have political support to start implementing things, well, the question is, should you even try to implement them, because the chance that they will be implemented is rather minimal. And it's not enough, of course, to think about goals themselves. You also have to think about how to reach them. And that's the real implementation stage, so the roadmap that you need in order to, let's say, arrive at your destination. And there you have to be able to rely on resources. You need multipliers, so people who will start using and spreading the standard variety. And you also need to anticipate the actual use, right? Because it's not enough to transmit a standard variety. You also have to make sure that people start using it. Perhaps not exclusively, but in certain domains of language use. Now, of course, I talked about, let's say, the theoretical goals. Now, the question is, who takes the lead in all of this? And there, you all know that you are confronted with many, many actors, let's say, that participate in the language standardization process. A colleague of mine, Ulrich Ammon, who is a German professor, developed a model which he called this field of social forces implied in language standardization, where you see that you have experts, mainly linguists, but also poets, writers, and then you have what he calls model speakers and writers. That can be journalists, writers, lawyers, so people who use language as a tool in their daily activities. And probably the best thing to do, because you all know too many cooks spoil the broth, right? So you cannot, let's say, standardize a language with too many people around the table. You need to make a selection of people, and they then have to, let's say, make a proposition, suggestions that are debated, that are revised, and then that are then put into practice. Now, all of that is, of course, theory is an ideal scenario. We all know that it goes wrong. Well, not always, but some of the time you are confronted with quite some problems. So the question then is, where does it or where can it go wrong
If we look at the first field of action, which is the primarily linguistic field of action, well, it sometimes goes wrong at let's say, the stage of selection, because people do not reach an agreement on which variety to select or which varieties to select as a starting point for the creation of a standard variety. So what you get then is strife, forms of latent and manifest language conflict related to what the language is or is supposed to be, right? Because you are always confronted with power brokerage. Language is a system, is a symbol, I already told so. A letter can become very important. You talked about the letter H, right? In the Basque Country, there are other examples in other language communities. And when you standardize in modern times, well, you are confronted with the fact that there is a democratization of the linguistic debate. That's a problem that the standardizers in early modern Europe did not have. I mean, they were the only ones in charge, let's say, of the standard. Now you are confronted with Facebook groups or Twitter or protests, so everybody has an opinion on language, and the question is what to do with that. Now, so if you look at other minority language communities in Europe, you are sometimes confronted with what I call notorious cases of disagreement on the selection of a standard variety, such as in the Breton community in France, where there is no one single standard variety, but where there is a kind, there was, now it's a bit better these days, but there was a heavy competition between Purin-Vent, which is Breton unifié, but it only unified 3 of the 4 dialects, not the 4 ones. And you have also Breton universitaire, so which is, the word itself already says so, it's a kind of Breton, you know, that is, well, a bit too sophisticated, right? Not a Breton that serves, let's say, normal daily purposes. Same problem in Sardinia. Those of you who have visited Sardinia, who perhaps already participated in language conferences in Sardinia, well, if they start talking about a standard variety, they end up shouting, right? And most of the time it's the people from the south against the people of the north, who each, let's say, represent a dialect. And the government was very well aware of that, and at a certain point in the beginning of the millennium decided to create a unified Sardinian language. 2 attempts were made. First, Limba Sarda Unificada, 2001. Second attempt, Limba Sarda Comuna, 2005. None was accepted, right? So the people didn't want to make use of that standard variety. They said, no, we don't want it. Well, the people or the pressure groups. And the most recent development is that there is now something called like a norma campidanesa, which is a norm based on one of the dialects. That would then be a norm next to, let's say, the Limba Sarda Comuna, but it's not clear in how far, let's say, this solution functions. So that is one problem. Another problem is, well, another, let's say, thing that minority language communities disagree on is the degree of distance of the minority language to a related language and or the surrounding majority language. So we heard a talk on Galician yesterday, and in the case of Galician, there is this debate that is still going on, I think, related to the question in how far is or do we allow Portuguese to be a point of reference for Galician. If you would talk to the Alsatians in France, Alsatian, which used to be a dialect of German, but after the Second World War they didn't want to have anything to do with the Germans, so they tried to create a bigger distance between their variety and German. Well, there the question is, how much German is allowed in Alsatian, right? And that also creates tension. Question that plays a role in almost all minority language communities is what to do with the modernization or elaboration of the lexicon. What do we do when we create a new word, or we need a new term? Do we go back to the older stages of the language? Do we rely on the surrounding majority language? Do we use English, or do we do something different? Right? Creates, or can create, quite some conflict. Now, when we turn to the second field of action, the social linguistic field of action, what you sometimes see is that people have a standard variety, but what fails at the end is the political support to implement
the standard variety. That was the case in the Latin community in the Italian Dolomites, who from 1984 onwards created a commission to unify Latin. In the 1990s, lots of resources were mobilized to develop such a standard variety. They got the help of a Swiss professor who was in charge of the standardization of Romansch Grischun. And eventually they ended up creating Ladin Standard. They had their grammar published in 2001, a dictionary published also in 2001, wanted to implement it, but at the very end, the government pulled the brakes and said, well, after all, we're not going to implement it anyway, because there was too much protest also in the community. I talked about Sardinia, right, where the government created 2 standard varieties or tried to implement it, but the population did not want to accept it. So acceptance is a very big problem sometimes. And then a third point where it can go wrong is that standardization authorities are blind for or very uncertain about what to do with language variation and the contributions of varieties, the different varieties that exist, to, let's say, minority language vitality. But because, let's face it, you sometimes have the tension that you can characterize as follows. You have a standard, right, which is used in formal domains of language use, that you transmit in the schools, that is used at universities, in the press, etc., etc. But the real vitality of the language is to be found on the ground, you could say, in the community. So the youngsters who use it when they go and eat, when they cook together, like you often do in the Basque Country, fortunately, because what you can eat here is wonderful. But that is where the language is really alive, because there you could say that the people start appropriating what you have given them, right? You've given them a language, also a standard language, but the language that is theirs is a language that they use in their everyday life, which does not necessarily correspond to the standard variety. Of course not. I mean, if you look at other language communities, you will find the same. A German in Bavaria, well, he speaks Bavarian at home. He doesn't speak standard German. Why would he, right? It's not necessary. It would be very, very, very strange if a Bavarian at home would start speaking standard German. Right? Everybody would say, what is happening in Bavaria? That is not normal. So this is a point that I will come back to, but first I would like to, and I'm almost finished, right? So I think 5 more minutes, that should do. But I first would like to introduce perhaps a bit of a controversial question, and that is, well, is a unified form, a standard form, or a unified standard form, whatever you want, is it really necessary to have such a form to ensure minority language maintenance? When you look at the Latin communities in the Italian Dolomites, they don't have a standard variety, was not implemented. What they have are 4 varieties, 4 written varieties that have been developed in the course of the 20th century. Well, and they seem to do fine with these 4 written or 5, well, depends on the way you count, 4 or 5 written varieties that are mainly used in the 5 different valleys within the Italian Dolomites and also transmitted in school, right? These written varieties. Sometimes the differences are small. Between other varieties, the differences are a bit bigger, but it seems to work. Of course, this is a community of 30,000, 35,000 speakers, right? 35 divided by 5, that's about 7,000 per variety. The question is that sensible? Wouldn't it be better to opt for a standard variety which would facilitate the publication of, let's say, manuals that you can use at school, etc., but they don't want to. And if they don't want to, I mean, it's not very useful to impose such a standard variety. Now, so there they have, you could say, 4 or 5 standard varieties, right? Whether you could call them standard language varieties or something else, that's a different discussion. Another interesting example is Corsica. So that's the island that belongs to France, where they claim that you should forget about the distinction between language and dialect, right? They claim, or at least one Corsican linguist, Marcellesi, claims, well, what we have is not a standard variety. We don't have standard language as dialect. Our language is a polynomic language, right? Langue polynomique. What does that mean? Well, it is explained, I think, yes?
Finished? Yeah, but I'm almost finished here. So that every inhabitant of Corsican can privilege his own variety of Corsican and can use it whenever and wherever he wants. It's even written in the laws that at school you cannot impose one variety of Corsican on the pupils. They are entitled to use whatever variety of Corsican they want. The question is, does that work? Right? Well, apparently, in reality, it's a principle that is very difficult to imply, because if you say everybody is entitled to use his own variety at school, that would mean that the teachers would have to know all the varieties in order to be able, let's say, to assess their pupils or to communicate with the pupils. And what you also see, and I'm going a bit fast here now, is that in Corsica you have a development driven by the media, you could say, or let's say, especially in the media. There is this new variety of Corsican that emerges, and that is in fact a sort of Corsican French, as you could call it, right? Because that seems to facilitate communication all over the isle. And then the question is, how Corsican is the Corsican that is used in the media, in fact, right? Is it still Corsican, or is it a variety of French? So that might not be the best way to deal with things either. And this is really the last slide, Mr. President, so I'm almost finished. So the question is, what's the role of standard variety in language maintenance? Well, to conclude, I think that if it is established on the basis of a broad consensus and implemented by the book, right, according to everything you should do, I think it facilitates intergenerational transmission in formal settings, so minority language production. Think about all the immigrants in the Basque Country that have the opportunity to learn Basque at school. It's a very good thing. It encourages the production. Standard variety facilitates the spread of minority language use in as many public and semi-public domains of minority language use that target the entire or a considerable part of the community. It contributes, I think, in a positive way to the image of the minority language as being a fully fledged language that has the advantage of being mutually intelligible. And helps to create a feeling of unity, because everyone should be able to identify with the standard variety. However, the standard variety, I think, will not automatically generate a more spontaneous and natural use of the minority language without, first of all, a careful consideration of variation at the time of language transmission, which means that it is vital to encourage real intergenerational transmission, so reproduction of the language within the home, family, neighborhood, community, that flanks the transmission in formal context. It is vital to work on the pedagogy of variation, or on language awareness, you could say, in more formal context of intergenerational language transmission, so in the schools, basically. And it is vital to allow for flexibility and to embrace rather than to stigmatize variation when you see that there is a variation of the standard variety or other sorts of variation in the community. And a second point, and that's the final one, so standard variety will not automatically generate a more spontaneous use of the minority language without a consideration of variation when elaborating, modernizing, evaluating the standard. And that is, I think, really important. That's also the purpose of this conference, I think, to enter into a dialogue with the members, because after all, you've given the standard variety to the community. They use it, they change it, so you should probably also monitor what the community does with the language and, let's say, come to a conclusion on what to do with the variation also within the standard variety. I apologize for the long time. I also would like to thank the interpreters for their work. It must have not been easy, but thank you. Eskerrik asko, Jeru Darkness jauna, eta egia esan, eman digun hitzaldia ez da dena gogoan hartzekoa berehala, dena betea dagoelako bai gogoeta orokorrez, nola, baita ere araketa konkretoz eta zehatzez. Orain, elkarrizketarako tartea da. Ia izaten dugun gutxienez, minutu batzuetan aritzeko aukera. 5 minutu berandu hasi gara eta 5 minutu berandu bukatuko dugu. 10 minutu dauzkagu. Beraz, hitzak eskatu. Gelditzeko eskatu diogu berari, baita ere erantzune bedu. Martí jauna, señor Martí. Barkatu. Joan Martí de
hace usted... Sí, ¿se oye? En la relación que hace usted... ¿Me sigue? ¿Sí? Sí, por eso decía Joan Martí del Institut d'Estudis Catalans, que por cierto es una anécdota, pero en la relación, en la diapositiva en que aparecen las creaciones de academias de la lengua a finales del 19 y principios del 20, se salta, posiblemente porque se llama Institut d'Estudis Catalans, pero no, eso no es el motivo de mi intervención. Pero me parece que estaría bien que en el 1907 constase la creación de la Academia de la Llengua Catalana, que es el Institut d'Estudis Catalans. No, yo quisiera hacer, en primer lugar, felicitarle por su magnífica ponencia, muy enriquecedora, con conceptos muy claros. Pero yo quisiera hacer provoca muchas reflexiones. Quisiera subrayar solamente una. Considero que respecto a la estandarización o al mantenimiento de variedades sin excesiva preocupación por una unificación en la codificación y una estandarización social, creo que hay que plantearse sin ningún miedo qué es lo que quiere una sociedad. Ya sé que es complejo, pero cuando digo sin ningún miedo, quiero decir, si no queremos llegar al objetivo de una lengua de alta cultura, como las que se denominan así, que todos sabemos cuáles son, pues digámoslo. Y propongámoslo un objetivo que sea, pues eso, que se mantengan unas hablas que son más o menos populares, que son diversas, etcétera, etcétera, pero que naturalmente, hemos de ser conscientes de ello, no nos llevará a la posibilidad de un uso global. Es decir, el ejemplo que usted ha puesto ya de la gastronomía como solución popular, tradicional del País Vasco, pues ya lo demuestra, ¿no? No ha puesto el ejemplo de, pues claro, se quedará en una variante que hablarán los profesores universitarios cuando den las clases. Eso ya es sintomático. ¿Qué quiere decir? Para mí quiere decir que la renuncia a la estandarización o a más de una estandarización, 2, 3, 4, significa la renuncia a llegar a ser una lengua de alta cultura. La llamo así, en este momento la llamo lengua de alta cultura para que nos entendamos. Esto por una parte. Tenemos que ser claros, porque si no se crean frustraciones por el hecho de que los ciudadanos se dividen entre los que esperan que aquello que hablan sirva para todo, para la más alta cultura y para la expresión más vulgar y más coloquial, y los hablantes que consideran que no, que ya tienen una lengua dominante que les va bien, y bueno, si esa lengua dominante permite que esas variantes subsistan, pues ya está, las utilizaremos, esas variantes, donde sea, pero será obviamente en campos de coloquialidad. Desde el uso familiar, el uso lúdico, en los deportes, en la gastronomía, etcétera, etcétera. Y eso liga, creo yo, con una reflexión que no se puede nunca olvidar, que atraviesa todo el razonamiento excelente que usted ha hecho, que es el binomio lengua y poder. Es decir, mientras unas hablas no pretendan convertirse en lenguas de alta cultura, posiblemente las lenguas dominantes, el poder que representa la lengua dominante, permitirá que esto se haga. En Cataluña, en la época de Franco, evidentemente el catalán no penetraba en la escuela, mucho menos en la universidad,
pero se toleraba. ¿Cuándo empieza a tener obstáculos serios? Cuando el gobierno central, con su lengua dominante, el español, se da cuenta de que la comunidad catalana no se contenta con el hecho de que en su casa nadie le prohíba, faltaría más, hablar en catalán. No se contenta ni siquiera que le permitan bailar sardanas para entrar en un elemento folclórico o que le permitan hablar en catalán pues en según qué ámbitos como en el deportivo, etc. Eso entra en la conciencia del catalano parlante y dice, no, yo no quiero eso, eso no es a lo que aspiro. Y Franco permitía esas manifestaciones que las transformó en manifestaciones folclóricas de museo. Es decir, casi, pues esos diversos estándares de una sola lengua, esa sola lengua desaparecerá, se convierten en elementos que se podrían colocar en un museo y apretar un botón y decir, ahora verá usted cómo hablan esos dos, lo mismo que ve en otro escenario del mismo museo, pues cómo juegan a cartas o cómo juegan a un determinado deporte que es específico de uno u otro país. No sé si me explico. Es decir, cuidado que el consentimiento de diversos estándares responde, a mi entender, dentro de la concepción lengua y poder, responde a que el poder no tiene miedo de que esos estándares se conviertan nunca en lengua y por eso los permiten. Y por tanto, o nos conformamos con ser solamente eso, que es una opción, y no lo digo cínicamente, es una opción. O si no nos queremos contentar con eso, entonces el trabajo es muy intenso, la labor de las lenguas minorizadas, y desde luego tienen que ir por la vía de conseguir esa unificación y ese carácter nacional que decía Pompeu Fabra para el catalán, ese carácter nacional que venía a resumirse en eso, es decir, una lengua de todos, una sola, para todos y en todos los registros y en todas las actividades de la humanidad. Perdón que me haya alargado. Sí, es que ricasco, muchas gracias. Yo, si quiere contestar, le doy la palabra. Neba duzu? Bai. 30 seconds. I think what you said, of course, makes sense, and that's also why Fishman, I think, always stressed, well, be careful with language policy. Because once you start developing policies, you have to continue doing that. And it can have negative or it can have positive consequences for your languages. And what you sometimes see is that little communities like, for example, the Mirandese in Portugal, who do not have that much claims about their language, but their language is pretty well alive. Right? Without them wanting to develop their language into a fully fledged language that covers, let's say, all the areas, all the domains of society. But that is, of course, to the communities themselves to decide. Right? And that is really, that demands a sort of a debate, demands consensus, demands the definition of clear goals and the reflection on the consequences of the definition of certain goals. Would also be a bit awkward when you're in the process, let's say, of raising the status of your language to all of a sudden want to stop the rolling train. That is also probably not a very wise thing to do. So once you've started a process, of course, well, the thing is to continue with this process and to continue in a sensible way, right? Without wanting too much, but also without giving up too much. Right? And of course, the Basque case is, in that sense, it's a very special case. If you would look around in Europe and and the Catalan case, of course, as well, if you would look around and try to look for a minority language that, for example, is used at university level, well, that's not the case in Brittany, that's not the case in Friesland, that's not the case in the Alsace region, that's not the case for the Kashubians in Poland. So that is something that you established that you can be proud of, I think, because it's half a miracle in the case of the Basques, I think, that they succeeded in doing so. And as long as it helps the community and it doesn't cause too much friction, because it's right what you say, the more visible you get, the more the majority gets a bit suspicious about what is happening, of course, in the minority language community. But
as long as democracy can play its role, I think, well, you should let it play its role, right? Also in minority language communities. But it is indeed a very important thing to consider. What do we want to achieve with our language? And that is also part of this ideological clarification that Fishman talks about, right? What do we want and how do we want it? And do we have the resources to do what we want or to achieve our goals? I know from a theoretical point of view, it's of course, it's easy to say, right? But the minority language communities have to do it. And that is the difficult part, of course. Ez dago hitza baino gauza merkeagorik eta ez da ere garestiagorik. Beste hitz bat emango dugu, badirelako dagoeneko 10:05, Lourdes. Thank you. Thank you so much for your very interesting and very enlightening talk. I was interested in everything, but especially you mentioned among your micro-criticisms of Haugen's model, you mentioned that its teleological character. And then you specified what you meant by that, meaning that standardization is never finished. And I think in our case, we have no time, but we should invite you another time to talk about how you could pre-imagine or say, once as we are, that's the main basis of standardization, let's say, and be optimistic, is already accomplished. How should we imagine our next phases? What are the minimum requirements of that never-ending process to keep alive? That's what we were discussing yesterday with the president of the academy, that in fact, one of the things that you could consider to do as an academy is to organize a seminar precisely on that. Because that seems to me to be a very, well, it links up to the variation thing that I mentioned at the very end, right? And it's also related to the tension that you have between, let's say, the vernaculars of Basque that are still being used and the tension between those vernaculars and Batua, right? So, and that is how do you want to deal with all the variation that you observe in society? And how do you want to deal with the identification of younger people or immigrants with certain varieties of Basque? And what does that do with the standard variety of Basque? How should the academy respond to that? Are there ways, let's say, to open up the standard variety a bit more to those varieties that are in use in different domains of society or not? But that merits a longer discussion, I would say, and not only, I would say, discussion between linguists, but more importantly, I think, is the contribution of non-linguists, because linguists, of course, they come with this language planning background and all those schemes of language standardization that sometimes blur your vision on what is really happening in society. So the trick would be to, let's say, to organize some kind of a seminar with a very well-balanced audience, in a sense. But that's something perhaps for the coffee break to discuss. Beste norbaitek hitz egin nahi du? Bai. Azkenekoa. Eskatua dago, azkenekoa, eta isilduko gara orainaldikook. En primer lugar, me sumo a las felicitaciones por su intervención, que me ha parecido una síntesis muy esclarecedora, muy bien hecha. Mi intervención se refiere, usted ha puesto como ejemplo de problemas de distancia lingüística el caso del gallego. Yo ayer me refería a que en Galicia sí tenemos un problema cada vez menor, ¿no?, entre dos vías, una que pretende acercar el gallego al portugués y otra que es una vía autónoma. Yo soy partidario de la vía autónoma,
pero siempre insisto en que el portugués no es nuestro problema, no es nuestro enemigo. ¿Por qué? Porque en buena medida, cuanto más profundizamos en el gallego, más nos acercamos al portugués. Pero no lo defiendo por acercarse al portugués. Nuestro gran problema es defenderse frente al español. Se trata de sistemas lingüísticos muy próximos y cuando hay una situación de conflicto lingüístico con sistemas muy próximos, los problemas se multiplican. Últimamente se habla mucho, por ejemplo, del nuevo gallego urbano. ¿Qué es el nuevo gallego urbano? Pues es el gallego deturpado en gran parte pues por la influencia de los medios de comunicación, del modelo que se está transmitiendo a través de los medios de comunicación y también en buena medida a través de la escuela. Cuando un gallego pues tiene un sistema vocálico de 5 vocales como el español, cuando de su manera de hablar desaparece, por ejemplo, el fonema fricativo prepalatal sordo, cuando tiene la entonación de las interrogativas del español o cuando es incapaz de pronunciar un N velar, tenemos un problema muy serio, porque corremos el problema de convertirnos, de seguir por este camino en un periodo de tiempo relativamente corto en un patois, en un dialecto del español. Es verdad, las lenguas desaparecen pues, porque dejan de hablarse, pero también desaparecen porque son subsumidas con el paso del tiempo progresivamente por el sistema de otra lengua dominante. Por eso nosotros tenemos que estar muy alerta y creo que uno de los problemas importantes del gallego en este momento es la enorme interferencia de la lengua española y en este sentido yo creo que el aproximarse al portugués en ningún caso nos hace daño, sino que nos beneficia. Eskerrik asko, eta orain bai bukatu egingo dugu eta hemendik jetxiko naiz bota baino lehenago. Agur guztioi eta eskerrik asko. Bueno, egunon, heldu den hitzaldi sortari emango diogu hasiera orain. Euskara batuaren geografiei buruzkoa, hain zuzen ere, atzekoz aurrera hasita hemen ditugu Andres Inigo, Iturendarra, Euskaltzain osoa eta Euskaltzaindiaren Nafarroako ordezkaria egun. Bera, Nafarroa zarituko da. Gure artean dago ere Batituko Joz, Maulekoa, hau ere Euskaltzain osoa eta Jagon sailburua. Ipar Euskal Herria zarituko da bera. Baina orain, hitza emanen diot Adolfo Arejitari, Bilbotarra, Euskaltzain osoa eta Iker sailburua. Bere hitzaldia orokorragoa izango da, izan ere ahozko transmisioaz arituko da. Besterik gabe, Adolfo, zurea da hitza. Eskerrik asko.
Estarria nik ere atzo Mirian Urkiaren antzean, erdi badaezpadako antzean daukat. Bueno, idatzia izango da bat eta esana bi, edo esana bat eta idatzia bi, orduan laburtzen saiatuko naiz. Izenburuaz esan nahi dut, hor programan agiri dena eta erabiliko dudana pixkat ezberdinak direla, segure Euskaltzainburu jaunak alako egitura bat bidera eman zigun, eta orduan horren arabera egokitu dugu esan beharrekoa gutxi asko hurrengo gatozen hirurok. Arantzazuri aipamon bat egin gabe ezin utz nezake. Gandiaga topagun honetan, orain 50 urte, Euskara Batuaren hasia landare bihurtu zenean, gure belaunaldiko gazteegiak ginen, da ez ginen orduan lekuko izan. Baina, arrezkero erromesaldi asko eginak gara, ez Errodrigo Txubaltzategikoren arditxabola bizitatzera, baina bai Arantzazuko artxibo bibliotekara ederre horretan murgiltzera, eta gogoratu nahi dut Kandido Zubizarreta zena, eta gogoratu nahi ditut aurretiko Euskararekin lotura izan duten Ignacio Maetxebarria, bere bidez ezagutu dugu neurri baten Arantzazuko erromantze mundu hori, berak ikertu zuelako, Errodrigo Txubaltzategiko erdu honata entzuxu, aita zuria arotza data, arren esan bat eidazu, egin daiela ermitatxo bat, deitxona Arantzazu, irulatatxo, zazpite ilatxo, nunbaizten askoko ditu. Kandido Izagirreren Vocabulario Vasco de Arantzazu oinate, ahoskotasunaren ispilu ederra, oinati eta inguruetako hiztegiekin, Luis Villasante Euskaltzainburua, mila biderra aipatua eta gehiago ez da zertan, Salvatore Michelena, hogei kanta Arantzazuko, zeinetan Errodrigo Txuren balada erromantzia horren kopla batzuk kantatzen baitira, Aita Lizarralderen Arantzazuri buruzko kanta bilduma, aipatu nahi dut Alustiz Astiri, Lioaren penak, eta eten Salvatoren, eta Vitoriano Gandiaga nola ez. Etengabeko historia baten, luze baten katebegiak, Arantzazuk euskerarekin, herri hizkera eta literaturarekin, literatura handuarekin eta hizkuntza literaturarekin, azterketan, ibilbide luze emankorrean fruitu eman dutenak eta katebegi izan direnak. Bigarren aurrepuntu bat, Azkue. Azkue, mendaurren honetan, niretzako erdibidean dagoen jaun bat eta Euskaltzaindiaren kasuan jaun garrantzitsu bata. Orain, 50 urte, ipini zituen Euskara Batuak zimendu nagusiak artean ereindako, orduko landarea artean ereindako hasia erne eta landare bihurtu izanari eskarrak da. Akademiaren sorreratik, atzo ere aipatu zen hemen, bazegoen Euskara Batuaren lehia eta asmoa. Agian, gudatearen uholdeak harrapatu ez bagintu lehenago erneko zena. Azkoeri zor diogu, Euskaltzaindia erakundea sortu aurretik ere, azkenean Euskaltzaindiaren hildo nagusi izan diren zerak, ikerketa eta arloak. Lehen bizia aipatu nahi dut, neuri dagokidana dalako, dialektologia alderdia. Dialektologiaren hildotik, gaurko euskararen herrizkeren atlasaren sorburuan, ark 24-25 urte inguruan, erizkizunde irukoitza izenburupean egin zituen, eta bere lankideekin egin zituen inkestak dira. Gero, beste metodologia askoz ere, zehatzago eta modernoago batez, gauzatuko bazen ere, gaur egun ia amaitzetik hurbil daukagun eta hori. Lexikografia dugu beste hildo bat, baina lexikografiaren kontu horretan ere, esan beharra dago, Azkue Euskaltzainburu, lehen Euskaltzainburu izendatu bazen, artean, nola esango dut, arreo, edo dote arreo garrantzitsu bat sekarrelako zen besteak beste, eta hori zen
Diccionario Basko-Español-Francés delakoa, ezta? 5-6 urteetan argitara eman zena. Morfologia baska, ni 80an sartu nintzen irakasle deustun, eta lehen urteetan behintzat hainbat etekin atera genion Azkuren morfologia baska horri, irakaste orduan. Da hori da azken baten gramatikaren aldetik Azkuek ipini zuen lehenengo oin finkoa. Da bide batez esateko, irakurtzea gomendatzen dizuet, ze gainera entretenigarria da gauza askotan. Hiztegia dago oinean, da hortik berak bildu zuen ete material inguruko asko monografiara bideratu zituen. Herri literaturan, aipatu beharrekoak ditut, batetik Cancionero Popular Basko, bere argitaraldi diferenteetan, eta bestetik nola ez Euskal Herriaren jakintza, 4 liburukitan argitaratu izan dena. Mitxelenak, epaitzen du Azkueren hiztegia dialektala eta historikoa zela esanez bere zerean Euskaltzaindiak reprint bat atera zuen, 84an edor, eta hori ere gomendagarria da ez bakarrik edizio reprint hori baizik eta Mitxelenak aurretik egiten dion sarrera ederra. Sarrera eta kritika. Mitxelenaren kritika batez ere testuen transmisioaren aldetik doa, hau da idatzizkoan gertatzen diren kontuekin, ez da inbeste sartzen ahoskoan, baina nola nahi ere lore edarrak egiten dizkio esanez, el diccionario de Azkue no es ni como trabajo de hombre podría serlo, el inventario total y perfecto del léxico vasco, pero es por mucho la obra que más se aproxima a esta meta ideal e imposible de alcanzar. El léxico de una lengua viva es, por otra parte, algo que no se deja de abarcar. Azkueren hiztegian puntutxu bat aipatu nahi dut, dialektal eta historikoa izateaz gainera, da hiztegi etnografikoaren neurri baten. Adibide bi emango ditut. Hitz bat jartzen du, sarrera bat, padartza. Hau, Javier Calzacortak eman ditu arrau, eremitatzgo cargo de ermitaño. Markinan bilduta, baina ematen duen adibidea da, Aretxinagako padartzea semengo aguazilaren kontura dago, azken baten adibide etnografiko bat. Laiari hitza, goldaketan erabiltzen ziren laien kontuan, laia zer den azalduaz batera ematen dizkigu, lerroan laiaketan aritzen ziren langile edo nekazari diferenteen izenak, pertsonak lehengo, bigarren, hirugarren, etnografikoa da, ezta. Bueno, azken puntu bat, Azkueren kontua, eta da, ondorenean izan duen eragina, ezta. Ahoskotasunaren gordailu importante izanaz gainera, ondoko belaunaldietan izan duen eragina. Zesanik ez, Domingo Agirreren Garoan, eta zesanik ez, Jokin Zaitegi, Eusebio Erkiaga, aipatuko ditut, baina beste belaunaldi luzeetan. Bueno, Euskara Batua finkatu aurreko egoera gure artean, sartaldeaz harinaz, Bizkai parteaz batez be. Egia esan, guduak Euskararen bizitzan galerarik handiena, nik bizi izan dudanaren eta nik ikusi izan dudanaren arabera Bizkaira eta Bilboko hirigunera ekarri zuela esan daiteke. Basamortu, eremu gehatu zen, 20. mendearen lehen erenean, goraka zetorren Bilbo inguru hori, ez da? Kontuan hartu, Euskadi egunkaria, kontuan hartu Ekin Asterokoa, kontuan hartu Jaungoiko Sale eren inguruko movimentua Zornotzan, eta hor loratu ziren idazle belaunaldi gazteak, ez da? Kirikino, Lauaxeta, Mañariko, Euskiza, Ibargutxi, eta Andana bat. Giroa estumedar bihurtu zenean, bideak erdizarratu ziren, eta ez dago gaizki gogoratzea, Euskaltzaindia bera bihurtu zela, hainbeste gizarte ekitalderen aterbe gizarte zibilian, ez da euskerazko eskolak, eta teatro, eta beste zeregin herri ekimen batzuetan. Bizkaiko bertso txapelketa, atzo Amaia Jauregizarrek aipatu zuena arratsaldeko saioan,
ere, orduan hor 58-62 bitartean, Bilboko arenalean egin zen, gero etenda geratu zen. Eta 67an sortu zen beste euskararen egarri horrek bultzatuta euskara zaleak izeneko erakundea. Hasieran sorrera bera oso importantea izen zen, gero etekinak bakoitzak epai ditzake. Eliza ere aipatu nahi dut, ze garai haretan, eta ni doktrina azken baten izan zen euskararen sarrera lehen da biziko eukik nuena Morgako nire herrian. Doktrina izan zen, entzutez euskara ikasteko, euskara orduko landu samarra ikasteko bide xume bat. Eta Kerexetaren eguneroko meza izan zen, nabil 60 urte buelta horretan, Eliz giroan, da orduan gaur baino Elizak jende gehiago eta indar gehiago zeukan gizartean, hori izan zen beste zerbait, ez da. Egon zen beste polotxo bat ere, lehen aipatu dut Jaungoiko Zale Zornotzakoa, baina gerra ondoren, Zornotzan, horren ordezko movimentu bat behar bada Aita Santion Aindiagan personalizatua sortu zen. Eta hor, ez lehenko indarez, baina bere apaltasunean, Larrako konbentu horretatik, 54an 1000 euskal olerki eder, eta jolasketa gerotxeago, da egunkaririk edo aldizkaririk atera ezinik Karmengo argia, egutegi gisa lehengo, eta gero Karmengo, egutegia, galerazi, behin egin, behin galerazi, da azkenean gaur egun dio, zorionez bizirik dirauen Karmen aldizkaria, ez da. Sartaldearen, urrengo puntu bat, sartaldearen ekarpen euskara batuari, batez ere lehen urteetan, hau da, 78tik ondoko zeretan, ez da giden poratxatu gana bilezan. Aipatu nahi dut, batetik, Anaitasuna aldizkaria eta Imanol Berriatua. Por cierto, aldizkaria, Foruko komentuan 53an oker ez banago sortu zen. Nahiko goiztiar ibili zen, ez da gini besterik zegoen ordu horretan. Gero Bilbot hartu zen, nola baita esateko, edo Bilbon errotu zen, eta beste 30 urte luzez. Baina nik esango nuke euskara batuaren ibilbidean Imanol Berriatuaren papera oso garantzitsua izan zela eta gaur ere gogoantzekoa. Ez dute aipatu bari gutzi nahi Gabriel Aresti eta beran inguruko belaunaldi gaztea, eta Xabier Quintana begure artean daukagu. Hori izan zen Bilboko uholdea, ez da? Egon zen beste alegintxo bat ere, hortik ez zuen jo euskara batuak, baina egon zen beste alegintxo bat ere, nik uste dut urrunetik ikusita aipamena merezi duena. Zan Bizkaitar bat, Gernikar bat, Iruñean bizizena, Jose Bastarretxea Oskilazo, baina 72an argitaratu zuen itxaropenan Kurloiak izeneko liburu bat, obra bat. Kurloiak zer zen, Mogelen denporan Peru abarka izan zen moduan, etzen obra literario bat bakarrik. Baizik eta esan, hizkuntza saio bat. Hizkuntza saio bat, eta bere sarreran aipatzen du, nola ikusten duen orduan, orduko aproba alegin horietan, euskara batuak nolakoa izan behar lukeen, ze gustu euki behar lukeen eta bar. Kontuan hartzekoa. Eta ezin nahi pagatu gabe, daitezke baita ere, Bizkaik aldeko idazle eta euskaltzale askok gerra ondoren ere Azkueren Gipuzkera osotuaren bidetik jarraitu zuten. Grafian batzuk amore eman da beste batzuk amore eman gabe. Baina hori ere, azken baten baturako bidea zen. Baturako bideak ziren moduan, Jokin Zaitegi doi Binegabitiak gerra ondoren euren gogoetak, filosofiaz eta saio kontuan egiten zituzten lanak. Da hor, aipatu gabe ezin utzi Eusebio Orkiaga bat, edo Linoak Esolo bat, ezta? Eta azkenik aipatu nahi dut, Derioko ikastaroa, eta Derioko ikastaroa 70an sortu zen horretan, hau da Batasunaren sortu edo loratu ostetxoan, hor, Bizkaiko gaurko euskara batuzko produkzio horretan, desnaizari produkzio zientifikoaz edo produkzio terminologia kontu horrezaz, baizik eta gehiagoari naiz literaturaz, edo antzerkiaz, edo zineaz, edo telebistaz edabidez, horrezaz apur bat
kritikoago nago hain zuzen ere, ez dudalako sumatzen idazle askotan, sartaldekoak direnik ere, ez zaila igarten. Hau da, atzo Xuberotarrak Bedaxagarrak esan zuen bozala, balako disoziazio edo bikoizte bat gertatzen da neurri askotan. Hau da, guk badarabilgu registro bat, geuria dena, baina gero idazteko orduan, beste registro batera aldatzen gara. Hau, batez ere, errezagoa da, distantzia bat dagoenean, eredu idatzi batetik, idatziaren morfologia batetik, batez ere lexiko eta esamoldu aldetik, bezetara. Karo, kontua da, batzuetan, batuan sargarri, bideragarri diren forma asko, azter gelditzen direla. Zergaitik, geurezun kostientean, horiek ez ditugulako baturakotzat onartzen, ez da? Eta hor, beren beregia ipatu nahi dut berriro ere, Derioko ikastaroa, gero Labairu ikastegia bihurtuko zena, eta gaurko Labairu fundazioa dena. Eta neure burua abonatzerik ez dut nahi, baina hor nago. Baina esan nahi dut, hor egindala alegin bat, hiru elematan finkatu zana, dakigunetik ez dakigunera, hizkera bizitik hizkuntza idatzira, bizkairatik batura, eta hor egin dira, batez ere material didaktikoen aldetik zenbait alegin, nik esango nuke importanteak, eta implementatu dira helduen munduan, eta euskaldun munduen alduan, eta hori gozagarri bat izan da, pixka bat zubi hori egiten. Eta nik uste dut azken aldion, batez ere, Labairu hiztegia izan dela beste pausu importante bat. Kodifikazio mailan, azken baten bizkairaren eta batuaren arteko hurbiltze bideak erraztu dituelako. Eta bintzat gure aldetik beharrezko direnak. Eta azkenez, aipatuko dut, etorkizunaz ez dut hitz egingo, ezta? Bueno, liturgia batzordea ere aipatu nahi dut, Binolako liturgia batzordeak egin zuelako, lurralde guztietatik, baina Bizkaitik ere bai, behintzat testualitatea bateratzeko aniz eta morfologia diferente erabili. Uste dut, horrek batez ere gizarte mailan, oin elistar gitxiago baldin badago ere, aldi baten asko lagundu duela, Lapurdin, Xuberoan, Nafarroan edo Bizkaian entzun meza bat, behintzat hurbilago bihurtu dira lehenago zeuden baino. Eta bakarrik amaituko dut gauza bi idatziak alde batera utzita, gogoratuz, etorkizunari buruz bata da, hau Donostian ere esan nuen, nik uste dut, sartaldeko idazle, irakasle, eta profesio dutenen implikazio bat eskatu behar dela, pixka bat, sartaldeko registroak, bizi ditugunak, egunero darabiltzagunak, hori, eten hori edo itzultzen ibili gabe, txertatzen, mendatzen ikas dezagula. Nik uste dut hori, behintasun bat dela gaur egungo sartaldeko egoeran. Eta ez bedi gertatu, ikastolatik urten, eta nik naturzientzietan ikasi dut zer den marrubia, eta ikastolatik kilometro erdira dagoen baserritarrak hortuan mailukiak ipintzen dituela zer denez jakitea, sinonimiaren garrantzia, pedagogia kontuan nahi dozuena, sinonimiaren garrantzia. Horrek ze eskatzen du, irakasleen formazioa, kazetarien formazioa, eta beste bigarren aholku bat ematekotan, literatura irakurtzea. Ez bakarrik gaurkoa, irakaskuntzan plangintzetan literatura zerbait sartzen da, baina alde batera utzita daukagu pixka bat klasiko modernoa. Nitzako ez da onargarri, Leniz Bailarako batek, Juan San Martinen zirikadak eta estenkadak ez irakurri izana. Edo Lehartibaiko edo Bizkaiko batek, kresala bat irakurri ez izana. Ez dakenik ala gertatzen den, ala gertatzen den ezten, Derioko plazan aterako da. PowerPoint.
Eskerikanis oroer, eskerikanis eskozaindiari, eskerikanis arantzatzuko fraidei, eskerikanis oroer. Tituluak ez dira agertzen. Orduan, lehen puntua da, Ipar Eskualeria eta Euskara Batua 1978 baino lehen. Historia luzea. Eta lehen puntua, 16. mendea, eta Baionan izan zirenek, entzunen dute beti ber predikoa, bena halere, Joanes Leizarraga aipatuko dut. Zuetaik batzuk estonatuko dira hori entzunez, Ipar Eskualerian Euskara Batuaren historia luzea da. Anitzek pentsatzen duten baino luzeago. 16. mendean hasi zela eran ezake Joanes Leizarragarekin 1530 Hona aipamen ezaguna haren Jesus Krist gure jaunaren testamentu beria liburuaren euskaldunei deitzen den aitzin solasean hartua. Irakurtzen dut eta irakurtzen alduzue. Bat bedeak daki Euskal Herrian, orduan, batzuek eraiten dute hori asmakuntza bat dela, ez 16. mendean norbaitek beskoizten baliatzen zuen eran mulde hori, Euskal Herria, ez da hain harrigarria. Euskal Herrian, kuasi etxe batetik bertzera, mintzatzeko maneran ze diferentia eta ze dibertsitatia den, razoin hunegatik, sentsu egiazkotik aldaratu gabe, lenguajeaz den bezean batean ahali gehiena guziei adieraziteari jaraiki izan gaitzaza eta ez soil edo zoin leku jakineko lenguaje bereziri. Beraz, jadanik Leizarragak tokiko euskara ezberdinen gainetik beste bat txerkatzen zuen, beste euskara bat denentzat ulergaria. Bistanda hori ordunko testu inguru soziopolitikoan. Hori buruan ukan behar dugu, gauzak aldatzen dira, hola da. Bigarren puntua, ez ordu zue oano. Hemeretzigeren mendea Agostixao. Aipatu dudan Ipar Eskualeriko bigarren autorea Agostixao izanen da, beste batzuk bidean utziz, historia hori egiteko da, egina da, bena ez argikien ustez. Euskara Batuaren historia Ipar Eskualerian adibidez. Xahok besteak beste Euskararen Akademia baten, eta hola idatzia da, usuenik frantsesi idazten zuen, bena alere, Akademia baten beharrezkotasuna azpimaratzen zuen, bestalde Euskara Batasuna ez bazuen aldarikatzen, beste zerbait da. Euskararen eta euskalkien ortografia baten beharra azpimaratzen zuen ere eta bat proposatu zuen. Ona bi aipamen, lehena argitaratzen zuen Ariel aldizkariaren 20. zenbakian, 1895, otsailaren 16, dena badakizue, oai, frantsesez idatzia itzuli dut, orain arte imprimatu diren liburu euskaldun denetako ortografia okera eta baldare dela erakusten ahaleginen dugu. Ez du eranen dut. Guk proposatzen dugunak euskalki denen ezberdintasunerako balio du eta irakurtzen alduzue. Bigarrena, laster, la guerre des alfabe hortan, izan zen gerla bat Ipar Eskualerian, nula idatzi, nula idatz, euskara, izeltzen dut berriz, Nafar zuberotarean agintaldian, imperatiboan, zakitzat izan dadin, Lapurteran, Zaskiat, Gipuzkeran, zakizkit ez dakik nolaren, ez da importa, Bizkaieran, zakidaz, eta bar, ez da importa. Euskalkien aberastasunak eta ezberdintasunak ez dute deze aldatu behar gure ortografia nazionalaren, ez dut asmatu hori nazionala, ez dakit zergatik, mena hola zentzau, ortografia nazionalaren batasunean eta erregulartasunean. Aldarikapen hau argia da, hor ere xau beste behin aintzindari agertzen zaigu.
tituluak ez dira agertzen, ez da importa. Hirugarren titulua, Baionako lantaldea. 1923 Sar gaitezen, beraz, 20. mendeko bukaeran orain. Euskara batua lotua balin bada Arantzazuko egunekin, hori aipatu dugu luzez, aitzinetik bilkurak izan ziren Euskara batuaren oinariak lantzeko eta horietan sartzen dira Baionan izan zirenak. Txilardegiren gidaritzapean, zuzendaritzapean, 8 hilabetez, aste oroz, 8 euskaltzale bildu ziren Kordolie Karikan, 14ean, dena badakizue. Euskaltzale hausart horien izenak ziren, Txilardegi, beraz, eta Eneko Irigarai, eta koak, Jesus Olaun eta Teles Foromontzon penbekoak, Jean-Louis Davant, orduan, lauak bai egoaldetik ieslari, buruan ukan dezagun, Jean-Louis Davant enbatakoa, eta hiru iparaldeko Eliz Gizon. Roger Idiart, ez ditut eman ordena alfabetikoan, parkatu, Pierre Andiazabal eta Jean Iriart Urruti. Lana zen, Euskara batzeko bidean, ortografiaz, aditzaz, eta izena gehi kasuaz, izen sintagma, detzezazue nahi duzuen bezala, bena, izena gehi kasua, gehi determinatzailea, nula, edo gabe, nula idatzi, hori denentzat. Eta taula batzuk ateratu dituzte. Taldearen lanaren frutua bergunean, beraz Kordolie Karikan Baionan, 1908 lauko agorilaren bukaeran, etorri ziren eskualtzaileek aurkeztu zieten. Eta hoien artean agertzen da, adibidez, Aresti eta jakin dezazuen, etorri zela Baionar, edo joan zela. Eta 1908ko urrian, Arantzazun, Mitxelenak aurkezturik eskualtzaindiak onartu zuen, orduan frutu edo lan hori. Besteak beste, biztan da. Baionako biltzararen erabakiak izenburuarekin proposamenak 1906an agitaratu ziren. Ikusten duzuen bezala. Azpititulua hor da, mena interesanta da ikustea alere, ouverture d'un important colloque sur l'unification du basque littéraire, beraz ez da asmakuntza bat, 1904ean batzuek hortan ari ziren, batzea bederen euskara idatzia. Hauzkoa beste zerbaita. Orduan, hona entzun duenari, ez dakit hori hola eginen dudan. Hau da, bizik importanteen etzat. Hau da, orduan, nula aurkeztu hori narratu joan da, bena, narrazioa, historia horren narrazioa. Nula eran, nik eranen nuke Baionan sortu dela, gako txartean, euskara batu modernua, gako txartean, biztan da. 8 hilabeteko ernaldiaren ondoan, 4 urte berantago eskualtzandiak bataiatu zuela, eta biztan da, ondotik orain arte hezi duela, ene ustez aski untxa, eta ezagutzen dugun arrakastarekin biztan da eskual gizarteari esker. Baina, hola, nik ikusiko nuke afera hori. Hona, entzun nahi duenari hori buruz zeraiten dio Arantzazura etoriz ezin zen Jean-Louis Davantek, da mezu personal bat, email bat edo mezu elektroniko bat, irailaren 15koa eta hau da idazten duena zubereraz parkatu. Arrakasta guzia Arantzazura, aldiz zer egin zen han, Baionako dosiera uhun nahartu. Eta, hobe segur, ez bazien egin gure lana deuzetako, etzukezen, eran nahi du, ez baliz izan onartu biztanda heben, deuzetako izanen zen, hoi argiduzie, eta ez di sekulan aski harapikatuko
Euskara Batuaren aita txiladegi dugula hiu egoaldeko eskualtzaleek eta lau iparaldekok lagunturik. Hortan. Eta hori ere eraiten du, zumbat denbora galduko zen Batualako bidean, orduan proposamen horiek izan ez balira onartuak izan. Ulertu duzue. Hau da galdera. Zer iganen zen Baionako lantaldeak bere proposamenak mahain gainean ez bazituen ezari, eta biztan da, 4 urte berantago, Arantzazorako mentxilenak ez bazituen ekarri. Nik, dabantek bezala, uste dut denbora gehiago galduko zela Euskararen batasunaren bidean, zenbat hori nik ez dakit. Mena denbora galduko zen. Aitzina. Eta aurrera. Euskara Batuaren eragina ipar eskualerian. Hori da. Gai hori, Euskara Batuaren eragina ipar eskualerian duela guti irailaren 13an Baionan aztertu du Euskaltzaindiak zuzen antolatu zuen Euskara Batua eta ipar eskualerian 1994-2018 kolokioan. Jean-Louis Davanteko oroitarazi ditu zoin zen orduko giro soziopolitikoa, kronologia, zergatia eta mamia. Geixan Alfarok goizaldian ziren lekokotasunak lau, Jean-Louis Davant, eneko irigarai hor zen, bena moderatzaile gisa, ez da hor. Geixan Alfaro, Jan Bati Dirasar eta Joseba Intxosti burratzeko. Ez dakit denborarekin zertan izan, hortak apatakaz nahi baduzue. Orduan, lan egin zuen bereziki Geixan Alfaro, orduan, hau da, aldizkari anitzetan. Herri hastekarian, Baionako Zabal aldizkarian, Bazkekler eta Eko du Sud-Ouest oie frantsesezko egunkariak, bena, bazuen leku tiki bat, Bizpaiu lero euskaraz idazteko, Euskara Batua xararazi du, eraiten du. Berri zen, harentzat, asmatu zuen dena. Euskaldunak aldizkarian, ekaz hastekarian, eta baie, bazuen memento labur bat, 5 minuta, Radio Kote Bask iratian. Orduan, hau da, eraiten duena, ekarri du zerrenda hori, eta nik behitut, aktak bitzen baititut, testuak emek ere zebitzen ditut, badut lehentasuna, ze xantza. Eta hau da, haren ustez, izen horiek, mera gehiago badira, biztan da, egoaldetik, iparaldera joan dira, eta hoai, osoki normalak dira. Egunkari bat, ez dugu eran, jurnala irakurri duk, ez, egunkaria irakurri dut, bilakuntza, Ordin, aldizkarian, zerki, antzoki, arduradun argazki, atzeri, aurrezki, baseri, batzordetan gira, egunero. Egoera, egoitza, egunkari, ekoizpen, eleberi, erakunde, eta abar, aditzak, arduratu, nik baliatzen dut, hasea arduraduna, eta atzeriratu, atzertu, bultzatu, erabaki, trinkatzen, zentako ez trinkatzen dizugu, bena, erabakitzen zentako, harpidetu idatzi, izkibatzen gyunin, eta hoai idazten dizugu, zentako ez. Izenpetu, lorti, eta bar, aditzikoak ere, hori badakizie, ipar eskualerian gutiago erabiliak dira eta ziren galduak, edo ez dakit, nien espezialista lakarak eranen du nula zen, orduan, erdiaroan beno goizago adiztrinkoak, ni ez dakite. Eraiteko bena alere. Dakar dator da maigu eta bar. Bestea, Jean-Baptiste Dirasarek, presentatu du eria hastekarian luzez idatzi du, oraino, bena eretretan da, bena oraino, nula ortografia kambiatu zuten, CH hori utzi zuten eta isasatu zen, beraz xori, edo etxea bilekatu zen, eta haitzina. Atxe anitz ere, utz banda hor, galdu ziren, hainitz, bilakatu zen hainitz, anitz, bena geho, sibotar batek eranen du hanitz, eskerik hanitz, eta haitzina, urte, eta horako mila. Beti bost. Orduan, titulua, ipar eskualeriaren ekarpera Euskara Batuari. Orduan, labur bilduko dut, hobe da hola. Orduan, hasteko ikusten duzue nik
kalkuluak egin dituen, bena gaizki, atzo entzun dut Miriam Urkiak, eta erandu Miriamek kontuak trompatu nintzala, ez ditiran, mena kumplitu dut, trompatu nintzela. Sartuak dira, oroar, orduan, 2017ko edizioan, bigarrenean, Eskoazandiaren iztegian, 20.000 eta abar sarreretarik, 2000, nik kalkulatu dut hori, 2000, uste dut gehiago badirela. Nik uste nuen, 2017 izen, orduan, nula uletu hori, zuberoan erabiliak direnak eta hedatzen ari direnak, mena han bakarik erabilik zirenak, uletzen duzu, eta gehiago zuk eranduzu eguenun eta ez dakitzun bat. Trumpatu nintzen, ez da inporta kalkuluak berriz eginen ditut. Aitzina, dialektologia, ez eran Eskoazandiak ez duela kontuan hartzen. Eskoalkiak enork eraiten du hori. Deus ez daki. Mintzatzen da, jakin gabe, bat. Bai, bat. Irakusten duzue, orduan, oai dugu bederezi garen tomoa, izan ziren 2008 eta galdera, hoietan egun gune, inkestatu, eta iparaldean, 5 Lapurdin, 18 Nafarroa berean, eta 12 Zuberoan. Eta, Charlesek ez da hor eraiteko, bena, 2000 horren baino gehiago grabatu baditugu. Orduan, bada antxor bat. Aitzina, testua utzi dut, bai, interesante bena denbora. Hau da, Laburski, inkesta bat, bada proiektu berri bat, eskora eskuz deitzen dena, eta hortan, denbora elgatzeko, eraman dugu inkesta bat. Eta hortan, galdera batzuk badira. Iparaldeko izkeren berezitasunak zaindu behar ote dira, hizkuntzan iztasuna baliageari ote da eskoraren zat. Zure ustez, iparaldeko eskora batu berezi bat ote da, entzunten dute. Orain, zoin dira eskora batuari lotuak diren arazoak iparaldean, beharrezko ikusten ote duzu eskora batuaren izatea iparaldean. Eta hori ez dugu galdatu iztun arrunt bati, ez dakitu Doniberneko arantzale bati edo Laraineko arzain bati. Ez, galdatu dugu preskribatzailei, nor dira hoiek, dira erakasleak, itzultzaileak, idazleak, eta euskara baliatzen dutena, lantzen dutena, eta gizarteari eskaintzen jotela, preskribatzaileak. Geo, eiztunak eginen du, nahi duena, hori da, modelo bat eskaintzen jote gizarteari. Ez modelo bakar bat, bakotxa bat du, berea idiolekta, deitzen da, toa, zuei esker, ezaten dugu, bazterotan oai. Orduan, erantzun batzuk, inkestatuen euneko 95 inguru, eran nahi du gehiena, beste batzuak ez dute erantzun, hortako. Gehiengoa edo denek, inguru eskora batua ipar eskualerean behazko dela pentsatzen dute. Euneko 90 baino gehiago hutsak, gehiago ipar eskualeriko izkeren berezitasunak zaindu behar direla. Euneko 90 baino gehiago eskora batuak eskualkiei kalterik ekartzen ez diela, ediak baino gehiago eskora batu berezi bat badela. Hori da ere ikusmoldea, ez da denena. Eta, ikusmolde batzuk, minuta bat, orduan, bururatzen dut, euskara batua da gure batasuna, euskalkiak, izkerak eta erregistroak gure anistasuna, denak beharrezkoak zaizkigu, mil esker, eskerik asko, eskerik hanitz. Egunon,
laburki bada ere, 5 puntu hauetara mugatuko naiz nire hitzalditxo honetan. Hitzaldi honen helburua Euskarak Nafarroan azkeneko mendeetan zehar izan duen bilakaera azaltzea ezpada ere, uste dut lagungarri izaten ahal dela, sarrera gisa, hiruzpalau iruditan Euskarak izandako bilakaera hori bistara ekartzea. Orain dela 50 urte, Euskara Batuaren aldeko erabakia hartu zenean, Nafarroan Euskararen eremu geografikoa zein zen ikusarazteko. Hemen ditugu 3 mapa hauek, 12-13 mendekoa, lehenbizikoa, 19. Bonaparteren garaikoa, eta Batuga onartu zen garai horretakoa. Ez dira zehatzak, baina gutxi gorabehera ikusteko bilakaera. Seguruenik ere, Nafarroan Euskara 20. mendearen 60ko hamarkadan aurkitzen zen unerik larrienean, kinka larrian alegia, ez baitzen 100% iristen Euskaldunen kopurua. Eta horietatik gehienak adin batetik gorakoak baitziren. Sánchez Carrión, Txepetxek, el estado actual del Bascuente de la provincia de Navarra liburuan, atzerakada horren zenbait faktore aztertu zituen, eta bertzeren artean honako hauek aipatzen ditu. Familiako transmisioa krisi larrian sartzen ari zela. Euskaldunen gehiengoa alfabetatu gabea zela. Euskararen aldeko estimua galtzen ari zela, eta gaztelaniaren mundua gerota itogarriagoa zelako bati bat, Ibarretako buru diren herri gehienetan. Hala nola, hor, ikusten aldu zen bazala, Altsasu, Etxarri, Mugamugan, Irurzur, gero goragoia, Lekunberri, Donesteben, Beran, Elizondo Iruritan eta Barretan. Txepetxentzat, itxaropen, Txepetxek deskribatzen duen panorama erabat zuntzigarria bada ere, hauts artean, erdi estalirik zegoen Euskararen garrari, gaineko hauts horik entzen hasi eta itxaropenaren argia ikusi nahirik, honela zioen, quiero creer que nuestro viejo euskera va a vivir momentos de resurgir. Txepetxentzat, itxaropen hoiek honako hauek ziren. Batetik, urte horietan sortzen hasiak ziren ikastolak. Iruñean, 75, Leitzan, 77, Olatzagutian eta Aldafallan, 79, Elizondon, Etxarrian Latzen eta Lekunberrin, 70 eta bar. Eta berzetik, Foru Diputazioaren Printzipete Biada Sailak, 77 aitzina, Euskarari ematean ari zitzaion babesa. Euskararen sustatzea atalaren bitartez. Babes hori, neurri hauetan gauzatu zen. Euskara zekiten aurrei sariak eta diploma erdian duzen hori ematea. Euskarazko klaseak eskola publikoetan pixkanaka sartzen hastea eskolak ordutik kanpo baldin bazen ere. Eta Printzipe de Biana aldizkariaren euskarazko gehigarri hilabeterokoa 7.000 familiatara doainik helaraztea. Garai berri horren hasieran eman beharreko urratsa bikoitza zen. Batetik, umei eskoletan euskara irakatsi ahal izatea, eta bertzetik, euskaraz irakastea. Hau, aurrak euskaraz ezitzea. Horretaz gain, irakaskuntzari dagokionez, aipatzeko da urte haietan, abian jartzen hasi zela helduen alfabetatze euskalduntzeko ikastaroak. 72an eraiki zen Arturo Kampion ikastola euskaltegia Iruñean, eta hamarkada horrengo urteetan, AEKako euskaltegiak, irakasle eskolarenak, Iruñeko hizkuntza eskola ofizialarenak, eta bar. Bigarren puntura pasako naiz, Euskara Batuaren beharra Nafarroan. Beraz, xede nagusia eta itxaropena Euskara salbatzea zen. Eta horretaz gain, Euskara pixkanaka, Euskaldunen arteko hizkuntza bizia bilakatzea ere bai. Baina nola planteatu eta nola hasi bilbide berri hori? Tokian tokiko euskalkia edota hizkera irakatsiz eta landuz. Hori izanen zen bidea egunen batean euskaldu guzien harreman hizkuntza izatera iristeko? Beste hitzetan errateko, euskaldunek beren hizkuntza nazionala izateko? Josemari Satrustegiri, hainbatetan entzundako pasarte bat ekarriko dizuetko gora. Pasarte horretan, 1977 urtean, izandako bilera baten berri ematen du. Satrustegiren erranetan, bilera horrek garrantzia handia izan omen zuen. Madrilgo Hezkuntza Ministerioan lan egiten zuen Serra Estrutx izeneko funtzionario batek, orduko euskaltzain buru zen Manuel Lekuonari, elkarretaratzea proposatu omen zion. Halako egun batean, goizeko 9etan,
Zumarragako tregeltokian. Presazko eta aldi berean isilpeko bilera zela adierazi omen zion. Isilpekoa funtzionari hori etzelako inoren ordezkari gisa etorri, bere kasa baizik. Eta horretaz gainera, Gipuzkoa, atzoarrazule bazala, garai hartan salbuespen egoeran zegoenez gero, arriskutsua zelako bilera ez ofizial bat egitea. Lekuonak 3 euskaltzain ditu omen zituen elkarretaren horretara. Michelena, Satrustegi eta 3. bat, Satrustegin ustez, Bilasante, omen zen. Zumarragako tregeltokitik urretxuko komentu bat ere omen ziren seguridadegatik. Eta Serra Estrutzen mezu argia honela laburbilduko nuke. Erran omen zuen, konturatu behar duzue zer datorkizuen gainera. Ematen baitu Franco ez dagoela luzerako. Eta begibistakoa da, frankismoa amaitutakoan, gaztelaniarekin batera, Espainiako gainerako hizkuntzak ere ofizialak izanen direla. Eta une hori iristen denean, zer eginen duzue? Zertan irakatsiko eskoletan? Zertan idatziko komunikabide eta barretan? Euskalkietan? Azpi euskalkietan? Tokian tokiko testu liburuak argitaratzeko almenik eta giza eta diru balibederik izanen duzue? Eta bar, eta bar, eta bar. Satrustegik dio. Zer estrutz katalana izaki. Orduan, galduko zaizuela behin betiko zuen hizkuntza, horrela, gaineratu omen zien. Hizkuntzaren estandarizazioaren presazko premia ikusi arazi omen zien, bai eta lortu ere neurri batean bintzat, ze Serra jauna agurtutakoan, euskaltzain buruak, Michelenari agindu gisako eskaera hogin omen zion, koldo berehala hartu beharko duzu horren ardura. Handik urte batera izan zen Arantzazko biltzarra. Nafarroako panorama hartan, bai euskaraz oraindik mintzatzen zen tokietan salbatu ahal izateko, bai galduxia zegoen tokietan errekuperatzen edo biziberritzen hasteko, eta baita erabat galdua zegoen eremuetara edatzen hasteko ere, mesedegarri izan dute zen batuaren aldeko erabakia. Orokorrean, zalantzarik ez dagoela ematen du. Adierazgarria da, handik 4-5 bat urtera, 1973an, Jose Angelik Irigaraik argitaratutako euskera eta Nafarroa liburuan, batuaren beharraz argi mintzo denean erraten duena, laburbilduz honako hau gutxi gora bera. Indar gutxiko euskalkietan zatiturik eta demografiaren aldetik oinarri askirik ez duten euskalkiak ditugu Nafarroan. Horietako batzuk gainera, betiko galdua jadanik, erronkariera, erraterako. Hil labiziko atakatik, atera beharrean gaudenean, amets hutsa da, oinarri sozialik ez duten hizkerak salbatzea. Eta oraindik amets handiagoa, bide horri jarraituz, euskara galdua dagoen eremuetara eratzea. Sendabide bakarra, euskararen batasuna, euskara batu alegia. Zer euskara irakatsiko dugu ba, Iruñerrian, Estellerrian, Tafallerrian, Zangozerrian, edo Tuteraldean? Bertze kontu bal izateke, bizirik dagoen tokietan eta etxean ikasi duten aurrekin jarraitu beharreko metodologia. Alegia, tokian tokiko euskaratik hasita egitea urratsez urratz bide hori. Hirugarren puntura, goaz, batuaren eragina administrazioan, irakaskuntzan eta komunikabideetan. Batua, erabaki eta 18 urte geroago onartu zen Nafarroan euskararen legea. Eta honekin batera, euskararen ofizialtasuna euskalduna deitutako eremuan eta nolabaiteko onarpena mistoa deitutakoan. Horren ondorioz, ordura arte ez bezala, euskara 11 esparrutara zabaltzen hasi zen, hala nola, herri administraziora, hezkuntzara eta komunikabideetara. Baliagarriak iruditzen zaizkit alde batetik, 2004an argitara emandako inkesta baten datuak eta bertzetik aurten 2018an jakin aldizkariak atera duen argitara eman duen iritzi bilketa hori, azaltzea, nire ustez, Nafarroan euskara batugaren eragina eta eragin horren balorazioa zein izan den nahiko argi adierazten dituztelako. Lehenbizikoa, 2004ko inkesta. Euskaltzaindiak Jagon Saileko korpus batzordearen barruan euskalkien lantaldea sortu ondotik, lantalde honek ikusi zuen euskalkien erabileraren gomendioa eguneratu eta sistematizatu behartzela. Lan horren emaitza izan zen Euskaltzaindiak 2004an argitara eman zuen adierazpena euskalkien erabileraz irakaskuntzan, komunikabideetan eta administrazioan, izeneko 127. araua.
Adierazpen horren prestatze lanetan lantaldeak Nafarroan galdeketa zabal bat egin zuen. Inkesta horretan 6 galderen bitartez, Euskara Batuak eta Euskalkiek Nafarroko administrazioan eta hezkuntzan zuten tokiaz galdetzen zen. Inkestaren egileak lantalde horretako 2 kide Nafarra izan ziren, Pascual Rekalde eta Patxi Inigo, euskaltzaile urgazleak, eta emaitzak Euskal Aldizkarian, agerkarian argitaratuak daude. Jasotako erantzunetan, labur bilduz, hauek izan ziren iritzi edo iruzkin nagusienak. Orokorrean, Euskara Batua beharrezkotzat jo zuten, eta ia denak ados zeuden, Batuan Nafarroan gehien erabiltzen diren formak txertatzearekin. Itzultzaile, Euskara teknikari eta unibertsitatekoei zail egiten zitzaien euskalki guztien ezaugarriak administrazioko eta unibertsitateko testu batean txertatzea. Horregatik, bideragarriagoa ikusten zuten Batuaren ereduari tokian tokiko ezaugarriak txertatzea, beti ere jarraibide zehatz batzuen arabera, uste okerrak saiestu ahal izateko eta nolabaiteko formen arriskuan ez erortzeko. Argibide horien beharra handiagoa zen irakaskuntzan lan egiten zutenen artean, batik bat idatzirako. Ahozkoan errazago ikusten zuten bide horri jarraitzea, dela xede horretarako ere beharrezkotzat jotzen zuten tokian tokiko irakasleen prestaketa planifikatzea. Nafarroko Euskararen legearen arabera, Euskal eremua deitzen den eremukoak etzirenek eta unibertsitatekoek, Batuari Nafarroko ezaugarri nagusiak txertatzen joatearekin ados bazeuden ere zail ikusten zuten arazo larriena etzelako Euskara Batua euskalkiak, baizik eta Euskara gaztelania. Eta gainera, pentsatzen zuten, benetako arazo larri hori disimulatzeko edo plazaratzen zela noizbehinka polemika interesatuetarako Batua euskalkiak gaia. Bigarren inkesta, 2018an aurten Jakin Aldizkariak atera duena. Iritzi biltzaileen artean, iritzi emaileen artean, 4 nafar ditugu, eta lehenbiziko galdera, egin zitzaien lehenbiziko galdera zen zer ondorio eta zer garrantzi dute Euskara Batuaren ekarpenek, eta horien erantzunak labur bilduz honelakoak izan dira. Sagrario Aleman, oiteko bat, Batuak kohesioa eman dio Euskarari. Batuak Euskara, Euskal Herri osoan zabaltzeko bidea eta Euskararen herri izaera indartu ditu. Hizkuntzaren prestigioa ere ekarri du. Ima Erreak dio, hizkuntza estandarra oinarria da eta Batuak ongi bete du bere papera orain arte egindakoarekin. Juan Cruz Lakasta kazetariak dio, Euskaldun erdiek, baino gehiagok, eskolan ikasi dute. Euskara estandarra. Hori da, Euskaldun berrien euskalkia, hizkuntza formala. Eta Santi Leone, ikerlari eta irakasleak, Batua da hizkuntza estandar normalizatua, edo horren bidean dagoena. Gai jasoak zein egunerokoak adierazteko. Zenbaiten ahotan plastikozko hizkuntza dela? Hori ez da Batuaren arazoa, erabiltzailearena baizik. Azaldutakoa, gehien bat administrazioan eta irakaskuntzan ari direnen ahotan jasoa bada ere, ahotatik jasoa bada ere, uste dut gauza bersua erraten aldugula Euskal komunikabidei dagokienez. Idatzietan Euskara Batua erabiltzen da jadenetan, edo gutxienez errespetatzen dire Euskara estandarraren ortografia eta arauak. Ahozkoetan, tokian tokiko telebista eta irratietan batik bat, bertako hizkerak erabilagoak dira. Hemen ditugu, hemen ez diresatzen ez ETV, ez Euskadi Irratia, ez Berria, ez da barre. Bertako medioak ditugu, telebistak, irratiak, egunkariak, Euskaraz ekartzen dutera, notiziasek egunero gauza batzuk ekartzen ditu, larun batean 8 bat orrialde sartzen ditu Euskaraz, Diario Navarrak astean behin bakarra, baina 2003 ona Batua idazten du hori. Eta besteetan, aldizkarietan, hor ditugu astekaria, guaixe, amaoskaria, txipitxapa, hilabetekaria, garrikiri, eta bar. Eta azkenik, elebitan ateratzen den zeberri, zabaltzen da izugarri, Nafarro osoan, eta kultura aldetik eta uste dut baduela bere eragina. Honekin pasako naiz, 4. puntura, Nafarroako ekarpena Euskara Batuari lexikoan, onomastikan, dialektologian, gramatikan eta literaturan.
Aipatutako iritzi ebaileen arabera, Euskara Batua euskalkietako ekarpenekin gero eta beratsagoa eta osatuago izatea da bidea, eta hori da, hain zuzen ere, Euskaltzaindiak Batugaren aldeko erabakia hartu zuenez geroztik, daraman estrategia. Eta batik bat, azkeneko urteetan, batzorde, lantalde eta egitasmo proiektuen bitartez, gauzatzen ari den lana. Hala adierazten dute, ondoko alorretan egindako lanek. Lexikoan, aipatu zen atzo, Euskara hiztegi Batuan, Nafarroako hitz sartu zen, Israelia derra, eta beste batzuetan Nafmarka darabate, bertan erranai berezia duten hitzek. Kopuru hori handitzen doa, Euskaltzaindien hiztegian, hurrengo itzuli guzietan, eta honi dagokionez, adieraztekoa da, Korpus Batzordearen barruan, lanean ari den euskalkien lantaldean, parte hartzen duten Nafarroako kideek, urte batzuk daramatzatela gaia aztertzen eta proposamen berriak prestatzen Euskaltzaindien hiztegian egunen batean sartu ahal izateko. Onomastikan, atzo aipatu zuten hau ere, antroponimiaren alorrean anitz dira Nafarroatik, Nafarroko agiri zaharretatik, jasoteko ponte izenak urteetan zehar egindako onomastika alorreko zenbait argitalpenetan eta Euskaltzaindiaren webgunean ikusten aldirenak, gauza bera erratena alda deiturez edo abizenez. Eta toponimiari dagokionez lan franko eginda, toponimia nagusian, udal eta herri izenak, ibai izenak, oronimo nagusiak, zenbat ibarretako etxe izenak, eta bai eta Nafarroan ofizialak diren toponimo txikiak. Nafarroko gobernuak aurrera eramandako proiektu batean, eta hor, bi euskaltzain, Patxi Salaberretani, alitu ginen, forma arautua edo ematen toponimia horri. Kontuan izateko da gainera Euskaltzaindia, atzo esan bezala, Nafarroan ere toponimia gaietan erakundea aholku emaile ofiziala denez gero, etengabe ari zaizkiola eskaerak iristen eta beharreko txostenak prestatu behar izan dituela. Eta besteak bertze, behar horiei ahalik eta hobekien erantzun ahal izateko jarri zuen abian akademiak 2005an Euskal Korpus Onomastikoa egitasmoa. Dialektologian, lekukorik adierazgarriena atlasa dugu, eta ezaguna den bezala, egin ziren galderak Euskal Herriko 155 herritan aplikatu ziren, horietatik 27 Nafarrokoak dira, beraz, emaitzetan jaia 120 Nafarroako lurraldeari dagokiona da. Gramatika batzordeak, 85etik 2011ara prestatu eta argitaratu duen Euskal Gramatika lehen urratsak lanean ageri dira horretan parte hartu duten batzordekide Nafarren ekarpenak eta berdin gertatuko da, datorren urtean edo, aterako den Euskararen gramatika lanetan, atzo Mirelek aipatu zuena. Literaturan, aipatzekoa da, eta egiz kontuan izatekoa gainera, ekarpena. Azkeneko 25-30 urte hauetan, Nafarroan izan duen idazleen loraldia, handia baita, eta Batuan idazten dute, eta kopuru hori sendoa da, eta etengabe gorantz doa. Hor ditugu zenbait izen, baina bakarren batek ez badu ere harrapatzen, azkeneko eta barro horretan gainerako guztiak sartzen dira. Eta manoa azkeneko puntura. Etorkizuna, datuak, balorazioak, erronkak. Hizkuntza gaitasuna dutenen kopuruak gora egin du orokorrean. Eta 2006ko 6. inkesta soziolinguistikoaren arabera hor ditugu datuak. Euskaldunen kopurua 25 urte hauetan gehitu da, ez gehiegi, baina gehitu da. Artzailena ere bai, eta biak batera hartu eta igoera 5,4koa izan da, baina kontuen izaten baldin badugu adina, hau da, 16 eta 24 urteko bitartean, igoera hori altuago izan da, uste dut kontuen izatekoa dela. Eta irabileran, azkeneko datuak, Nafarro ez da gaizki gelditzen, beste gauza hartzen den bezala, ze azkeneko 5 urte hauetan, puntu bat igo eginda bai Nafarro osoan, eta Iruñerrian ere zertxo baita. Egoera ez da suziriak botatzeko modukoa. Baina kontuan izatekoa da, gora egin duela, bai Nafarroan eta bai Iruñerrian ere. Balorazioi eta erronkei dagokienez, gorago aipatu ditudan jakin aldizkariaren iritzi bilketan, lau Nafarrek bigarren galderari buruz, hau da, galdera zen, bigarrena zen, zer erronka ditu Euskara Batuak etorkizunari begira? Erantzundakoa,
gutxi gora bera, horrela laburtuko nuke. Santi Leonek dio, gogoeta ez da batua euskalkiak dikotomia antzu eta gaiztoa, baizik nola joan euskararen eremua zabaltzen eta euskararen osasuna bizkortzen. Juan Cruz Lakastak dio, mintzatzeko naturaltasuna lortu behar da, eguneroko bizirako lokuzioak eta bar sartuz. Imarreak batua aberasten jarraitu behar da dituen baleabideetatik edanez, hots literaturatik, bertsolaritzatik, ahozkotasunetik, euskalkietatik. Eta Sagarra Alemanek dio, erronka da hizkuntza arlo guztietara egokitzea. Eta hemen, eta denen ardura izatea hizkuntza maila hobetzea. Bai eta azkenaldian ikusten den batasunaren aurkako moda falsua gainditzea ere. Azalpen horiek ikusita erraten alda argi geratzen dela etorkizunaren nondik norakoa. Hala ere, ikusi dugun bezala, xede horien artean Sagarra Alemanek aipatzen duen azkenaldian ikusten den batasunaren aurkako moda falsua gainditu behar da. Kontuan izateko kezka dela uste dut. Izan ere, kezka sortzeko modukoa da azkeneko urteetan, han hemenka gero eta gehiago edatzen ari den fenomenoa delako moda hori, gero eta maizago egiaztatzen albaita joera hori. Kontua da euskalkiak edota herrietako hizkerak erabiltzearen, bultzatzearen eta indartzearen aitzakiarekin, testu itatzietan euskara jasoa erabili beharrean, hizkera horietako tokian tokiko fonetismoei, txokoko kontrakzioei eta barri ematen ari zaiela sarrera. Praktika eramanez, toki bakoitzean, ahoskatu bezala, idatziz plazaratzen diren testuak. Neurri handi batean, inkontzienteki edatzen ari ote den, joera herrikoia dela pentsatu nahi dut. Ezbaitakit joera horren bultzatzaileak konturatzen ote diren praktika horrek euskarari egiten dion kalteaz. Eta zein dira moda falsu hori adierazten duten praktika? Bertzeren artean, adibide batzuk jarriko dizkizuet. Herri izenetan, holakoak ikusten dira, bokal harmonia, leitza, leitzeko, ezkurra, ezkurreko, kontrakzioak, ituren, ituna, elgorriaga, elgorri, lexikoan, hortzirelia, hortzilerea, hortzileria, hortzilla, hostiela, eta launbeta, laruta, igendea, igendia, igendia, baina denek edazten dute, perfecto, aste lehena atxeta guziarekin. Ortografian ikusten dira horlakoak, igrekoa eta gauzaiek, eta iragarkietan gauza kuriosoak ikusten dira, institutok irakurtzen, bilera inko diau, otsailan amekan, kulturetxien, zazpiten, edo atxe akitzian txingerriatia, edo igende atxaldian, ogibarri etxie eginde. Eta bietako adibide hauetan, itzulpena, los sábados y los domingos, la misa a las 8, hor ikusten duzu. Larunbata eta bezperaren jaiak, hauei. Bueno. Pentsatzeko da, eta espero dezagun, moda hau ere gainditu ahal izanen dela, joera horri galga lehenbailean jarriz, eta horretarako neurriak hartu behar dituztenek hartzen badituzte behintzat. Eta gai izanen garela, hainbertze urte ondotik eta hainbertze kostatako bideari eusteko eta bide horretan urrats berriak eta emankorragoak egiteko. Euskara bera aberasteko eta zorzaion duintasuna eta prestigioa eman ahal izateko. Eta, denborari baldin badugu, laburbilduz, hitzaldiaren edukia hori izango litzateke. Euskara batua, jaia astapenetik erabata onartua da, testu idatzietan batua da gehien erabiltzen dena, oskotan batez zaio tokian tokiko sarrera ere, poliki osatzen, aberasten, sendotzen doana da, baina zenbait moda falsu gainditu behar dira eta lebailean horra da. Pixkanaka baldin bada ere, biziaren arlo guztietara edatzen ari da, eta eremu berrietara zabaltzen, baina bulkada berrien premia eta premia handia du. Eta erronkak, erabilera areagotu, ahoskera zaindu, bizitasuna eman, kalitatea bermatu, dagokion duitasun eta prestigioa eman.
Honekin, uste dut pasatu naizela ja, denboraz eta amaitu ematen duz. Ez dugu denborarik galderetarako, baina kafe hartuko dugunez orain, zerbait aipatu nahi baldin badiezu edo galdetu nahi baldin badiezu, orain izango zu aukera.
telefonoa. Egunon guztioi, 12 gutxitara dihua eta beraz, hasi beharko dugu. Unuzkio hemengo batzuk bakizue urtiak betetzen dihua zen neurrian. Gio eta gogo gehiago izatea laba eskor azaltzeko. Eta eskor ez ezik baitare apokalipsiaren hildotik arrazoiak emateko gogu ere oire onditu egiten dala. Eta ni ere horretan nago, esan dut adin horretan nago. Baina nola ez da eskortasun hau eta jokaera apokaliptikoak halako edadura hartu dute Euskal Herrian, gaur egun azken aldi hontan, hainbezainokoan ematen duen afalondotako patxar erdimikatz erdigozo dala. Originalagoa izan aian, nik gaur proposamen pragmatiko bat egitea beste helbururik ez dut. Proposamen pragmatikoa esan nahi du neustetan subjetibitaterik gabekoa. Ez eskor, ez apokaliptiko, ez pesimista, ez baikor, baizik eta neustetan modu objektiboara azalduta zertan deno arazo batzu nun dauden, ez dauden, eta onak eta txarrak, eta hori dena azaldu nahi nuke, eta noski azalduko dut zenbat minutu, 50 minututan. Alba dut, denbora gutxiago
Erabiliko dut. Arrautza, huevo, eta egg. Urte asko dara, Bilbon, hango dendarik handienean sartu nintzen, justu beko solairuan, liburuak eta eotezien solairuan. Eta nun ikusi nuen milaka eta milaka aleren inguruan. Nun ikusi nuen barkatu inguratuta, nun ikusi nuen kapazo bat, ondila, sumitzezko kapazo handi bat, eta han zeuden merkezurrian eros zitezken liburuak. Bat ere balio zutenak, edo behintzat, gainerako liburua baino 10 aldiz gutxiago balio zutenak. Hurbildu nintzen eta begiratu, eta nire aurreneko harridura izan zanan, euskarazko liburu bat zebela. Etzan bat ere normala, garai hartan batez ere denda handi horretan, zehan etzan normalean euskarazko liburik egoten da harritu nintzen. Hartu liburu askoan, liburu berdeska bazan, erretrato gizon baten erretrato bat zeukan azalean, esango nuke gizon xerkilo bat, gorpuz oso kaskarreko gizon bat, esango nuke basaritar beharzu bat, itxura zapur bat konkorduna ere bai, eta hori izan liburuaren azala. Jakina jartzezun egilearen izena ere, eta egilea zan Jose Arratibel. Eta argitaletxea, La Gran Enciclopedia Vasca. Bigarren harridura handik erosi, esan bezala merke zurrian, erosi eta irakurtzen hasi nitzenean, hartu nuen, zatikan, aurreneko kafia hartu bitartian ere, irakurritako pasartiak zoragarriak iruditu zizizkian. Zoragarriak esan nahi du nik lehen mailakoak. Eta lehen mailakoak esan dut, edonun, edozein motatako irakurlek, baita munduko sofistikatuenak ere, baita Berlineko kafe literaretan zeudenak ere, edo Parisen, edo Londresen, oso pozik irakurtzeko moduko testuak ziren. Haien artean zegoen, Xabirketara jakingo du, errauskineren esango nuke herri bersioa Marixor izenez, oso bersio ona. Eta bazeuden kontu irrigarri batzuk, esate baterako belarra eta ardilak, nahikoa zan esate baterako belarra eta ardilak irakurtzea, ikusteko ze ona, ze ederra litzatekeen, esango zatekeen garai hartan halako liburu bat eskoletara eramatea. Eta beste hainbat ipui ederrere bat zeuden. Tartian zegoen ipui bat izenazuna, esango izuet, Etsai Zaharra eta Lehoia. Eta han, ipui horretan, honako pasarte hau zegoen, gero aitortu barra daukat, obabakoaken erabiliruena. Alabak galdetzen dio bere aita zaharrari. Bitxia litzateke, eta hori Bruno Bettelheimek egin du, azertzia, ipui honetan esate baterako dagoen azpi psikologikoa. Ze alabak, esango nuke azkar esan da, ez du bat ere maite bere aita. Eta ez du bat ere maite, da gaina pentsatzen du Etsai Zaharra dara. Eta hori jakiteko, galde egite jozuk, behin ere pentsatu aldezu hil zinezkenik. Eta orduan aita zaharrak esaten dio erdi parrez, pentsatzen dut horretan batzutan, baina iruditze zait ez dala batera erresa, ni hiltzia. Zergatikat? Eta esateu, nik anai bat zeukanat, olako menditan, lehoi bezala dabilena. Lehoi horren barruan erbi bat zeon, eta erbi horren barruan uxo bat. Uxo horrek arrautz bat zeukan bere barruan. Eta arrautza hori hemen kopetan norbatek lehertzen espazidan, nien hau nilko. Beraz, hemen, biztan da, segida bat dago, arrautza, usua, erbila, lehoia. Eta mugimentua, esango nuke lehen interpretazio hurbil batian, ikusten da mugimentua, alegia bizila eta mugimentua. Gauza bera da. Bizila arrautzak ematen dula. Interpretazioa pixka zabalduko bagenu eta beste erresa da, ze metafora denezkio, metaforak eman dezake oso, nola zen, aukera mordoa, ez? Baina metafora pixkat urrituz, esango nuke, beraz,
arrautzoni, zeu asko, arantzazu honetan, ez dakit zabala bat etorriko da nerekin, zeu asko deituko zioten atza. Gogoan hartuta, adani, atz baten bidez, eman ziola bizila jainkuak. Futurista bat, balego hemen, esan edut arte futuristakoak, esango luke arrautz hori dela dinamoa. Dinamoa da, energia sortzeko, sorgailu bat, energia sorgailu bat. Eta, muin bat denezkeo oso gordian dago, arrautz hori muin bat denezkeo, baita ere esan ganezake, energia zaigeala, muin atomiko bat ere izan daitekeela. Baina, azpimarratu nahi duena, puntu honetan da, justu hori, badagoela beti, nahi duzen bezala deitu arrautza, hemendik kanpo arrautza deitzea oloko pixka komprometitu izan daiteke, deitu muin, deitu az, dinamo deitu, kontua da, hor badagoela, alako, Toribio Altzabak esango zuken, alako zeraren zerako zera bat, alako zeraren zera bat, energia ematen duna, bizila ematen duna, mugimenduan jartzen duna, kasu honetan, usua, arbila, taleoia, edo zer nahi. Jakina, arrautz horri nondik etorri zaio gaitasun hori? Gaitasun hori hizkuntzaz ari garela, eta hizkuntzaz ari gara, eta beraz orduan imaginatzen dut euskarak barruan duen muin hori dela arrautza, eta gaztelaniak duen muin hori dela huevo, frantsesak duena dela œuf, eta inglesak duena dela egg. Orduan, pensa dezakegu, goguan har dezakegu, zergatik, zergatikan alako indarra, alako energia, ez uste inolako atz, inolako jainko glaunduta, baizik eta hau askotan aipatu dut, eta barkai oso gauza gutxi ikasi ditut, eta errepikatzen ditut etengabe. Goguan hartu zoragarri Abdel Kilito izeneko irakasle marrokiarrak, eta intelektual marrokiarrak, eta idazle marrokiarrak, zautu nuen. Ark idazi zuen, eta beak idazi zuen hizkuntza, hitza hobeto esan da xaboiaren kontrakoa. Xaboia zenbat eta gehiago erabili, orduan da xautuago. Hitza aldi zenbat eta gehiago erabili, orduan eta sendoago. Eta orduan Abdel Kilito esaten du hitzaren indarra, ze ondo esan dagoen, errepikapena da. Zenbat eta gehiago errepikatua izan hitz bat, orduan da sendoago, orduan da fuerteago. Jakina, hauela esan da, sei dezagun guk ere ari logiko batean, errepikapena ondila baldin bada horrek esan nahi du, erabilpena ondila dela. Eta erabilpena ondila baldin bada esan nahi du hori dana dagoela kopuruaren mende, kopuruaren funtzioan. Bistakoa da, gaur guaintze bertan, segundo honetan bertan, milioika personak esan dutela home, edo casa, edo meson, eta, agian, milaka batzuk esan dute, etxe, bai? Orduan esan nahi dut, hau da, guk euskal hiztunok daukagun eta beti eukiko dugun ahuldade zorua, erabilpena. Erabilpena da berme bakarra, mugimenturako, biziarako, orduan guk lan egin behar dugu, beti izango da, erabilpena indartzeko. Eta erabilpena, oain ez dut esan nahi kalian, eta gaztiak, eta neskak, eta motilak, ez esan nahi dut erabilpena enziklopedietan, erabilpena zientzian, erabilpena unibertsitatean, erabilpena nun nahi, bai? Jakina, lau muinoiek aldamenean kokatzen ditugunean, arrautza, huevo, segituan, elkarren artean, ze alde da hon, ez? Eta orduan, baita ere, aurrera segi pensaten eta orduan, ze aukera dauka orduan, berezko energiari, berezko indarrik izan ditzaken muin horrek, arrautza delako horrek, ze aukera. Aurrena zuen izan inolako aukerarik, erabilpenik ia etzalako, gero esango dut, izan zala tarte batean. Baina ez zitzaion ikusten
erabilpenik. Batez ere UEO-tik begiratzen zitzaionean, OF-tik begiratzen zitzaionean, ez zitzaion ikusten erabilpenik. Eta orduan oso galdera zaila zen Euskaldun intelektualentzat, baita esate baterako, Larramendi bezalako genio batentzat ere, nik ala uste dut, Larramendi genio bat izan zela. Eta izakera eta nortasun apartekoa, Larramendiri ere kosta egite zitzaion erantzutea, zertarako balio du. Beti, eta hau da aldi honi, esan nahi dut, Axolaren garaitikan Euskara Batua bidean jarri zan, 1978 arte, horri 300 urteiei nik deitzeiet eraso zuzenen garaia, orduan eraso zuzenak etengabeak ziren, oain ezagutze ditugu batzuk, baina izango ziren infinituak. Eta ez da bakarrik Mayans, edo Padre Mariana, edo Unamuno aparatoso delakoa. Izango ziren denak, hemen esate baterako Unamuno hori buruz, asko eta gaizki hitz egin da, era berian hitz egin genezake Barojari buruz, Barojak ere zauken inolako esperantzarik eta inolako baliorik alde horretatik, bai? Orduan esan nahi dut horren aurrian zer egin, bakizu zer egin zuten hasieran batzuk, zango nuke, egin zuten, arrautza, nola baita esan, bai, haula da oraindik, erabilpen gutxi dauka, bai, baina, bueno, urrezkoa da, zea, txorakerik ez, hau izan zan, Babeleko dorrean, erabili zen hizkuntza bat, 72etako bat izan zen, Euskara, Paradisukoa, Atlantidakoa, eta mitoa kontrajarri zitzaion. Mitoa kontrajartzia aigean gai honi buruz, nola baita esateko da, dantza egitea ia ebila egiten duen. Harreman kausal antzekoa dago. Ez du inolako harreman kausalik mitoak, emate dio alako ospe bat, baina ikusten da bezala, sektore horrek beti ere Larramendi alde bat egotzita, bere iztegiak eta bere gramatikak eta bere soneto batzuk eta hola, etzan izan bat ere emankorra dakigun bezala. Ez zu soik, ez erbirik, ez lehoik sortu. Ez zuen jarri hizkuntza bizitzan, zion bizirik eman, bai? Aurrera jarraitu gara daukat, ze egon zan dakizen bezala eta Xularra aipatu duen azkero, egon zan aldiz, zertarako galdera hori da, erabilpenari, erantzuna eman zion sektore bat. Eta azkarra esan da, hori izan zen, Eliza. Elizak esan zuen, bai, niretzako badu balio bat, badu erabilgarritasun bat, nik behar dut zen ere inguruan, esango nuke batez ere, Jose Arrati bere liburuan azaltze zen, gizon erretratoko gizonaren antzeko gizarte bazalako, iletratua, eta orduan, guretzako badu, Biblia itzuliko dugu, erabilgarritasuna dator, Jesusen mezua zabaltzea, eta Elizaren ideologia zabaltzea. Eta, esan nuke, ez beste gaizki ulertu sortzeko, oso normala dela. Beti da, hizkuntza guztiak, baita ingelesa, baita huevo, danak ideologiakin, joan dira, hori ez da ukatzeri. Baina, nahi ustez, aztertu behar dugu, kasu honetan, gure kasu honetan, aipatzen dugun kasu honetan, zen olako, esango nuke, garapena izan zuen, ze ekarri zuen, ze bizi mota ekarri zuen, hobeto esan da, ze uso, ze erbi ekarri zituen. Bai? Hori aiazteko, nik hor nun, alako batean, Jose Miguel de Barandiaranek bere egunkarian idatzitako zerbait aurkitu nuen. Ez inolako meriturik, bakarrik pazientzia, zeila ezintzan ulertu, ze eskuz bai zegoen, alako edizio estrafalario bat zan, dana eskuzko. Eskuzko hietan bigiratut erdiak genituen ulertzen, baina alako batean ulertu nuen hor zegoen ohar bat. Aitortu behar dut, Jose Miguel Barandiaranek gehienetan euskaraz idatzi zuela bere egunkari hori, batez ere bestaldean zegoenean, baina kasu honetan erderaz dago eta alaxe irakurriko dut. Egiten du sarrera bat bere egunkarian 1943ko urriaren 30ean, eta esaten du, hoy ha sido descubierta la lápida
conmemorativa del tercer centenario de la publicación del Gero de Pedro de Axular. A las 9:30 de la mañana se ha celebrado una misa diaconada en la iglesia parroquial de Sara. Ha predicado el cura del pueblo explicando quién fue Axular y cuál su obra. Entre otras cosas, ha dicho que el vascuence es un muro que defiende contra la invasión de muchas malas costumbres e impiedades y que los defensores de esta lengua hacen una buena obra a favor de la religión en nuestro país. Orduan, esan dugu, eta hori zehaztu nahi nuke, helburu bazan Biblia eta Jesusen mezua, Elizaren ideologia, bizirik bialtzea munduan barrena. Baina, baldintza bat zeukaten, beak, eta herriak zeukan baldintza bat, zehazkar esateko, danak ez, baina asko eta asko, lehen ere aipatu dut, Jose Arratibelen liburuaren azalean zegoen erretratuko gizona bezalakoak zirako. Alegia, lehen sektorean lan egite zuten, lehen sektorean bizi ziena nekazari, arrantzale eta olako langile mota. Horrek, esan nahi du, beak alde batera zeukaten zapaia, zer nahi esateko, bere irakurlego horrek, o bere entzulego horrek jartze zuela. Hori zala muga, non plus ultra. Ez zazu hitz egin hemen San Agustinen, ez, gauza xumea doktrina, otoitzak. Eta hori esaten du batez ere, ze bestela, emango luke ni hemen, mende hasierako ikonoklasta bat naizela. Ile ja mende hasierako naiz, baina naiz ikonoklasta, alde horretatik, zertikan nik, esate bateako, izugarri estimatzen ditut, beste lekutan, helburu berarekin, muin berarekin, kasuan esate baterako, Chesterton ere, benetan oso kristau eta katoliko furios bat. Eta Frantzian Leon Bloy, o Leon Bloy, ez dakit nola esan behar dan. Eta Flannery O'Connor, idazle agian Estatu Batuetan sortu den idazle onenetakoa. Ez bakarrikan kristaua edo katolikoa, baizik eta teologiaz ere idazte zuena. Beraz, esan nahi dut, haiek, egen lurraldean, inguruan zer zeukaten. Inguruan zeukaten, komunistak, anarkistak, Thoreau, Henry James, maila bat eman barra zeukaten, nahi eta ez. Oia, non plus ultra haientzat oso goian zegoen. Eta beraz, naiz eta abietu, zan nahi dut, ematen du alde batea ez, oso dogmatatik eta bar, hala ere sekulako obra egin zuten. Ez da hemengo kasua. Ez da hemengo kasua, pena da, baina ez da hemengo kasua. Zergatik? Aipatutako zapai horregatikan, eta gero bere ideologian, jende hori, izango dut, Jose Arratibelen liburu azaltzetan, gizon hori umetu egite zutelako. Ez? Umetu, guain hemen zaharrakin da egiten den bezala, ospitaletan, etcétera, ez? Umetu, eta orduan hartzezan, publiko hori umetzat, eta orduan idazezan umeentzako bezala, eta horrek iraundu, nahi duzuena esan, horrek iraundu, ia 20. mendera arte. Eta oro har uste dut hau egila dela. Beraz, hor ikusten dugu, askotan, eta hau da, ia garbi guztien dudan, berezko ezpadu, arrautzak ezpadu berezko indarra, ideologia batek bultzatutako bada batez ere, orduan ideologia horrek alako makurkeria bat eskatzeio arrautzari. Alegia ez bakarrikan hizkuntza bizi eta eraman derabili, esateo baita ere, etzatxe muga hoietatik atara. Esate zuen Paul Valéry, ez dagoela paisaia komplexua, ez dagoela personaren kontzientzia baino paisaia komplexua horik. Jakina, liburu hoietan, beak buruei ezarritako mugak ziela eta ume batzuen gana zuzentzen zienez, gaina ume estereotipatu batzuen gana, jakina,
kontzientziatzen paisai infinito bat, baizik eta zen gauza txiki poli bat. Beraz, 300 urte hoitan, hola azkar esan dut, eta honi buruz, atera ditut, o ateratzear daude, esate baterako Domingo Agirre eta Ignacio Maria Txaide, eta hoien lanak, ez? Eta esate baterako, Domingo Agirreren novela, tesi novelatzat hartzen denuk, hain zuzen ere, ideologia defentzio. Baina, ez zaita hainbeste inporta kasua bere. Ni nahi dudana da, adierazi nahi dudana da, beti dagoela, ideologiak laguntzen baizu, ideologiak eskatu behingo izu. Ideologiak eskatuko izu beste zerbait ere egitea. Ez da izango, berezko indarra duenia, noski, egongo da ideologiak eta hiek eskatuko dute, eta Bertolt Brecht Alderdi Komunistak esango zion, hau idatzi zazu, eta ez dakit, reklusi, anarkistak esango zioten, bai, baina horretaz gain, kopuruagatik, kantitateagatik, orduan, askozaz espazio zabalagoa zabaltzen zen. Alare, orduan, esango nuke, geok aurko egunera etorreko naiz bideo honetatik, esango nuke, garai horretan, eta Elizari esker, ez dugu nik uste uniberso simbolikorik hemen euskeraz, lortu, bai, Chestertonekin da bai, Leon Bloirekin zalantzari gabe, baina hemen ez dugu uniberso simbolikorik lortu, baina arrautzak eutsi egin dio erabilpen xume horri eskerrak eutsi egin dio bere indarrari eta hala iritsi gea Euskara Batura. Zango zuen, zein olako jauzila. Badakit, gerra hurrean ere eta izan zala ideologia aldaketa bat, alegia esan nahi dut, gerra hurrean eta gero orain, beste aldi batean sartu gara, eta orain ideologia indar emailea, bizi emailea, oroar esan da, abertzalea da, bai? Abertzalea da. Nik abertzalea esaten dudanean, hau ere esan barra daukat, beti inkianka ibiltzen geha, gaioiekin, esan beharra daukan oso era zabalean hartzen dudala. Azken 50 urteotan hemen izan dira talde pila bat, erdi talde, eta askotan oso zaila izan da bereiztea euskaltzalea eta abertzalea. Orduan nik oidenak sartzen ditut, esango nuke euskal gizartearen eneko gutxinez ez dakit, 70 ez izango da, hor sartzen dut. Hor egon da aldaketa bat bapatean, momentu horretan, gerra horien zait, baina diktadura etorri izan eta ez ditugu gozak nahastuko horregatik. Etorri izan, arrautzari beste indarra emango zion ideologia hori. Eta ideologia horrek, aurreneko, tresna, pensatuz ideologia horrek, bai, kasu honetan, erabilpena behar duela, Euskara Batua, bezalako, tresna, aparta, sortu zen. Hor, asko irabazi izan, eta arrautzak alako astindu bat izan zuen, uste dut, eta usua ere zalaparten atea zanean, erbila saltoka, eta lehoia horroka, ez dakit lehoia horroka, horren beste haino ez dakit, baina, esan dut, hor izan zala benetako indar hartzi ikaragarri bat, bai? Eta, inkianka jarraituz, orduan, aurrena esan behar dut, funtsezkoa dana, eta hau zoragarria izan da, bestela etzan izango hizkuntzaik. Zoragarria izan da alako, gizartea alako, babesematea, abertzaletasun orokor horren izenean, edo, abertzaletasun estu baten izenean berdin zait, eta esate baterako, hainbat eta hainbat emaitza, deno dakizkiunak eman dituelako, eta gana izaziko, zatek, Michelen Lakzion bezala, benetako maitasuna ez da lorpen ikaragarriak kantatzia nola hain ondo lortu ez diana kritikatzea, bai? Gainera sabarra daukat, eta ez zait bat ere kostatzen. Niretzak ere onuragarri izan lehen, analiz eta ni joan urtean gatik eta askotan ibili behar izan dudan, pixkat pistan bakarrik korrika, ala eta guztiz ere aitortu behar daukan, netzak horre oso onuragarria izan da, eta bersuariak esaten zuen bezala, erreberentzia lurrari, alegia
hemendikan utxira, Kalisto Bieitoko gogakoak teatroa eintzun antzerki obra emango da Madrilen, eta saio bat egingo da Madrilen euskaraz. Albo zeakin, itzulpenakin, bueno, hori ordaindu du Etxeparek, institutua, esan edut bestela, ezinezkoa izango zen. Edo egin dute, oantxe bukatu berria dute, Soinujoaren semea izeneko filma. Eta filma hori ezin da egin Euskal Telebistak ez badu laguntzen. Orduan, ez du nahi hartu ez dara, ez dakizu, zerutik jauzitako poeta, emateu, zerubaren eta bere artean ez dala ezer egon, ez barkatu, denok gaude lurrian, denok jasotzen dugu laguntza, denok jasotzen ditugu kontra laguntza, esan duke bizitza olako xea da. Beraz, nik hoi dena onartu egiten dut, baina, lehen esan bezala, ala nola ideologia kristau bazanean, muinari, arrauzari indarra ematen zaion ideologia kristaua izan zen garaian, eta hemengo kristautasuna garai hartakoa, alako lotuba, alako zitadela estuba, eta ordu nola horretzan sortu mundu simbolikorik, hori izan zala makurra. Bai, kasu honetan ere nik ikusten ditut makurrak eta makurkariak, eta jakina, esan dut hasieran naizela jarriko apokaliptikoa, eta horretik ez dut esango, hau benetan oso gai grabea dala, nik bain, alegin egingo dut, azalduko dudan bezala. Azkar esan da, ideologia hau, deno, Euskal Herrian, zehazkak umiak ebakite, nazio estatu esaten da, ideol politiko horretik handator, pensatzen da, alako unitate kulturalari unitate politikoa dagokiola, kultura berezi bat baldin badezu orduan estatu baten eskubidea daukazu, hori pensatzen da, eta nazioa izateko eta kultur unitate bat izateko horretarako behar duzu izan partikularra. Berezia, ez da nola esan, zu inguruko guztia bezalako baldin bazara, bueno, eskadezakezu, baina kostako zaizut, teorikoki hori azaltzia aldiz, bueno, baldin badituzu, esatebako, baldin baduzu, hizkuntza bat oso desberdina dana, inguruekiko huevo eta efekin, eta ekin, ze ikusik ez duna, orduan zu daukazu, benetan, eskuan, daukazu zure teoria politiko hori aurreateatzeko tresna ikaragarri on bat, historiak erakutsi gonduzela. Bai? Baina, hoi horra izan da, zuk, Euskaldunak, Euskalduren ordezkariak, hori hartu, eta garai bateko ideologiaren arabera erabiltzen baldin baduzu, esan nahi dut, adieraztiko bagara. Bagara, ze ustezu, ez gehala, bagara, begira, 1600 liburu euskeraz, aurten. Hori, azken batian da, Horixe Unamunoren aurka, bueno, lehen ez dut esan, esateko Horixeren poema, atzo irakurri nuena, hemengo Elizatik atea zana, bueno, Eliz bai, izugarri aderra da. Baina, bueno, orduan, garai batian, Horixek, esatzen Unamuno, ez, ize ustek, Iliada, hobeto itzuliko jau guk, euskeratikan, erderatikan baino, eta bar, orduan hor zion, eta itzultzaiak, handima ibina gaitea, behin ez deu, behar bezala goraipatuko, ibinaga beite egite zituen Virgilioren zulpenak eta zoragarriak eta baina baita ere zan, 10 minutu bakarrik ditut? Ez. Esan, begila da, ez? 12 orduan gutxitan ez dut esan, hasi naizela, bueno, ondegan orduan 20 minutu baditut, ez dela, korrik hasi barko dut. Erbila bezala. Bueno, orduan, jo bukatuko dut 20 minututan. Bueno, orduan esan nahi dut, hoi, erabiltzen baldin bada, kontzeptu horrekin, bagara, itzultzeko gaigea, ezak izara egiteko gaigea, ikustazue, bueno, hor dago menpekotasun ikaragarri bat, kanpotik begiratzen duen huevo, F, oiekiko. Bai, baina sortzen dut, azte nahi esaten, ze sortzen duen, bueno, sortzen du esateko darako, gaur gure herri honetan dagoen arazo ikaragarriena eta da, produkzioaren
hipertrofia. Produktuaren hipertrofia. Eta beira ze eskema gaiztoa dan. Ze, pensatzen da, bagara, gaigea, eta behira, eta hemen dago, etorri berria da, Torrealdai jauna, eta Torrealdai ateratzen du urtero, kopuru horiek eta ikusten du urtero, eta nik uste jende askok ikusten ditula zure zerrendak, eta esaten du, zela saitu ba, aurten 1.500 liburu euskaraz, bai. Baina orduan, imagina dezagun, liburu horiek baita ere daukatela arrauztiki bat barruan. Halako muin bat, bizila emateena, eta txalupak balia bezala itxaso hortan, gizartearen itxasoa bialtzeituenak. Eta galdera da, zenbat iristea? Eta erantzuna da, iristea lagoa baten bat? Alegia, eta nahiz esaten gauza estrafalario bat, mesedez. Liburu hori, Jose Arratibelen liburua, latxagak ateazunean, itzaurra egin zion, desan zuen, zederra liburu hau ikastoletako, ni erabat banator. Nik liburu hori hartu nunean, junitzan, nora nahi, eta esan nun, ze liburu ona eskoletarako, ze aparta, grabatu ezin nun, garri batean irratian, oitako ipui bat. Eta gero, argiteratzeko ere eman nun, da bera argiteratu zen, nola edo ala. Bueno, ala eta guztiz ere, liburu hori ez da inora irisi. Ez da inora irisi, ni dakidala. Beste kasu bat esango dut, eta hau aipatu nahi dut, korrika, oa jausua bezala nikoa. Pensamentuen klasikoen bilduma, nola da? Hori izango zuen ni nola sortu zen. Hori sortu zen, Arbelaitz izeneko gizon batek, BBV-ren asamblada batean, Sánchez Asiaini galdetu ziolako, aizue, ez alduz egin behar ez euskal kulturaren alde. Eta Santzioan Asiainek ze proposatzen baiazu, eta orduan behak ez egin ze proposatu momentu hortan, baina gero konsultatu zuen lagun bazukin, gero joan ginen Pedro Miguel Etxeirikeren gana, eta orduan jarri zan abian hori. Fede egiten dut, eta ezagutzen dut, iraletikan azkeneko 15 urteotan, pasadian, filosofiako irakaslearen gehiengo batek ideiarik ere ez zaukala hor daudela Montaigne eta Kant eta filosofo guztiak. Beraz, arrautza hor ateatzeko bai, gaina kasuntan BBV jarri zuen, baina ez zuen. Bueno, holako kasu asko aipanitzak, eta esango zuen, bueno, idazle baten Oen bakizue, gure mundu postmodernoan ja kritikarik ez dago, kexua da. Nien ez kexatzen nahi, eta esango dut oain, eta Euskal Telebista izango dut. Gauza bera da, iriste aldia, Euskal Telebistako produktu zoragarriak, asko. Iriste aldia Euskal Irratian ematen diren programa zoragarriak asko, inora ni dakidala ez. Esan nahi dizut, zuk euki dezakezu Telebista, programa bat lehen gerrate mundialari buruz, zoragarria irudiekin. Eta pensatzen duzu, norbaitek jasoko dula hori, eta gero emango dula, eta bar. Bueno, ez da gertatzen. Usua bezala nabienez, esango dut, bistakoa dana. Arazua jaunak, ez da produkzioa. Arazua gaur egun dago lekuba hartu ala ez hartu. Nik hemen neukan, nola hartzen duen lekua webok, nola hartzen duen lekua efek, bueno, ustezu, ez que denbora falta ni ametsa dukat, baina ez da dorkitzen. Zoin, orkituko dut, ze oso polita da. Bueno, proba bat ingo izuet, intzazuen ebazioa. Nik ordenagailu berri bat egosi nun, azkar esango dut, ordenagailu berri bat egosi nun, eta hor duen idatzi nio nela un bati bilar betiko Tokian, eta hor nun esate egiten, nola Tokion? Pensatu nun, okertu ingo nintzen, hor duen berri jarri nun Tokian. Gero, harri nun ezakize, nik bezala. Eta hor duen, esan zian, nikek zen imaten zion, musu. Zebeak jarrizun nik besaba.
Eta orduan kontuatu nintzen, erabat hori da, webok eta eta hoiek bere azpitik, baita ordenagailuan sartuta ere, zer egite dute, bota arrautzaren hitzak eta bereak jarri. Bueno, jaunak, gauza bera da, hori da bakarrikan seinale bat, hori gertatzen da gaur egun, baita liburuekin, baita pelikulekin, baita lekua okupaziote. Ez dakit, Euskalduna kontuatu diren, hor aldaketa izugarri bat egon dela, industria kulturalean. Eta lehen, igual, hasiera batian, mende hasieran, produkzioak, egitea gauzak, beti zuen leku bat, eta gaina kontrolatu egite zan esparru bat. Ze orduan, urrun zan, eta hurbil zan. Eta gaur, ez dago urrunik, gaur dana hurbil da. Eta beraz, haure proba egiten dut, ez dut kentzen, ez dut ordenagailu hori galerazten ateratzia, alegia bialtzia propaganda, hona etorri egunean, goizean, jaso nuen 4-5 liburuen, ping, atera da liburu hau, atera da. Osa, gaur egun industria kulturalak egiten du, segu asko gaina hartuta dago gerra zea batetik. Aurren egiten du bombardatu, eta orduan bombardatuta gero, ja beste guztik usatu ditunean, orduan jartzen da, bera. Eta hori hala da, eta zuk ez du aurkituko erlea bat, espada, ez dakit nungoa euskal zale baten liburu dendan azkeneko txokuan. Zertikan, eskaparateak erosita daude, beraz, esan nahi dut. Hemen gertatzen nahi da sekulako desekonomia bat, benetan da, negozio hau da oso geizkia eman dago negozioa, zertik diru ez da jarri behar produkzioan. Jarri behar da, bai, esango dezargatik, baina batez ere jarri behar da zabalkuntzan. Orduan, jarri behar da taller bat, hartu Eibarko taller bat, eta jarri behar da, hemen dago kultura, udaletan, aldundian, Jaurlaritzan, hemen dago kultura eta kultura eta festak, eta hemen dago hizkuntza eta zea. Bueno, tartian jarri behar da taller bat. Eta taller hori, nahi bat deitu Miguel Strogoff, da benetan da leku guztitara eraman behar du. Eta irakasleak bere kabuz ezin du inola ere, jakin telebistan hau egon da, baina talde bat, taller langile batzuk esaten dute, beira, gerra azaldu behar duzu, beira, hau euskal telebistak eman duena, hau dago, ez dakizer, liburu hau dago, Arzabalen ez dakizer testu daude, eta bar. Hoi da aukera bakarra. Erabilpenaren aukera bakarra da hori, egitea taller hori tartean. Eta nola beste gai asko ditut, bueno, beste 2 puntu eta bukatuko eta goi zeingo deu. Esaten da produkzioa, baina dana bezala da. Hori da esatea bezala katolikoa, esan bat ez du katolikoa, bai, baina nungua, azpeitikoa. Azpeitikoak garai batian, barkatu azpeitiarrak, azpeitikoak, danak boto ematen zioten partidu integristari, eta Espainia barrena, esatezan, Azpeitia, bastion del... Bai. Orduan, ez esan dut, partidu? Integrista. Bai? Bueno, orduan, nungua, galdera hori egiten gendu bezala, hemen ere esan behar dugu produkzioa. Produkzioa nola egiten da produkzioa? Produkzioa egiten da, dirua bota eta atera. Ez dago inolako prozesurik, neustetan. Irakurtzen nio noin dela gutxi idazle bati, New Yorkeren lan egin zuen idazle bati, bea herridura, ara joan eta lanian hasitakoan, kontuetu zanean, 4 editore zeudela artikulu bakoitzeko. Oida, bueno, ardibizta, batek bakarrik elkarrezketa behiratzen zituen, beste batek bakarrik datak eta izenak ondo zeuden, beste batek logika narratibo ondo zegoen, laugarrenak ia estilo hori errebistekin bat zetorren, 4, bai? Itzulpenak, nidakidan toki batzuetan, 4 itzultzaileek egiten du testu bat. Horrek ze esan nahi du, produkzioa ez da bakarrik zabalkundea, behar da baita ere produkzioa eta hori egin behar da benetan modu profesionala eta inork baino hobeto. Ze bota liburuak urrengo egunean hilda daude txalupa txikila, junda pikuta. Eta autorea dago benetan oso tristeza, behak ustezun produzitu eta prentsaurrukoa eman dago egunean hor bukatzea zela pelikula orduan astezan, eta oso pelikula tristia, normalian. Bueno, hoi dena hola, eta honekin bukatzen dut,
Esango jazue, eta hau da galdera, eta nik ekonomia ikasi nuen, ez ekonomista, txarra nahi zen. Baina, guain antzemango duzu ez txarra nahi zen. Nondik aterako dugu, dirua. Horrek diru asko eskatzen du. Bueno, azkar esango dut. Elebitasunakin, elebitasun legeak eta inditu sekulako alde honak euki ditu, ez? Onura ikaragarria, bai. Baina baita ere gertatu zaigu Jakobsen pui batean bezala, tximuaren atzaparrak. Tximuaren atzaparrai desio bat eskatu, eta beti emate zizun. Baina emate zizun sekulako prezioan. Esate baterako eskatze zenion 200, barkatu siniestroa da, baina terrorezko ipui bada, eskatze zenion 200 libera, eta emate zizkizun tximburen atxaparrak, baina nola, indemnizazioa baten, semea fabrikan hil, eta orduan indemnizazioa modura. Esan nahi dut, alde hori, alde mesant hori, alde gaizto hori, ez? Bueno, elebitasunak orduan ze gertatu da. Erabilpenaren alde oso ondo egon zen. Eta ez da bakarrik liburuak egin, baita ere egin dira, edatu da, alako geruza handi bat, euskara, dana, euskara zerderaz. Bueno, oso ondo, bai, baina ekonomia denezkeo bitarteko urriekin helburu infinitoi erantzuna ematea, nire galdera da, eta jaztut erantzungo, eta zuen esku uzten dut, zenbat milioi euro erabiltzen da herri honetan zero produktua, produktibitatea duen itzulpenetan. Alegia, dana itzuli behar da? Elebitezunak, eta nik esatet, bueno, alba da, dirua baldin baduzu segi. Nik esatet, baina igual ez baldin badu dirua produkzioa hobetzeko, zabalkundea antolatzeko, diru pila bat behar da hori egiteko esate baterako, bueno, aukeratu inbarra daukazue, guri esate ziguten gurina edo kainoiak. Bueno, nahi ustez, guk ere aukeratu behar dugu, eta ikusi urri gaude, orduan jarri behar da dirua behar dan tokian. Horrek zeskatzen du Euskal Herriko talde, politiko, ez politiko, senarremazte, etc., denen alako akordio zabal bat. Esan gabe doa ezinezkoa dala eta segituko du lau. Oain, hola segitzekotan, bueno, urrengoan, etorriko naiz, emango dit izaldi apokaliptiko bat, eta azalduko dizuet, ze gertatuko den, orientazio benetan gaizto horrekin. Eta aurrena osoa bialdu jazu geho erbila, eta ez den nahi men lehoik, ez den nahi men horroka, eta orduan gauza gehiago nork badia, baina nijoa orain esatera. Bueno, orduan nahi galderako zer dago? Bueno. Eskerrik asko. Ura behar dut. Espera zuen galdetzen, ni beste puntu bat daukat, oso... Hasiko naiz. Gauza bat esango dut aurrena ze oso puntu importantea da, eta da. Eta hau ere, argitaratua daukat, orduan bilatzen baduzu, aurkituko duzu eta irakurriko duzu, ez? Beste, ze gertatzen da baita ere, erabilpenaren aldeko oso ondo jarrera honetan, eta dirua erabili eta egin geruza hori, eta orduan jarri niri bihatza izkiaten izun guztietan zehazten da? Bueno, hoi oso ondo dago, txe bizkat, Ezke paperena benetan da. Bueno, geho izango dugu benetako arriskuaz ezpaitetik egin, esaiaz. Bai, egunon. Zehaztu dezakezu pixka bat gehiago, esan dezu taller bat beharko litzatekela,
jendeari adierazteko, hau dago interesgarria momentu honetan, alako telesaio bat, alako liburua. Nolako tailerra irudikatzen duzu? Nik esaten du tailerra benetan gogoz. Hori da, ez dut esan nahi bilkurak. Ez dut esan nahi mintegiak. Nik homo faber. Nik pensatzen dut egin behar dira gauzak. Egin behar dira gauzak, leko askotan egiten dean bezala. Nik ikusitan horti barrena esate baterako, eskoletako liburutegiak, atzean daukate tailer bat. Ez da egin da hon, uste Minnesota. Eta tailer horrek esaten du, 13 urteko entzat, neska antzako, hau, eta mutilentzako, hau, bestela bilentzako, hau. Eta hor du, zu eskolara joatezea, eta antxe daude, jarrita. Hor, egon da Faber, egon da lana egin duena, baina esan nahi dut lana, irakurri dituena liburuk, aztertu duena, eztabaidatu dute, erabaki dute, eta gero bidali dute hori, eta hori estatu batuetan zatako, eskola guztietan betetzen da. Eta daude, liburutegi guztiak, holaxe antolatuta. Pentsatzen zuek ze aldea dagoen, esan nahi dut, hoi da, eta nik pentsatzen dut baita ere, produkzioa, lehen esan dut, hipertrofiatua baldin badago, zuk horrez daukazu, produkzioak ezin du argitaletxeak ondo lan egin, ezin du, zinezkoa da, ondo lan egitea, argitaletxe txiki batek urtian 50 liburu ateratzea, zer dala eta ateratzen ditu, €180 ordainduta daudelako, eta dala bizitzeko modu bat, aurre ateratzeko ekonomikoki, baina ezin du ondo lan egin, ezin ditu liburuak zaindu, ezin ditu aukeratu ondo, ezin du egin jerarkia bat, ezin du pensatu hau norako edo harako, ezin ditu editatu, mesedez. Orduan, eta hori, esan dizute, ez bakarri liburuz ematen du, ez, telebistako programakin, nik askotan pentsatzen dut, agian etortze zaizu ikasle bat, ontaz hitz egin dugu, eta zuk esatezu, ez dizu egarri, orain dela hilabete, ontaz alako programa eder bat egon zan, gai horri buruz, ez digu jarri, irakurrin dugu, ez dakize liburu testuko, ez dakize. Orduan, esan nahi dut, tailerra alde horretatik. Nik imaginatzen delako jendia biltegi batian bezala, biltegi espezializatu batian bezala, lan egiten, eta liburu hartu eta liburu kendu, eta pensatzen dut, baten bat hor gaiztua dela, eta egurra emateula, eta gauzak egiten diala egin behar dian bezala, eta ez dula usten, esatako, nik ne buru bai galdetzen diot, nola litzeke, inork ezer ez esatea, eskolak gaur duten liburutegi buruz, nola litzeke? Litzeke, jendeak esateulako, hor konpon. Hala da. Horretik esaten diru asko behar dela, eta jarriko nituzke adibideak, ez dakit, zuek ezautuko dituzu, nik ezautzen ditut. Eta zuek ni baino gehiago. Esan dut, zero hori, zer esan nahi du? Zero horrek esan nahi du, kasu bat kontatuko dut benetakoa. Baina zindet asko seinalatu. Hemen denak erdilen guzu beha, eta geho etxeko egoarritan denak kargo hartzeizue, eta horrela da. Baina nik, hau, ziur daki, kasu oso ondo ezagutzen dut, goitik bera. Eman nezake, egunak, kantitateak, eta denak, maila aurrian aukidet. Eta da, euskaraz ezitako eta euskaraz ondo dakien persona batek, egiten du gai mandezagun zientifikoa, ezin da gehiago zehaztu, egiten du lan bat, egiten du euskaraz oso ondo dakien, ezidan, etcétera, beste persona bat. Egiten du gaztelaniaz. Baina momentu batean, elebitasunaren legea, ikara, hau kanporatzen baldin bada, orduan zera esaten du, esaten jote itzultzaileei han lan egiten dute, hau itzuli zazue. Eta itzultzaileak esaten dute, ez, nola itzuli hau? Zu euskaduna, hau egin du, gaina hau lan oso espezializatua da, hau ezin dugu guk egin. Orduan, itzulpen hori externalizatu egiten da. Ateatzen da enpresa horretan ez dago gai horretako inor.
Baina enpresak, baizu, izan o ez izan, berdin da hor, enpresak halako korritu batzuk gara ditu. Orduan egiten du lan hori, bialtzen du, kostatu da ia 13.000 euro, eta lan hori, hasieratikan jakina zan, etzala inoako, ez da gaztelaniazkoa ere, zeu izan, esango nuke, barne dokumentu bat. Bueno, nik uste dut, zilegi dala eta modurik apalenean esan da, mesedez, ezin da izan hori horrela, eta gero, ateatzen dien liburu erdiak, daude geizki egitatuta, etcétera, ez dia egiten, ez dia aurkezten ondo, ez dia, bueno, esan nahi dut, ikusi marko dugu. Eta hori da, esate baterako, nik horretik eskatzen dut taller bat, eta, bueno, ez dakit jone dezen, ez dugu hitz egin tradiziofobiaz, eta garbizaletasunaz, garbizalekeriaz, hori da beste gai benetan. Garbizalekeria da ultranazionalismoa hizkuntzari aplikatu da. Esaten dut, garbizalekeria esaten diona, nik tradiziofobia deitzen diot. Osa, tradiziofobia da, esaten dute kamillo, baina beti esan dute kamillo, baina kamillo, kamino ematen du, ez? Orduan beti jarriko dugu bide, bai? Naiz da bide, biatik etorrikoan. Bueno, hori da ultranazionalismoa hizkuntzari aplikatua. Hori dago nun nahi. Azken honetan da benetako izurritea. Esatea zilegi bazait, baina bueno, ari naiz nola esaten da apokaliptiko jartzen. Eta gauzat esango dut, gaurko bukatzeko, gaurko garbizalekeria ez da lengua. Lengua zilegi izan. Japonen, Meiji garaian, 200 urte isolamentu eta gero, behaiek esan zuten neologismoak behar ditugu, ze bestela ezin dugu aurrera egin, da neologismoak egin zituzten. Igual euskaralean bai, baina gaur egun da, alako maskara bat, batzutan, dana, benetan, parregarria ere, noaino iristen dan jendearen disimulua, eta jendearen benetan, nola esango nuke, eta bat esango dut, eta ja bani joa, ze bestela, ja, bueno, lenguan suertatu zitzaidan, nik galdera txiki bat egin nahi nizuke. Bitzea bukatzen momentua, seme prodigoa bilatu nean. Enuen aurkizen, prodigo. Ikusi nun, Biblian ez zala saltzen. Beste modu batera titulatu dutela, ez mundu guztian prodigoa. Geo ikusi nun, tradizio zaharrean erabiltze zala, orotarikoan badago. Geo, behiratu nun, beste eluia horretzen, ez goatzen, zer zan prodigo. Oso izen arraro bat, baina hitu ez nuna, hori da, beti aukeratzen da, izen arraroena. Urrunena dagoena, F, huevo eta egetik, barkatu. Hiperprodukzioaren hori gainditzeko proposatzen duzun tailer horren, ordez ez genuke pentsatu beharko erromeria, eta erromeria egiten hasteko paganoa, eta erromeria paganoa izateko Durangoko azoka bezalakoa. Eta ez alda... Durangoko azokan hor dago, oier. Ez que batzutan, nola esango nuke, batzik, gertate zaigu, esan barra daude gauza batzuk. Durangoko azoka, huevo dago sartuta... Eta Euskal Irratian, errate gaztean, bueno, dago sartuta, ez dakiz, dena esateute inglesez, inglesa dakiten launak, oso ondo dakitenak esateute, oso gizkite dutela, baina nahiago dute. Orduan esan nahi dut, ni pensatzen dut tailerra egin beharra daola, eta esan beharra daola, bueno, elebitasunan gaztatzen, lege hori, behar dira 500 milioi, bueno, 10 milioi gorde ditzagun, gauza tajuzkoak. Bueno, barkatu gezki esanak, eta gero.
Itxiko bea. Egunon, guztioi. Eskerrik asko etortzeagatik. Gaur Euskaltzaindiak bi aurkezpen garrantzitsu egingo ditu, bi lan berri eta aldi berean zar. Uste dut, atzera begira gabiltzala, baina batez ere aurrera begira. Guain aurkeztuko ditugun bi lanetan, urte hauetan guztietan, Euskaltzaindiak egin duen lan guztia nola bildu den, nola jarri den Euskaldun jendearen eskura erabilerrez, modu modernoan, modu pedagogikoan, uste dut ikusiko dugula, eta baita, apokalipsia aipatu du Bernardo Atxagak, berak ez zuen apokaliptiko jarri nahi, eta uste dut hau lan hauek ikusita gero apokalipsirako joera pixka bat arinduko zaigula. Hementxe dugu Andoni Sagarna, lotxa ere ematen dit aurkesteak, hemen zaudeten denok ondo ezagutzen duzue, baina, bete beharko dira formalismoak eta halako gauzak eta lau hitz Andoni Sagarnari buruz. Donostiarra da, industria ingeniaria, letretako doktorea, oker ez balimanago Elujarren sortzaileetako bat, Uzein ere magina bat lan egina, Elkarren ere bai, IGIG eta arduradun da halako gauzak. Oain, uste dut, halako gauzetan erretiratua, baina beste lanetan buru belarri eta berak aurkeztuko dugu Euskaltzaindiaren webgune berria. Aurrera, Andoni. Eskerrik asko, eta egunon guztioi. Orain arte eta webo, oain web. Niri tokatzen zaiten zuzen, eta nahi nuke jartzea orgoien alba da, hori da. Webgune berria, berritua ez dakit nola esan. Berritua baino gehiago esango nukenik. Eta Bernardo Atxagak daukan trebetasun ez daukan nik metaforak eta egiteko, baino halako metafora txiki batekin eziko naiz. Arropa ikuskailutik pasa, lehortu, eta ondoren dana batera zaku batean sartzen baldin badugu, lixatu gabe, tolestu gabe, neongo dira galtzerdiak, barruko erropa, alkondarak, korbatak, danak nahazian. Eta segurazki, presaka baldin bat zabiltzate, nekez aurkituko dituzue, behar dituzuenak, eta amorrazita bukatuko duzue. Euskaltzaindiaren webgunearekin horrelako zerbait gertatzen zen. Alegia gauza asko zeuden, tolestu gabe, lixatu gabe, antolatu gabe, arazetan jarri gabe. Orain, alegin handi bat egin da bi gauzetarako. Batetik antolatzeko gauzako beto, gauzak ikusgarriago jartzeko, erabiltzaileari gauzak errazago jartzeko, eta nik esango nuke batez ere, hor dagoen aberastasuna gozatu alizateko. Hor, eduki asko egon dira daude eta egongo dira, eta orain arte zaila baldin bazen gauzak ikustea, hemendik aurrera uste dut asko ere errazago izango dela. Ni puntu batzuk aukeratu dituzue erakusteko, ordu erdian erakus litezkenak. Lehenengo eta behin, pantailara begiratzen baduzue, ikusiko duzue, lehengu itxura iluna desagertu dela, oain argitasuna da nagusi, asko ze alaiagoa da, asko ze modernoagoa da. Baina horiek axaleko kontuak dira, eta nik nahi dut barrura begira jartzea. Azteko lehen esan dizuet, erreztasun hori gauzak bilatzeko eta navigazioa egiteko, eta alaxe da. Hor, pantailaren goi aldean, lehenengo lerroak pasa ondoren, ikusiko zu Euskaltzaindia, hizkuntza baliabideak, Azko biblioteka eta artxiboa, argitalpenak. Hori dira sail nagusiak nola baita esateko. Baina horrek badu gauza hon bat, eta da beti agirian dagoen menu bat izan daitekela. Beti agirian jar daiteken menu bat izan daitekela. Eta hor daude eduki guztiak. Eduki guztietara iristeko abia puntuak.
Nahi dudala, bide batez esango dizuet, orain inglesezko hitzak eta aipatu ditu zera Bernardo Atxagak eta bat ezinbestean erabili beharra daukat. Ez dut spoilerrik egingo, ze gero etorriko da Andres Alberdi eta erakutsiko digu Euskara Batuaren eskuliburua, ez diot nik protagonismorik kenduko eta gutxiagorik ere. Beraz, hor dago, hori ere konsultagai dago, eta gero Andresek erakutsiko dizue zehaz mehatz zer den, nola erabiltzen den, eta abar. Beraz, lehenengo kontua da erreztasun hori. Non nahi gaudela ere beti menu hau biztan. Berdin dio ni ari baldin banaiz une jakin batean zesango dut Euskaltzaindiaren hiztegia konsultatzen, eta ondoren pasan nahi baldin badut, zesango dut nik, Azkoe bibliotekako zerbait ikustera, hortxe daukat, eta nahi baldin badut euskera agerkaria konsultatzera, ez dakiz urtetan zer gertatu zen, hemerotekan, hortxe daukat, beti daukat menu hau eskura. Hori oso importantea da, ze beti webguneetan askotan arriskua izaten da erabiltzaileak galtzea. Sartu nahi iztakin nora, eta bai iztakin nola irten hemendik. Piskat, pentsa, hori zuhiltzaileei gertatuko balitzaie, ze izango litzateken. Ez da zutea itzaltzera sartu dira, nobailetak ez dakite berriro kuartela itzultzen. Hori oso txarra da, ez? Eta web erabiltzaileentzat ere hori sarri gertatzen da. Beraz, navigazio erreza da, beti daki erabiltzaileak non dagoen, eta nora joan nahi duen, joaten da, eta kito. Beste kontu bat da, tresna guztietarako egokitua dagoela. Alde, berdin dio telefono berrioitako bat, smartphone bat, edo tableta bat, edo maigaineko, eramangarri bat, edo maigaineko bat, edo telebista handi bat daukazuen, beti, eta hemen ezin ditut tresna bidanak erakutsi ez dauzkagulako eskura, baina gauza bat egin dezaket, eta da txikitu zera, alba dut, dezaket, txoin, heltzen badiot ondo, nire pultsuak ez du egintzen ondo, hemen dikia, txoin, ezkeka, hain zuzen lehio ondiaren, hori da. Nik hartzen badun bautorla, izan daiteke telefono baten tamaina olako zerbait, luzeagoa nahi behar zuen luzeagoa, entxingo deu. Hor daude eduki guztiak, argazki guztiak, gauza guztiak, tamaina ontara egokituak ezer egin gabe. Ni bera joaten baldin banaiz, ikusiko ditut, biztegikoak. Eta hori baino hobeto, igual, izango litzateke, ikustea esate baterako hasierako horria, edo olako bat, argazkiak ikusiko zen ituzteke, txikitzen nola doazen, zabalera hori hartu arte. Baina eduki guztiak oso osorik ikusten dira. Beraz, demostrazio txiki bat erakusteko hori posible dara, baina gero zuek etxean edo telefonoan edo oraintxe bertan telefonoan ikusi nahi baduzue, euskaltzaindia.eus da, elbidea eta hor bertan ikusi dezakezue nahi baduzue. Beste kontu bat, eta hau bai dela benetan oso garrantzitsuan ere ustez, eta da, hizkuntza baliabideen integrazioa. Ze esan nahi da horrekin? Lehen oso zaila zen, esate baterako gai bat aldi berean edo segidan ikustea Orotariko Euskal Hiztegian eta jo dezagun Atlasean. Irten behartzen duen, joan behartzen duen ez dakiz zer. Oain, baditugu, hasteko bilatzaile espezializatuak, berezituak, esango nukenik, alegia arlokoak, eman dezagun, hemen daukat nik, Euskaltzaindiaren hiztegiarena, eta Euskaltzaindiaren hiztegian begiratu dezaket esate baterako zume hitza, eta, aurkituko dut, eta hortxe dago, bere definizioak, sinonimo edo erdi sinonimoak, eta abar, hor azaltzen dira, adierak, eta abar, Euskaltzaindiaren hiztegia dau, eta hemen badaukagu galako estekak dioen botoitxo bat. Estekak sakatuzkero, nik ikus dezaket honek ze presentzia duen Orotariko Euskal Hiztegian, baina esate baterako baita Atlasean ere, ez da hiztegi bat, baina Atlaseko informazioak ere konsulta daitezke. Espero dezagun, hori da. Eta hemen dago, eta azaltzen da, zume hitza azaltzen da hainbat mapatan. Nik bat aukeratuko dut, hain zuzen minbrera, ozie, eta abar esaten duen hori, eta irik egingo dut. Eta irikitzen dudanean, ikusiko dut gauzatxo bat, nahiko interesgarria. Eta da,
hain zuzen, hiztegian azaldu zaidan kontu bat, hemen ere argi eta garbi azaltzen dela, alegia zume hitzaren sinonimo bat badagoela, euskaraz, mimen, mimentza, mihimen, eta bar, eta hain zuzen gainera, eta filologia fakultateko ikasleentzat, nik uste, eta baita batxilerrekoentzat interesgarria dela, kontxo, begira nondik, zume eta horren kidekoak nola dauden erdialde osoan, baino begira bazterretan, hain zuzen Bizkaiera mendebaldean, eta hain zuzen, eman dezagun Lapurteran edo Baxenafarrean eta bar, mimen formazatzen dela. Hori da, datu interesgarri bat, baina abiatu gera Euskaltzaindiaren hiztegitik. Euskaltzaindiaren hiztegia ez da atlasa, baina atlasera joateko bidea badaukagu. Hori nik uste oso interesgarria dela. Hori bezala, egin ditzakegu beste gauza batzuk nahiko politak. Esate baterako, joango gera orotariko euskal hiztegira. Berriro ere, mapa hortxe daukagu, esan nuke esteken mapa, eta orotariko euskal hiztegira joango gara. Eta galderak egingo ditugu hemen, baina ara non egingo dugun galdera bat gaztelaniaz. Orain arte, gaztelaniatik euskarara orotariko euskal hiztegien ez ziteken joan, orain bai. Zate baterako, crueldad galdetuko dut, crueldad, erderaz, orotariko euskal hiztegian. Eta bilatzeko esaten diodanean, ez ditzaten esaten, baina, nik egiten baldin bat, bilaketa hori bera, osoko bilaketan, bi bilatzaile mota daudela esan dizuet lehen, bata da espezializatua, eta beste bada orokorra. Goiko hau da orokorra. Orduan, hemen hasiko gara ikusten gauza nahiko interesgarriak. Beida, hain zuzen, aukeratzen baldin baduenik orotariko euskal hiztegia, hemen hauek dira iragazkiak. Eta iragazki honek biltzen dizkigu justu orotariko euskal hiztegian dauden galdera horren erantzunak. Eta zer dira? Dira euskeraz erabili izan diren hitzak crueldad esateko. Eta badaude hor, 24 desberdin. Gupidezko hortasun, gupidagabetasun, bihozgogorkeria, tabar. Eta joan nahi baldin badu zuzenean, hau harrigarria gertatzen zaigu, odol girode, nik ez nuen ezagutzen, bai, badago, baina Larramendin hiztegian, da orte, Arrieten hiztegira pasatakoa, eta kito ez dago besterik, baina, bueno, existitzen da. Orduan, eta beste gauzatzuk ere egin daitezke, esate baterako orotariko euskal hiztegian nik galdetu dezaioket, noski sarrerak eta hori dana, bai, baina nik egin dezaioket galdera bihurri bat, eta izan liteke, aizu, nik nahi nuke jakin, ze hitz ematen diren orotariko euskal hiztegian latinetikako mailegutzat. Eta jarriko dut hemen, lat, puntu, komatxo artean. Komatxo artean. Eta esango diot, bilatzeko. Ez du ezer esaten, baina hemen bai. Hemen bilatuko dut gauza bera, lat, puntu esan dut, ez dakitago puntu dan, ez nire betaurreko igabetorri naiz. Ez dakit puntu dan daztan. Bai, hau puntu uste dala. Ederki, hemendik egingo dugu galdera. Eta azaltzen dira orotariko euskal hiztegikoak, hain zuzen, Luzko, Maru, Pako, esango du, lakarrakia, latinetik ateratakoak ote diren, bidalizale, mustela, orast, aetz, eta hola, halako zera oso bat, zerrenda oso bat. Bueno, ikusi dugu, beraz, orotariko euskal hiztegia, erderatik euskara, frantzesetik egin diteke, hau, hemendik denbora batera, espero ez oso luzera, askozaz ere aberatsago izango da. Lanean ari gera. Ez da, errepidean jartzen diren horiek, lanean ari gera. Eta orduan, lanean ari garen ez, oraindik ez daukagu mamituta zenbait desio guk nahi genukena, baina laster ikusiko ditugu orotariko euskal hiztegian bilaketak orain arte inola ere egin izan ezin direnak, ez da? Bueno, baina joaten baldin bagera esate baterako eta eskatzen baldin badegu
onomastikako zerbait, esate baterako, onomastikan, eman dezagun galdetzen dudala nik leku izen bat. Eta leku izen hori, adibidez, izan daiteke, jo dezagun Altzuruku. Bai, hortxe dago beran, bai da, ze azkarra dan, sistema. Bai, sistema azkarra da, ze nik lehen hori, galdera hori egin dudala badaki, beraz oso azkarra da. Ez pentsa besterik, haizu hola da. Eta bilaketa egiten dut, eta azaltzen zaita Altzuruku hemen, eta hain zuzen horrelaxe idazten da. Dieresiduna, eta bar, eta zalantzan euka, baina hain badakit horrela dela. Baina gainera jakin nahi nuken dagoen Altzuruku. Zer nik ez baitakit hori. Orduan, klik egiten dut hemen, eta horra saltzen zait, Frantziako kartografia ofizialean, noski, frantsesezko izen ofizialarekin, frantsesezko izenarekin behintzat, Altzuruku, baina Altzuruku da hori noski. Baina hori egin... Guten garenak urbiltzen, eta Altzurukeko hartzai bat ikusi arte. Hor dago, eta hementxe daukagu, eta gaina, handitu liteke, txikitu liteke, eta abar. Hau, ez da hain importantea nahi badezue, baina bai, batzutan gertatzen da, hemen dago meritu izugarri bat, hainbat jende aipatu beharko nuke, ze hemen parte hartu dugu jende askok. Euskaltzaindia guztia, Euskaltzaindia osoa jarri dugu hankaz gora lan hau egiten. Informatika zerbitzua, zer esanik ez, baina onomastikako jendea, atlasekoa, besteak jarri ditugu dantzan, jende pilo bat. Eta datu basea, onomastikako datu basea eramaten duen Patxi Galek, hainbeste aldiz guk insistituta, zer egin du? Euskaltzaindiaren arauetan azaltzen diran toponimo guztiak ointzat da geolokalizatu. Alegia, mapetan nun azaldu behar duten datu basean sartu. Kudeatzen du datu base hori, han joan da sartzen datu guztiak, eta orain, bilatu dugu hau, baina bilatu dezakegu banuatu. Zein nuke, eta azalduko zaigu Australia enguro ez tegin nun dagoen, han azalduko zaigu. Beraz, honekin guztiarekin esan nahi da, nola halako integrazio bat lortzen da, baliabide askoren guztien artean. Eta integrazio hori gaina gero eta handiagoa egiteko asmoa dugula. Eta baita ere bilaketak hobetzekoa. Esate baterako oso importantea da, hemen bilatzaile hau orokorra deitu dio dana. Zain zuzen, honen izaera pixkata dirazteko, zuek seguru nago Googleen erabiltzaileak izango zaretela. Eta galdetzen dezue edozer gauza, eta esaten dizue, bai, zuk egin dezun galdera horri dagozkio 1.153.627 erantzun. Eta bitako bat, edo lehenengo lauetan aurkitzen duzue, edo pikutara doaz beste 1.000.000 ez dakizen bat. Baina, gauza hon badu, eta da, gehienetan zuk aurkitzen dezula nahi dezuna. Hor, ideala izango litzake zerbait eukitzea, nik izango duan zerbait eukitzea, eta da, haizu, eta baleuka edukiak iragazteko modu bat, nik iragazten ditut batzutan edukiak, esaterako euskerazkoa bakarrik nahi ditu danean, eta esaten diot, halako hitz, baino gainera azaldu dela, horrekin batera, da, du, ez, bai, eta ez dakiz zer. Ezin bestean zehatzen dizkit, iragazten dizkit nahi ez ditudan asko. Hori, Googleek ez daukana, Euskaltzaindia badauka, behian hondik. Nik galdetu dezaioket, ze esango denik, Arkakuso, ez dakitolako, Euli, galdetuko berkatu, Euli galdetuko diot, eta Euli, iztegien egongo da, espero dut, ez nahi zai idazten, ez betelako kursorea sartu. Euli, besta izea azalduko, ideerik ez daukat, orain goze zerrez, baina... Ari da, bai! Zenbat eta 287.
Aizu, baina hori exagerazioa da, eta zer dira horiek? Azteko, ez dit edozein ordenatan eman edukia, baizik eta lehenengo eta behin Euskaltzaindiaren hiztegia. Araua izan daiteken guztia, araua den guztia, azaltzen da lehenbizi, eta gero-gerokoak. Hori da, aurrerapen bada. Gero dator, orotariko euskal hiztegia. Hiztegiak azaltzen dira lehenbizi. Eta gero etorriko dira beste gauza batzu, baina denak, eulitxo hori, eulimando, noski hiztegikoa dira horiek guztiak, baina agian, niri interesatzen zait, ia auspoan hori erabilotean, bai, 20 agerpen azaltzen ez, auspoar bildumako ale asko daude Euskaltzaindiaren webgunean sartuta, zen, kontxo, eta nola erabiliote dituzte, nola erabiliote dute bertsolariek euli hitza, eman dezagun beren metaforetan. Bat baldin bada oso astuna, beti aritari dena, behar izango ze, ez dakit mandeulia dela, edo olako zerbait. Igual jakin nahi nuke. Hemen daude 20, aizuta hemen, Ramon Artolaren zera, bertso bilduma bat dago, birikiko dut, euli hori nun agertzen dan. Eta oraindik ez gara iritsi, orain hau irikitakoan euli hitzean azaltzera zera, pantalla, horria. Laguntza txiki bat ere eman diezaguke zerak, Googleek, ez da, eta nik esan dezaioket aizu, ezaiazu mesedez euli hitza, nun azaltzen den hemen, zakurra eta eulia ipuin batean, baina ez hori, 27 bidera aipatzen da obra hortan eulia. Eta jungo nahiz bestera, eta hemen dago, bertso batean, eulitxar bat zan denen erdira atera, eta gizer. Urrengora joango nahiz, hortxe da, kendu nazak eulitxar hori bizkarretik, eta bar. Bueno, beraz, ari gera, auspoa, hiztegiak. Eta beste hainbat eduki, ze 200 ez dakizen bat baldin bat zeuden, euskalo, besteak nungoak diren, pentsatzen eta atlasekoak izango dira batzuk, eta abar. Beraz, labur bilduz. Errez da edukietara iristea, eta gainera, edukiak beren artean dituzten harremanak arakatzeko sistema ezin hobea daukagu. Informazio asko manejatzen da, baina ez hori bakarrik, gainera, hauta daiteke. Baea pasa daiteke eta bilatu justu guk nahi dugun lekuan nahi duguna. Hori oso importantea da. Zer dago horren atzetik? Benetan garrantzitsua izan da, eta lan hori pisu handikoa eta garrantzia handikoa da. Honen atzetik dagoena da tesaurus bat. Alegia, Euskaltzaindian dagoen eduki guztiaren sailkapena dago eginda. Orduan, badakigu zerbait orotariko euskal hiztegikoa den, euskera agerkarikoa den, plaza berrina azaldu den, edo auspoakoa den. Badakigu. Eta orduan, gai gera, bilaketak egiten direnean, danak ematen dizkigu, baina gai gara esateko, aizu, mesedez, hemengoak bakarrik. Besteak ez zaizkit une honetan interesatzen, beste batean behar bada bai. Beraz, hori nik uste nahiko garbi ikusten duzuela hemen. Beraz, hori izan nolabait hizkuntza baliabideen integrazioa, eta hor daude, sartuta, Euskara Batuaren eskuliburua, gero Andresek azalduko duena, sarean, konsultagarri, hiztegiak daude, korpusak, ez nahi sartu 20. mendeko korpusean eta lexikoaren behatokean, baina baita ere, hiztegian konsulta bat egiten duzun bezin leizter, hemen txedauzkagu hain zuzen gainera. Nik aldetu ezaketa, 20. mendeko korpusean hitz hori nola erabili den, eta hemen azaltzen zaizkigu, agerraldi guztiak, garaizgari antolatuta, eta barre testu inguruekin, eta zain zuke, zuzenean joaten gara, ez dago ibili behar, algebra berria ikasten hori egiteko. Atza nahikoa da. Atza telefonoan liberatzete bestela xagua. Gero dauzkagu, eta hori esan beharrekoa da, argitalpen guztiak eskura. Adibidez, euskera agerkariaren hemeroteka, hori zen alako misterio bat, niz esango dut, grialaren parekoa edo lako zerbait, baina hemen badauzkagu azken zenbakiak, esate baterako bil nahi baldin baditugu, eskatzen ditugu, nahi baditugu eros ditzakegu, eta nahi baldin badegu ikusi, hemerotekara joan besterik ez daukagu, eta hemerotekan ere hor aurkituko ditugu azkenekoak eta lehenagokoak. Alegia, lehen aroa, 1989-tik 1988-ra, orduan sartzen bat nima naiz hemen, zar-zarrak ere aurkituko ditut.
uste beste sail bat aukeratu dudala, baina, ulertzen duzu, ezta? Eta abar. Hor daude baita ere, bildumak, Iker bilduma, esate baterako, eta horrelakoak. Testu funts osoa, eta horietan ere bilaketak egiten dira, berdin. Gero, gauza bat oso garrantzia handikoa gizartearekiko harremanei dagokienez. Da, etengabeko informazio berritua euskaltzaindiari buruz, euskaltzaindien gai buruz, eta abar. Batetik daukagu plaza berri, ezagutzen duzu, segurazki lehendik ere, eta hor dauzkagu, bai plaza berri ordenatua gaurtik hasita atzera, edota, badaude, eskarrik asko, badaude horre hemeroteka bat badago, eta konsulta daitekena, ezta? Agenda, ze ekitaldi, ze ospakizun, zer izango dira datozen egunetan, eta ze izan ziren historikoki, ikusi daiteke. Bueno, Euskaltzaindiaren gauza polita ikusi nahi ditunak, hemen daude zerak, erakusketa virtualak, liburu erakusketa bat, ez dakiz zer, bideoak, eta bar. Eta, gaur egun oso garrantzitsua dena, sare sozialetarako sarbide zuzena baita ere. Hemen goien ikusten dituzue, Facebook, Twitter, YouTube, eta Instagrameko zerak, ezta, estekak. Eta ointxe bertan, zertan ari garen jendeak ikusiko du behar bada, ez dakit, Ameriketatik edo nondik, eta ez da narzisismoagatik, esan nuke da, erakusteko zuei, hau ikusten dela zarean, klik pare bat eginez, ez dakit da hemen atzean, ez da, hemen egongo da, bueno, beste pantalla ikusten da ez dakit zergatik, baina, ni leheno ibili naiz, pantalla ikusten delako, badakit, baina luke ikusi behar, ulertzen zo, elitzateke ikusten, beida, baina, bestea izkutatu da eta baina agertzen da. Piskatxo bat motel ibiliko da, segurasko, gauden lekuan egon da. Baina, esate, hementxe azalduko da, azalduko gera edo azalduko naiz, ez dakit. Klaro, azaltzen da pantallakoa. Bai, oain ulertu dizut, barkatu, ni ere bakizu. Mantxo xama, dibiltzen naiz batzutan da, oain goan bintzat ala izan da. Bueno, hori, esan nuke, gaur egun baliabideak, sareak eta barrire hortxe daudela, eta horrek, badakizue, gaur galdetu diate Radio Euskaditik, ¿están ustedes satisfechos con el trabajo realizado? Erantzun dut, afortunadamente no. Esan diot, ze esan nahi dut honekin, alegia, ez garela konformatzen da gutxiagorik ere. Egin dugu alegin bat, alegin luzea eta jende asko saiatzea eskatu duna, eta hemen ikusten dutzaterako Aitor Maritxalar ezinbesteko izan deguna lan horretarako, eta Elkarmedia enpresa ere bai, Euskaltzaindiko esan dut arrotu dugu etxea Goitibera, eta jarraitu behar dugu jende honi danai etekina ateratzen. Hau ez da bukatzen, liburu bat egiten duzunean, Andres Egorrek ekarri du Euskara Batuaren eskuliburua eta hori zaharkituta dago. Zer egingo dugu, paperen ateratzen dana, hortxe dago, fosildua. Baina jarraitu behar dugu, jarraitu behar dugu online bertsioarekin, konsultako betzen, eta bar. Berdin beste gauza guztiekin. Esan dizuet, orotariko euskaliztegiak oraindik sorpresa politak eman behar ditu, baina txoen pixka pazientzia izan. Eta atrasak ere bai, eta bar, ez? Beraz, pazientzi pixkatu izan, eta erabili, mesedez. Ez dela gertatu gero, bestela Bernardo Atxagatorriko zaigu, eta esango izango, nola talerrik ez dagoen, hau ez da erabiltzen. Talerrik bere erabil daiteke, Eta hoxe, ez dakik galderarik edo inei zuen, edo zera. Eskerrik asko. Hoi edanantzat, Hau edanantzat dira hoiek. Ez dakit astiri badagoen galdera bat egiteko, edo bestela bukaeran, edo nola nahi dezu egitea, ez? Andres, ordu, venga. Listo.
Berandu gabiltza, beraz, az gaitezen, denbora gehiago galdu gabe. Hementxe ditugu gurekin Andres Alberdi, Alfonso Mujika eta Pascual Rekalde. Aurkeztuko digute Euskara Batuaren eskuliburua. Papera hori ikusten dezute, paper eskuliburua, eta Andoni Sagarnak esan duen bezala, jarria dagoeneko webgunean ere. Hasi baino lehenago, aurkeztuko ditut hirurak izan dira, lan hori egin duten batzordeko kideak, izan dira gehiago ere, batzorde suntxikorra zan, suntxitua dago, baina batzordekideak hemen ditugu bizi-bizi, eta esplikatuko digute zertan dan lan hori. Andresekin hasiko naiz, bera izan baita lan honen egile, zuzendari, koordinatzaile, eta gainerakook lagundu besterik ez dugu egin, eta ohartxo batzuk egin, eta hola. Andres Alberdi Gipuzkoako Getarian jaiotakoa da. Urte luzetan Elgoibarko Euskara Mintegiko koordinatzailea, filosofian lizentziatua, Elgoibarko Institutuko Euskara katedraduna, Eima estilo liburuaren egiletako bat eta koordinatzailea, gaur egun Euskaltzain urgazlea, korpus batzordeko kidea ere bai, oinarrizko gramatika eta beste lan batzuk egin ditu, naiz luzatuko, zer den gehienok ezagutuko dezute. Pascual Rekalde, bera ere Euskaltzain urgazlea, Amaiurren sortua, Euskal filologoa, gaur egun euskara itzultzailea, beste lan asko ere egiten ditu, batzorde eta lantalde askotako kidea, gramatikakoa, korpusekoa, euskalkietan ere badabil, egin izan ditu, idazlanak, bastango izkerari buruz, eta bar, eta azkenik Alfonso Mujika, denentzako ezaguna, donostiarra, hainbat saltxatan ibilitakoa euskalgintzan, aekan, Eluiarren zerreztu egin, teknikari, itzultzaile, zuzentzaile, beste hainbat batzordetako kidea ere bada, esonomastikako batzordeko idazkaria, terminologia batzordeko kidea ere bai, bueno, enaiz luzatuko. Gauza asko dazkate esateko, oso interesgarriak, nire aldetik bakarrik esan nahi dizuet, iruditzen zait urte hauetan, hasieratik, 100 urte hauetan Euskaltzaindiak bildu duen urre gorri guztia, ointxe Andres Alberdik indula dena jasotzeko eta modu pedagogikoan eta didaktikoan aurkezteko modua, eta badakizute, urre gorri ja argitara atera behar da, dirdir egingo badu, eta ea ba. Eskerrik asko. Atzo Bernardo Atxagak esaten zuen Arantzazuko egutegiko horritxua eskuen zuela gauza ederrak askotan miniaturetan egoten direla. Gurea ez da miniatura, 600 gehiago orrialdeko liburua da, paperean, sarean ere badago. Eta nolabait ere, hola ja, hasieratik bertatikan, testu inguraren jabe egin zaitezten, hortzen duzue pantailan, bai titulua eta baita ere kontra azalean datorren testua. Titulua ikusiaz, bere alako hartuko zeate Euskara Batuen eskuliburua, ebe, naburu modura emanda, eta gero azpian, atik zetara zalantzak eta argibideak. Behar bada, erderazko liburu batzuen oi hartzuna edo itxiko zaizue, dizionario eduraz edo tiportara, bueno, badu hortikan. Marko nagusi hartzeko kontrazalea meitu zer diogun. Gero hauek segetuko ditut, mamituko ditut. Euskara Batuaren eskuliburuak ez dakar arau berririk. Euskaltzaindiak Euskara Batuaz gaur daño emanak dituen arau gomendio onespen eta irizpinak, eta ifrentzuz
baita esangabeak ere, era didaktiko eta divulgaziozkoan birformulatzea du helburu. Asmo horrekin, 7 alorretako kontuak dira: lexikoa, kalkoak, morfologia, sintaxia, onomastika, euskera eta ortotipografia. Fitxaka lan hain da, 1258 sarrerak eta eranskin gigarri batzuek osatzen dute liburua. Haietako bakoitzean argi eta berari adierazten da euskaltzaindiak zer duen arau moduan emana eta zer ez. Arau gisa eman gabekoetan, ulertu behar da jarraibideak ez direla arau emaile. Gomendio edo bezpen diren neurrian, erakutsi nahi dute bide horretatik komeni dela batasuna egitea. Euskaldun, eskoladun edo alfabetatuntzako eskuliburua da. Hau da, irakasle jende, idazle, hizkuntza teknikari, argitaletxeetako hizkuntza zuzentzaile, itzultzaile, edabideetako kazetari esatari eta hizkuntza kontuetan jakingura duen edonorentzako jarraibidezko liburu praktiko bat alegia. Pertsona horien eguneroko premien asegari jokatu nahi du. Paper gaineko konsulta egina ezkero, ni honekin moldatuko nahi zoindik, tresna berri hauetara ezin jarritan abilda, baina aukera badago sarean ere. Andonik esan dizuen bezala. Zehatzen hasita, esan behar dago liburu hau, nola baite eskaera baten ondorioa dela. Euskaltzaindiak eskatu zigun liburu hau egiteko eta garbi izan zigun, hor, kontrazaren esan dugun moduan, era didaktiko eta divulgaziozkoan 7 alor horietako kontuak argitzeko. Horretan saiatu gara, eta horretan saiatzeko hemen lana handia zegoen, eskerga zegoen, eta bakar baten lanak hau esun errendituko, eta talde bat, lan talde bat eratu genuen, Irenek esan duen bezala. Irene bera ere lan taldekoa da, hemen 4 gaude, 8 gara danera. Bosgarrena, Jose Agustin Arrieta, idazlea, zautuko duzuen oski. Igone Etxebarria da, beste bat, Patxi Petrerena dugu 7. eta Allande Sokarros da 8. Kontua da, talde heterogeneoa behartzen lan hau egiteko. Euskararen ahalik eta erabilera eremu gehien ordezkatuko zituen taldea. Orduan, talde hau osatzeko, kazetaritzako jendea, irakaskuntzako jendea, literaturako jendea, itzulpegintzako jendea, euskararen divulgazio eta edatze munduko jendea bilatu zen. Eta baita ere, euskalkien talaiatikan ere, nola baita ere, honi neurriak hartuko zizkion jendea. Eta igone daukagu, nola baita ere, mendebaldetikan edo begira, eta ekialdetikan daukagu Allande Sokarros. Lan ordu askoren emaitza da, lana hemen luze jo du, eta 3 urteko ibilia du lanketanek. Sakontze, ukitze, adoste lana batzuetan ez baita izan, xamurra eta erraza. Aurrera baino lehen, eskertza. 5 pertsona aipatuko ditut, gehiago aipatzen dira hitz aurrean, baina 5 aipatuko ditut. Alde batetik, aurrena, eta ezer baino lehen, izagaldekeak gora aintzen du eta, Andoni Sagarna eta Miriam Urkia aipatu behar ditut, euskaltzain osoak, zergatik, atalka lan hain dugu, eremuka, alorka, eta lehenengoa egin genuenean izan zen lexikoaren egin genuen lehenengoa. Eta, kontrastea behar genuen, eta Andoniri eta Miriani bezatu genion dokumentu hori, eta goitikan bera miatu zuten, zuzenketak egin, eta ekarpenak egin, eta, ondo konpunu ginen. Baina etorrez ziren beste eremuak ere, eta, ondo konpontze ginen ez,
Alegia, goitik hanbera liburu guztia aztertu dute eta, bueno, galbae hori, eukita berme hori badaukagu. Eta beste hirurak nolabait ere, ja, alor teknikorako etorri eta aipatu behar ditugu taue dira. Aldeatikan, edizioanetan ibilidan txantxon zubeldia, bestadetikan diseinua, maketazioa eta azala egin dituen Itziar Olabarria, eta hirugarrenik edizio elektronikoaren ardura izan duen Aitor Manitxalar eta Zaldea. Azken batez, elementu hauek begiz soliz eta zehaztasunez, eta beti gainera trempo honien, eman dizkigute beren iritziak eta beren lanorduak. Aurrera egingo dugu. Euskara Batuaren eskuliburua, helburua. Helburuak, amaika jarra ditezke, bostera ekarri ditut. Labor esateko, hortzen, Euskararen Batasunaren bidean, Euskara Batua zer da? Euskararen Batasunaren bidean, euskaltzaindiak esandakoak erraz, azkar eta modu erosoan konsultatzeko bitarteko izatea nahi genuen. Orain jokoan askotan, duda izan ezkero, etzen lan erraza egitea arauak non begiratu behar ziren. Sakaban alta zeuden, askotan sailkatu gabe zeuden, alegindu gara hemen ordenatzen eta modu eroso eta ulergarrian aurkezten. Askotan gainera, hizkuntzalari izan gabe ere, hortan, alegindu gara bintzat, ulertzeko moduan jarriaz gure fitxak. Kontsultak erraz, bademekun moduko bilduma osatzea izan da asmoa. Horrelen, biltegia tailerra ikatzen zuen, zeak, Bernardok hortikan badu. Toki bat non gauza asko biltzen den eta nondik gauza askotara bialtzen den. Ez da gramatika bat eta ez da estilo liburu bat, ez da metodo bat, azken batez da modu praktikoan erabiltzeko eskuldiburu bat, manual bat. Eta, bueno, demekun modura, hor, botikak edo, begira daitezken moduan, hemen gramatika kontuak, onomastika kontuak agertuko dira. Hirugarren helburua beti garbi izan duguna izan da, ondo zedarritu, markatu, izan nahi ditugu zer dagoen arautua eta zer ez dagoen arautua. Askotan, norazen ibiltzen gera eta, arautu aldago. Bueno, hori berariaz markatu dugu. Alegia, notario lana egin dugu, saiatu gara bintzat, jefearen moldera jokatzen. Notario lana egiten saiatu gara. Orduan, aldeatik handaukagu, korpus arautua, hori beti kolore urdinez markatu dugun erreferentzia modua eman dugu, eta gero bezaletik handaude irizpenak. Eta irizpenak guk deitzen diogu, batzorde, lamatzorde batek, edo dela onomastika batzordeak, edo dela gramatika batzordeak eman dituen irizpenak, edo eta euren produzioak, adibidez, eglu erruz erabili dugu, gramatika deskriptibo modura edarra dalako, eta, baliagarri izan zaigu, erabat. Diagoneteko galde erantzunen bilduma ere erabili dugu, guitikan bera aztertu dugu, orotarikoa erabili dugu, eta baita ere erabili ditugu EIMak publikatutako 9 liburukiak. Azken batez, EIMak publikatutako hauek, euskaltzaindiak berak, nahiz eta bere produktuak ez izan, honetzitako liburuak baitira. Orduan, egina dagoenez, logikoena zen horiek ere erabiltzea. Baina, beti ere, muga garbi markatuz. Zer dagoen arautua eta zer ez dagoen arautua. Arautu baldima da, bete beharreko izango da, bestea, nolabait ere, bide markatzaile edo jarraibide izango da. Esaten dudanean, zer da korpus arautua, nik uste denok burutan garbi hartuko dugula, euskaltzaindiak Euskara Batua martxan jarrin zuenean 78an ordutik gaur dainoko arauak. Arau horiek, batzuetan arau erabiltzen dugu, baina araua dira, edo gomendioa dira, bere garaian erabakia erabiltzen zen hitza, nola baitere, euskaltzaindiko osoko bilkurak onartutako materiala dago hor.
eta markatuta daude kolore urdinez erreferentziak. Beste guztia ulertu behar dugu dela irizpena edo onespena. Eta horiek bidea markatzen dute, baina horiek ez dute nolabait ere morrontzarik sortzen. Horiek gainera, sarekoan, sarrera bakoitzak, gero ikusiko dugu, sarrera bakoitzak ez paperekoan, ze bestela asko luzatuko zen, paperezkoan ez dugu hori sartu, atalotxo hori sartu, baina bai sarekoan, fitxa bakoitzak bukaeran dauka alako gehiago jakiteko. Eta da, gu geuk fitxa horretan landu duguna, nondik atera dugun, eta norbaitek horiek kontrastatu nahi baldin baditu, edo gehiago sakondu nahi baldin badu gai horretan, hotzen dauzka bideak. Horiek sarean, geho ikusiko zue, klikatu eta automatikoki bertara eramango gaituzte. Bale, momentuz, eta beste, begian zegatik ez. Bueno, bale, ondo, ez. Bueno, laugarren helburua, beti aurrean izan duguna da, Euskaldun alfabetatua izan dugu hartzailea. Horri begira jardun dugu, eta lehen, kontrazioan irakurri dudanean, irakurri izkitzue, gutxi bera gure, aurreko aldian zeintzuken euskan irakasleak, eta bidetako jendea, eta bat. Horiek azken batez, ez dute behar, hau, erauntakorik ikasteko, baizik eta konsultak egiteko. Eta askotan dira, konsulta azkarrak egiteko, horiek izan ditugu aurreko aldian. Eta aprobetxatu izan dugu, eta bosgarren helburua, nola baitere euskaltzainen arau gomendio hauen pedagogia egiteko aprobetxatu dugu. Zestan nahi dugu honekin. Askotan, iritzia da euskaltzaindiak arauak aldatu egiten dituela. Eta sumatu dugu askotan jendeak hori horrela dela pentsatzen duela, ulertu ez duelako gauza bat, edo eta ez dakielako gauza nondi noa dijoen. Hortan, saiatu gera, nola baitere, azpian, esplikatzen, asuntu bakoitzak, ze esplikazio daukan. Adibidez, asmatzen dudan, sartzen sarean. Zartuko nik hemen. Ez, baina... Bai. Baina aztu egin zait adibidetarako zein izen euskan apuntatuta. Adibidez. Bueno, a ver, bai, listo. Ambulategi. Askotan denok, eta txoin, ez nahi zatuko gara. Zer gertatzen da? Jende asko esaten du ambulategi? Ambulategi euskaritza, ez? Ambulatorio, hori ez du euskera? Eta, euskaltzaindiak erabaki du, ambulatorioa jo dela. Zer gauza. Bueno, aprobetxatu dugu, eta fitxak nola landuko dugu ambulategi hitza ez dago ondo sortua. Erdal hitz mozorrotua da. Ambula hitzik ez dagoen ez euskaraz, horren gainean ezin da hitz eratorririk sortu. Egokiak ambulatorio eta osasun etxe dira. Nola baitere, elmarkatu egin dugu euskaltzaindiaren aukera horrek ze sostengu daukan. Edo eta sarrezakego, detailtxo, txiki jadia, bezala bilekin sartzen baldin magera, zerratikoan orkestra. Eta ez orkestra, beti alasan dugu. Orkestra, ikusi, eta gero, paindizi bitartian, gorriz orkesta daukagu, gorriak beti ere, zen nahi du, euskaltzaindiaren gomendioz, hitz horiek
baztertu behar direla, hori da nazioarteko forma, eta ohikoa iparraldean. Kokodrilo eta orkesta gisakoak gaztelaniaz bakarrik erabiltzen dira. Orduan, helburu hau ere izan dugu. Horiek ziren asmoak eta edukia asmo horiekin nola landu dugu? Lehen esan dugu, honek ez dakar arau berririk. Hemen daudenak euskaltzaindiak esan edo honetsiak dira. Eta eduki horiek nondikan zurrupatu ditugu liburu honetan sartzeko, 4 iturri nagusi izan ditugu. Alde batetik, arau guztiak ekarri dira ona. Ez dira ekarri arauak dauden moduan, batzuk bai, beste batzuk, beste erabatera muntatu dira. Ekarri dira baita ere, euskaltzainien hiztegiko ohar batzuetan ageri diren konstatazio batzuk. Zuek hartzen badin baduzu, adibidez, jolastu aditza, hiztegian, barrenian, behian, han ikusiko duzu, oharra. Honek orain artean izan duen erabilatorara, ez da honela komeni da. Hoi edanak ditugu aztertu eta horko, erabilienak edo horiek ekarri ditugu. Ez ezagunak ziren neurrian, lagin ditugu, praktikotasunik ez dutelako. Baina beste horiek harrapatu eta ekarri ditugu. Horiek osatzen dute bigarren sakua. Hirugarren sakua da Jagoneteko galde erantzunen datu basea. 620 galdera erantzun daude Jagoneten. Lexikokoa, morfologika, sintaxioa. Hoi edanak irakurri ditugu, edanak aztertu ditugu, eta horko batzuk zarkituak zeuden, beste batzuek ez ziren hain horko, baina esanguratsuenak ekarri ditugu, eta horiek osatzen dute hirugarren sakua. Eta laugarren sakua da euskaltzaindiak erabaki gabeak, baina estilo liburu berrietan da, imako eta matetz ere, ortotipografiaz dauden goraberak ere ekarri egin dira. Pentsatuz, gaur egun euskaldun alfabetatu batek dituen kezken artean, ortotipografikoak asko dira. Egina dagoen ez euskaltzaindiak hori honetxia, aprobetsa dezagun, ez da arau, baina aprobetsa dezagun jendeari esateko, betu bidea, arraibideak, hau etxe dira, eta, josazu momentuz, hortik. Edo, baita ere, laugarren saku hortan sartu ditugu, gaurko erabilera, inongo gramatiketan da behar, gramatika, nuke etxekoetan, ageri espadira ere, kanpokoetan bai, esaterako, gorri kolore. Asko etxuten da. Gorri kolore. Hala, kolore gorria. Tipo hortzakoak ere, detektatu ditugu eta horiek ere karri ditugu. Urrengo, urratxa, zein izan da? Urratxa izan da, hauen nola landu behar ditugu. Eta gauza bat da, guk geuk nola landu ditugun egile modura, eta gero hauek nola emango ditugun. Guk geuk lantzeko intuguna horiek 7 alorretan jarri. Gora bera lexikoak, gora bera kalkoak, bestanatikan, sintaxia, morfologia, onomastika, ahoskera eta ortotipografia. Eta banan-banan joan gera alorka lantzen. Gero, horiek nola eman? Bueno, eman ditugu, alde batetikan, paperezko moldean eta digitalean, eta eman ditugu 2 multzotan. Multzo bat da muina, esango genukeena, 1.948 fitxa egin dira, usatzen dute muina, baina gero baita ere halako eranskin aberatz bat ere jarri dugu. Muina osatzen duten fitxa horiek, liburuan, bata, beste naztetik handatoz, alfabetikoak jarrita, atik zetara. Horiek sarean, horrela ezin dira ikusi, lista zerrenda ikusi daiteke, baina sartu, banaka-banaka sartu beharko da. Eta, gero, dauzkagu eranskinak. Hartzen baldin baditugu, hain sartuko nahi hemen, behitu, hitzapaino askotan, balio handieko, direlako, behitu, lehenengoa hartzen baldin badego, mateko aldet. Badator. Behitu, lehenengo sarrera hor, bere zenbakita guzti, eta fitxa haguita zenbakituta dago, gero aurkibide analitikotik honea bialtzeko,
Begira, bai, haustea lehenengo fitxa, behitu nola daukagun landuta. Euskeraz, abildua deritzo, eta helbide elektronikoetako nazioarteko ikurra da. Zenbait aplikazio informatikotan ere erabiltzen da, adibidez, Twitterren, Instagramen eta beste batzuetan. Hau guk esateko, nun oinarritu gara, euskaltzainien hiztegian. Eta, bueno, hemen klikateko bagendu, eta paper ezea da, honen PDF-a da, hori digitalean sakatuko bagendu, hor ateako litzeiuke euskaltzain hiztegiko sarrera. Bigarren paragrafuan, euskaltzaindiak ez du araurik eman A bilduaren erabileraz, baina badira azken urteotan gizartean zabal edatutako ohitura batzuk eta haietan gomendio hauek ematen dira. Nola irakurri behar da hori, eta helbide kasu marka lotu behar izan ezkero, marratxua erabiltzen da, Norabaite, bi konsigna labur. Lehenengo, sarrera dugu hori, bazen bigarren gora. A, interjezioak A, E eta O dira, eta ez H-rekin. A, ikusi banu, A, ze hona zaren. Nun oinarritu gera, hortzen daukazue, araua. Hiru, A artikulua eta bat zenbatzailea. Hemen katalogatu dugu, baina hor iten dugu beste tokira batera bigaldu. Lau, A galde partikula. Era onta, guaz. Bost, A itxatxia. 6, eta abar, kalko gora bera. Abere eta abel. Bi, hitz hauek noiz nola. Abel aldaera ageri da aspaldiko hitzetan. Hots aldaketarik gabekoak hobesten dira ordea forma berrietan. Euskaltzainien hiztegian oinarritu gera hori esateko. Eta hor aldamen ikusiko duzue beste ikur bat. Dik plus. Honek esan nahi du, askotan, detailezko datu gehiago ematen dira, edo eta berez oso luze atera zaigulako fitxa induguna da hori paperean ez eman, baina bai digitalean. Orduan, esaten ari gira paperezko egin baldin gaude, digitalean kontu honetaz gauza gehiago badaukazu. Aberia matxura. Abisatu aditza kasu honetan. Egoaldean dio aditza da. Apaizari nork abisatuko dio. Usi, adibideak eta testua, eta tipo diferentez eman dugu, apaizari nork abisatuko dio. Abisatzen dizuet, engainez zaitezten. Eta ifarraldean, hau du aditza da. Apaiza nork abisatuko du. Abisatzen zaituztet, engainez zaitezten. Euskalkin araberako dio du erregimen bikoitzak aditza hauetan ere ageri dira. Joko hau hemen gu hegoaldean nor-nori nork eta ifarraldean nor-nork, hauetan ere gertatzen da. Bakean utzi, deitu zaitu, deitu dizut, entzun zaitut. Hau da. Bide hortatik nolabait ere jendearen buruan, gauzak abizten eta deitura. Ez dira beti erabat sinonimoak. Sinonimoa dira familia izena adirazteko, adibideak. Ez dira beste gorabera hauetan. Adverbiok eta deklinabidea. Deklinabide jokuan hitzek, lekuzko kasuetan pentetiko hartzen dute. Adibidez, zuaitzetik, baina baldin bada adverbioak ez da etik hori ez du hartzen. Zer usaten hemenetik, etxek eta hemendik, edo hemengo, ez hemeneko. Tipontako esplikazioak dijoaz. Eta, esan dizuet, hola dijoa, fitxa bakoitza eta gero eranski batzuk ere baditugula. Eranskinetan zer sartu ditugu? Paperian, noski atzean dijoaz, gero ikusiko dugu, sarean horiek nola biztaratzen ditugun. Lehenengoa da glosario bat sartu dugu. Kontua da, naiz eta Euskaldun alfabetatua izan liburu honen hartzailea, askotan ez da bera gramatikaz jantzia. Eta izen laguna aipatzen dugu, eta adjetiboa, nola baitere, horiek ere marko batien sartzeko, atzeko aldian, ematen da esplikazio bat. Edo, askotan testuan, aspektu puntukari erabiltzen du. Askotan,
sarrera bakoitzean hori esplikatzen aritzeak testua luzatu egiten du. Eta hori, hori bider gauza bera esateko, bueno, behin berra da esango dugu, baina gehienetan ingo duguna da, bueno, joan zaitez glosariora, bueno, ahintzen. Logikak ahintzen du, glosariora joan beharko dela hori konsultatzera. Bigarrengo kontua hemen, bueno, hemen beste kontu bat hau ere mimoz antolatu, lehenago beste bat. Gaur egun, euskaltzainak oraindik ez dauka emanik araurik puntuazio marken inguruan. Baina gaur egun, euskaldun alfabetatu batek, gutxienez marko bat behar du, bere buruan nondik anora ibili jakiteko. Bueno, badauzkagu hor hainbat eta hainbat estilo liburu, hau serio landu dutenak, baita ere Eimarako Joan Gartziek egindako liburua ere, Unibertsitateko bat beste bat, bueno, hori zurrupatu ditugu eta horien anparoan montatu ditugu hemengo barne arau hauek. Beste hirugarren eranskin bat, eta hemen ere ordua sartu ditugu, torrikoa, bila joango naiz. Ez du nahi? Zalantza eragiten duten zenbait hitz eta izen berezi. Zerrenda berezi bat egin dugu. Hemen kontua zein da? Kontua da, askotan, ez dakigula, zein hitztan, nolabait ere, Euskal Herri guztian edaturik dagoena, eta zein dan, orain sinonimoa izan daitekeena, baina behar bada Euskal Herri guztian edo osoan ez dana erabiltzen. Hemen egin duguna da, edo beste batzu dira, baztertu beharrekoak, edo gomendatzen euskaltzainek, horiek baztertzeko. Horiekin zerrenda bat egin dugu, bueno, konsultatzuek egiteko, edo baita ere norberak bere buruaren errepasoa egiteko, nik gabe nola biltzen ditut, ez? Pista neuki, A eta A, kontxo. Atxegabe duk. Era ontara joan, zein ona, zein ez ona. Eta hemen, bada beste zail bat, adibidez, beltzez, gorriz da baldin bat dago baztertzeko gomendio egiten dugu. Beltzez dagoena batzuek, beltzez lodiz datoz, da beste batzuk ez datoz lodiz. Horrekin zera ditzera eman nahi dugu. Bilak, bi moldeak direla erabilgarriak euskera batuan, bilak. Baina jakintzatzu, nola baitere euskaltzaindiak, ez dakit lehentasuna, baina edadura zabala baduelako, tradizio handia baduelako, edo lodiz dagoena nola baitere lehen hobetsi esaten zen. Orduan, hemen ere ikusiko duzue, zerrenda bat egin dugula, eta ikusi, kuaderno kaier, bai, ingurrazti, ez, kuaderno ez. Gorriz datozenak ez erabiltzeko, dira, ingurrazti, behitu, ez dago parentesi bitartian, horrek esan nahi du, iztegian ageri dela. Kuaderno, parentesi bitartian jarri dugu, iztegian ez dago, baina hausartu gara esaten, hori ere ez dala erabiltzekoa. Eta hitz, hau gain baita ere, hemen tartekatu ditugu batzuetan izen propioak. Askotan, adibidez, Ernio, atxerik gabe, edo Donibane Loitzune tezetarekin, Loizune, hau da, askotan, nola baita ere, fallo egiten dugun, faltazten ditugun hitzoiek ere, hemen txen zerrendan ikusiko dituzue. Beste, eranskin bat, kalko nabarmenak. Erosioa ikaragarria da, eta, norberak indezak errepasua, bere buruarena, eta ikusi, nolabait ere, kalkoen dokumentuan landu diren kalkorik nabarmenak edo ekarri ditugu, eta hemen inditugu kuadrotan sartu. Ez? Anitz, ideologia anitza baztertzekoa da. Jende anitza baztertzekoa da. Hau etxe dira aukera egokiak. Nun oinarritu gara, joan zaitez fitxa ontara. Paperian joan zaitez fitxa ontara, digitalen baldin bagara, zanpa, zazu hori. Eibartar kaleak, Valentziar laranjak ez, horiek ez, behitu molde egokia zein dan. Hori nun teorizatu dugu, hortzen. Orduan, hori dugu beste sail bat dago hemen. Gero, klasikoak diren dekinabide taulak, hortzen daude.
Sartu ditugu baita ere adiz paradigmak, sartu ditugu, eta batez ere ben dituko naiz, adistrikoenak sartu ditugu, danako sorik ezin ekarri, nola baita alako estrato bat egin dugu, eta seinalagarrian sartu ditugu, baina pistak emanez, nahiz eta danak paradigma guztiek ez egon, paradigma horiek norberak garatzeko moduan mentalki bide saiatu gera, eta gauza bera egin dugu baita ere aditz alokotiboarekin. Hau arauan dago, baina arauan, induguna da, hau laburtu, eta, sailkatu, indikatiboan naiz, ikusi, naun, taka, baldintzazkoan, ahaleran, nori moldea, nora baita ere, momentu batien behar baldin bateko, euntzen dago, hau oso zaila da, inon aurkitzea, gumi arduzu, hau landuta dagoen, euskaltzain diren, arau jakin horretara, hemen ja eskura daukagu hau. Eta, Irenek esan didanez, demoraz, oso pasatan abilela, beste gauza bat, eta honekin bukatu bingo dute, sarean, nik uste gero, ez duguekin, baino abilida handiago ze bariatuko duzuela kontua. Aurkibide analitiko ere jarri dugu. Gauza bat da, 1948 fitxa egin ditugula, eta horiek sartzeko, kontzeptu bat jarri dugu, edo jakin bat jarri dugu, edo arau bat jarri dugu, baina askotan hartzaileak ez daki arau horrek ze titulu daraman. Ez daki beak buruan daukan problematika hori zein fitxetan egon daitekeen. Orduan lagungarri, handikan ateak diren horientzat hemendikan lehiotxo jarri ditugu. Orduan, jendeak behar bada, errazago topatuko ditu hainbat gauza, honea etorrita. Nola esan behar dugu? Nola idatzi behar dugu? 1 metro ala metro bat. 1 euro, euro bat. Bueno, problematika hori, eta horren erantzuna, fitxa horietan daukazu. Digitalean, klas, eta fitxa horietara joango zera. Nola da, erderazko tabla de 2, biaren taula, proposatzen dugu, ala proposatzen du. Hori esplikatzen da, beste horretan. 11an, ala 11an. Bueno, ja, biztak markatzen du, lehenengoa txarra dela, bigarrengoa da egokia, eta beste fitxa horretan lantzen da hori. 17 urte ditut, ala 17 urte dut. Badakizu zein fitxetara joan behar duzu. Orduan, hau ere, honek demora asko eraman digu, baina ikusiko zue, bueno, netorri, eta Lidiako imperioko pertsona izenak, behitu, fitxa horretan daukazu horretarako pista. Litro hitza hartu eta litroetan inguruan, gure buruan, 2 litroan, 2 litrotan, litro neurri modura nola, litro erdi nola jokatzen da, litrotan, eurotan, eunekotan, problematika hori non, horietzen dezkatzue xietuta kontu horiek. Eta, hau, sarean, lehen sartu gara, Andonik esan digu hor sarera orokorra dagoela, sare orokor hortatikan sarri, euskera batuko kontu, euskera batuaren liburuko kontuek etorriko dira, baina baitu. Hemen, bilaketa, idatzi hemen zer bilatu nahi duzun, argiago, zin esan, ez? Bueno, hor lehen egin naiz ni, zek egiten, proba egiten, hemen eremuka, A galde partikula. Gutxura bera, nahi baldin badut, danak alor guztietan ageri baldin bada denak ematea, ez dut mugari jarriko. Eta behitu, 28 sarreratan, fitxatan, daukagu A galde partikularen edo horren inguruko problematika landua. Eta A galde partikula bera atera zaigu lehenengo. Eta hemen esplikatzen da, zer dan hori? Eta gero, hemen bertan baita ere esaten dugu, dig, hau da, hori libroan ez dago, baina hemen badago. Baina jakiteko referentzia hori badagoela. Eta bukatzeko, araua zer den badakigu, eta gainera urdinez markatu dugu. Dena den, hitzaurrean badakazue baita ere, zeinuen eta laburduren erreseina ere. Baina, lehen esan dugu, korpus arautua marka urdinez ageri baldin bada ere, besteak ez dara bete markarik. Baina, beti fitxa bagoitzaren bukaeran, jarri dugu gu geuk hori nun topatu dugun. Edo nun sar daiteke. Da hemen ere orduan, klikatu eta sartzen gara barura.
dela eglu bila kasu hontan, edo dela gramatika laburrera, edo dela iagonetera, eta zuzenean gramatza eraman behar gintuzke. Hemen, jagoneteko galderantzunetara goaz, eta hortzen dago galdera nola intzan, nola erantzun zintzaion, eta nork erantzun zion. Hoxe, kontua dena da, honek gero segida behar du, eta pentsatu beharko dugu, garbi ikusi duzue, honek jagonetekin eta erabar lotuta daudela. Dena askoren burutan behar bada horre erdal fondeus eta molde hortako egiturak ere ezagutuko dituzue, Euskaltzaindia hortikan abiatzeko ustean nahian ere bada. Nik ez dago beste ez esatekorik, ez da egitzuek zer gehiago gehitu nahi duzuen, Alfon? Ez da. Eskerrik asko, Andres. Horren bestez bukatu da goizeko saio mamitsu hau. Ohar bat, bazkaltzera juna horretik, egindako lana zabaldu behar baita, salgai daude liburuak hementxe atarian eta Euskal Herriko liburu dendetan gaurtik aurrera. Beraz, animatzen bali mazarete, bakizute zer egin. Eskerrik asko.
Arratsaldeon. Bost minutuko atzerapenarekin eta saio nahiko trinkoa daukagunez, saiatuko gea lehenbailena hasi eta gure hizlariei hitza ematen. Hezkuntza alorrak bildu gaitu hemen, garbi dago Euskara Batuak euskarazko hezkuntzaren bilakaren izan duen garrantzia ukaezina dela, euskararen estandarizazioaren eskutik egin dugun ibilbide oparoa eta iritsi geran lekura, 50 urte ondoren, segurazki hasi ginen garai hartan amets ezinezko amets bat zana, imaginatu ezina zana. Gaur, 21. mendeko euskal gizarte berri hontan, euskarazko hezkuntza orokortu dan honetan, Euskara Batuak erronka zahar berriak ditu eta honen inguruan hausnarketa egitera gonbidatu ditugu, hemen ditugun hizlariak. 3 eskola saren ordezkariak dira, urren ez urren aipatuko ditut eta gero hitza emango diegu batek amaitu ala urrengoari. Hemen Imanol Artola dugu lehenengoa, Kristau eskolen ordezkaritza dakar, sumaldapetan irakasle urte luzetan, eta gure artean aski ezaguna dana Euskal Hedabideetan izan duelako nahiko lan eta ibilbide luzea. Ondoren, eskola publikoaren izenean, 2 ordezkari ditugu, Lourdes Imaz, ikasleen gurasoen elkarteko ordezkaria, eta Inigo Salaberria, zuzendarien elkartearen ordezkaria, eta azkenik Elena Baraibar dugu ikastolen elkarteko ordezkari gisa. Elena Baraibarrek Laskoain ikastolan ibilbide luzea izan du, hizkuntza irakasle bezala, eta baita ere ikastolen elkartearen hizkuntza egitasmoen prozesuan partaidetza handia izan du hizkuntz proiektuaren garapenean, bai eta Leibizaur euskaltegiaren C2 ikastaroaren diseinuan eta garapenean. Besteik gabe, Imanol emango diot hitza, saiatuko gera ahalik eta denborak neurtzen, batez ere azkenekoari denbora azkentzeko, beraz, Imanol, nahi dezunean. Bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko. Lehenik eta behin Kristau eskolaren izenean eskerrak eman eizkizueke, Euskaltzaindiaren 17. biltzar honetan esku hartzeko aukera eman diguzuelako. Guretzat egiazki, benetako ohorea da gaur hemen Arantzazun egotea, eta hori benetan azpimarratu nahiko nuke, Kristau eskolaren izenean Arantzazutik mundu zabalera nazioarteko jardunaldietan parte hartzea benetan esanguratsua iruditzen zaigu, eta gure aldetik, gure ekarpen xumea bada ere, ekarpen hori egiten saiatuko gara. Hasteko tira, nazioarteko gaurko jardunaldi hauetan, Arantzazuko paraje zoragarri eta berezi honetan, orain dela 50 urte urratzen hasi zen bidean, Euskaltzaindiak bere gain hartutako lana eta ardura azpimarratu alde batetik eta balioetsi nahiko nituzke Kristau eskolaren izenean. Benetan iruditzen zaigulako, hor dago Mikel Ormazabal, Kristau eskolako zuzendaria, eta benetan iruditzen zaigulako eredugarria izan dela egindako bidea eta eredugarria izeten ari dela. Gure aldetik nahiko genuke noski etorkizunean ere bide berari eustea eta etorkizuneko Euskara Batuaren eta Euskararen ibilbide horretan eredugarri izaten jarraitzea. Gure zorionik berana beraz Euskaltzaindiari, benetan onartzen dugu zuen egiteko hori, eta hasierako gonbite esker horrekin batera,
Kristau Eskolaren izenean ere beste esker bat ere eman nahi nizueke. Hain justu ere, dudarik ez daukagulako, zuen aldetik, Euskaltzaindiaren aldetik, benetan guretzako tresna ezin hobea eta ezinbestekoa ere badena eskuartean jarri diguzuelako gure hezitzaile eta komunikatzaile lenerako. Hain justu ere, euskara batua, eta hori hala onartu beharra daukagu eta hala eskartzen dizuegu. Tira, sarrerako horiek alde batera utzita, iruditzen zitzaigun egoki hasiera batean gure burua aurkeztea, Kristau Eskola gutxi asko entzuna izango da, baina zertzela da batzuk emanen nahiko nituzke gure nortasunaren berri emateko. Eta hasteko esango nuke lehenik eta behin, hezkuntza eragilea garela, horregatik gaude gaur hemen, hezkuntzaren etorkizunari begira Euskara Batuak zer erronka dituen adirazteko, hezkuntza eragilea gara, eta gainera, nahiko familia zabala osatzen dugu, hor gaude 80 erakunde horiek 131 ikastetxe dituzte, Euskal Autonomia Erkidegoan zehar banatuta, gutxi gehiago 8.000 hezitzaile eta 81.000 ikaslek osatzen dute gure sarea. Horrekin argazitxo bat egin nahiko nuke, pixkat kokatzeko, gu nun gabiltzan adirazteko. Eta gure ibilbideari dagokionez, bi hitzetan esango nizueke, gure izena, Kristau Eskola izena 2006an hartu genuela, baina horrek ez du esan nahi, 2006az gerozti bakarrik ari garenik hezitzaile lanean eta euskalgintza lanean Euskal Herrian barrena, lehenagotik ere, 150 bat urteko ibilbidea ere badaukagula esan genezake, besteak beste gure bazkide nagusia FERE da eta hezkuntzarloko erlijiosoen erakunde izatetik Euskal Herrian hezkuntza munduan azken 50 urtetan bere presentzia hor dago eta gu ere hor nolabait egongo ginateke. Sarrerakoekin amaitzeko, esango nuke, askotarikoak izan direla eta direla Kristau Eskola osatzen dugun 80 erakundeok daukagun nortasuna, eta askotarikoak izan direla eta direla Euskararen inguruan gure erakunde eta ikastetxe eta hezitzaileek izandako jarrerak ere, hori izan beharra dago. Baina horrekin batera, azpimarratu nahiko nuke, historian zehar eta hori datu objektibo bezala adiraz daitekela uste dut, gure erakundeko kide izan diren hainbat eta hainbat erakunde eta pertsonak ekarpen oso interesgarri eta esanguratsuak egin dituztela Euskararen munduan, eta ez Euskararen munduan bakarrik, hezkuntzaren munduan ere bai, elizaren munduan, gizartean oro har, baina bai Euskararen munduan ere. Parte hartze zuzena izan du Kristau Eskolak, hala eskatu digutelako, gure hezkuntzaren inguruko erabaki eta gogo eta gune garrantzitsuetan, foro desberdinetan parte hartu izan dugu, hor ditugu esate baterako, hizkuntza ereduen inguruko hausnarketa guneak, Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean egindakoak, Euskara batzordeko partaidetzan egindakoak, eta beste hainbat ere zerrenda daitezke. Hauxe adierazi nahi nuen, pixka bat kokatzeko, gure nortasuna zein den, gure historia zein den, eta gure ekarpena Euskarari dagokionean zein izan den ere. Sarrerakoak alde batera utzi eta gaurko mamiari helduko diot ondorengo minutotan, eta espero dut itziar ez luzatzea. Euskara Batuaren etorkizunari begirako erronkak hezkuntzan, hori da eskatu zaigun hausnarketa, horren inguruko hausnarketa egitea eskatu zaigu, eta sarrera gisa esaldi bat esan nahiko nuke. Eta hori, Kristau Eskola bezala, barneratuta daukaguna, eta hemen borobil adirazi nahiko genukena. Eta da, Euskarak etorkizunik izango badu, Euskara Batutik etorriko da. Hori gure aldetik oso argi ikusten dugu, eta ez daukagu inolako zalantzarik zentzu horretan. Esan, Joanes Leizarragak 16. mendearen amaieran batasunaren inguruko kezka eta beharra adirazi zuenetik gauzak noski desente aldatu dira, asko aldatu dira, eta zorionez badugu
inor gutxik zalantzan jartzen duen euskara batu eredugarria gaurko egun honetan. Kristau eskolan, hezkuntza eragile garen aldetik, apustu argia egin dugu eta egiten dugu eta egingo dugu ere, etorkizunean ere, horren alde. Apustu hori egoki gauzatu ahal izateko ala ere, argi ikusten dugu ezinbestekoa dela, eta gure errealitatera ja pasata, gure ikastetxetako errealitate soziolinguistikoaren irakurketa ahalik eta zuzenena eta zehatzena egitea. Eta zentzu horretan, esango nuke, badela ezaugarri bat benetan gure nortasunaren parte garrantzitsu bat adierazten duena. Eta hori aniztasuna da. Aniztasuna gure ikastetxetako errealitate bat da. Eta labur esan da, eta denboran gehiegi ez luzatzeko, esango nizueke gure sareko ikastetxeetan bi multzo nagusi bereiz geneitzakela aniztasun horren baitan. Alde batetik, eremu euskaldunetan errotuta dauden ikastetxeek osatzen duten multzoa izango genuke, eta bestetik euskararen presentzia eta indarra oso baxua den eremuetan errotuta dauden ikastetxeek osatzen duten multzoa. Bi errealitate hauek euskara batuaren etorkizuneko erronkak eta prozedurak planteatzerakoan irakurketa zein neurri desberdinak hartzera eraman gaituzte, garamatzate eta eramango gaituzte etorkizunean ere. Nola ezur mamitzen dira edo ezur mamitu beharko lirateke erronka eta prozedura horiek aurrez aipatutako ikastetxe multzo horietako bakoitzean? Eremu euskaldunetakoekin hasiko naiz, eta bertako eremu horretan, eremu euskaldunean errotutako ikastetxeetan gure ikasle gehienek ama hizkuntza euskara dutela esatetik abiatuko nintzateke, ongi menderatzen dute gure hizkuntza eta ikuspegi baikorra dute gainera hizkuntzarekiko. Funtsean, ikasleek badute, eremu euskaldunetan kokatutako ikastetxetako ikasle horiek badute, gure Kristau eskolaren hizkuntzarekiko gu indartzen saiatzen garen eta saiatzen ari garen ikuspegia. Ikuspegi hori ondorengo 5 puntutan laburbilduko nuke. Alde batetik, gure izatearen eta gure kulturaren bizkarrezurretako bat izatearena. Bigarrenik, beren nortasunaren parte garrantzitsu bat izatearena. Hirugarrenik, integraziorako eta elkarbizitzarako tresna izatearena. Laugarrenik, komunikatzeko tresna baliagarri eta egokia izatearena. Eta azkenik eta bosgarrenik, harremanetarako bide erakargarria izatearena. Horiek lirateke guk eremu hauetan kokatuta dauden ikastetxetako ikaslei helarazi nahi geniekena eta esaten izuen bezalaxe gehientsuenek jadanik barneratuta dituztenak. Finean, afektiboki lotura estua dute ikasle hauek euskararekiko eta praktikotasunaren aldetik ere komunikatzeko erabat baliagarria dela irizten diote, naiz eta erabilerari dagokionez une eta gune akademikoetan gorabera garrantzitsuak izan herri batzuetatik eta ikastetxe batzuetatik bestetara. Eremu euskaldun hauetako ikasleek darabilten euskarari dagokionez, oso eratua eta normalizatua dago euskara batuaren erabilera egoera akademiko formalean. Hori zalantzarik gabe eta PowerPointa pasatzea ahaztuta daukat. Aniztasunarena, hor ditugu bi multzoak, esaten nuen bezalaxe, hauek eremu euskaldunetako helburuak, eta esaten nuen bezalaxe, eremu euskaldunetako euskararen erabilerari dagokionez oso edatua eta normalizatua dago euskara batuaren erabilera egoera akademiko formaletan, baina horiekin batera asko eta asko dira bai egoera komunikatibo formal zein informaletan tokian tokiko euskararen ezaugarriak erabiltzen dituztenak. Eta azken hauek dira gainera, gure ustetan, euskara gehien erabiltzen dutenak. Lehen multzoko ikasle horiekin erabilera indartzean daukagu erronka, erabileraren inguruko erronka da gure erronkarik nagusiena, eta bigarren multzokoekin berriz, beren hizkuntza hautua indartu eta balioestean. Hortxe jarrieneko genuke gure indarra.
Nola gauzatu hori? Gure ustetan bi giltzarri dira kontzeptuak. Hortxe ikusten genuen, barkatu, alde batetik zorroztasuna eta bestetik zabaltasuna. Zer esan dugu zorroztasun eta zabaltasun kontzeptu hauekin? Zorroztasunari dagokionez, Euskara Batuaren inguruan maiz somatzen dira hainbat mamu usatzerakoan. Zer esan nahi dugu honekin? Askotan, Euskara Batuaren inguruko ikuspegi zurrun eta murriztaileak gure ikasleek darabilketen hizkerarekiko mezu ezkorrak helarazten dituela. Erabat absurdo eta kaltegarriak diren hizkuntz eredu bateragarrien arteko talkak eraginez. Ikuspegi murriztaile hori beraz erabat kaltegarritzat jotzen dugu, eta zentzu honetan bat gatoz Pello Salaburu Euskaltzaindiak 1984 urtean Leioan egin zuen 13. biltzarrean Euskara Batu soziologikoa kontzeptuarekin beronen bidez oso modu argian adierazten baitu aipatzen ari garen ideia hori. Hala nola, Euskaltzaindiak Euskara Batu formalari dagokionez egiazki eredu zabala eskaintzen duela, baina Euskaldun hiztun askok ez jakintasunak jota edo beste arrazoiengatik eta lexikoaren arloan bereziki zabaltasun horren mugak izugarri estutu, zurrundu eta murriztu izan dituela eta murrizten dituela gaur egun ere. Eta hor, gure ikasleentzat hezitzaile eta eredugaren aldetik erronka handia daukagu. Eta bide batez aukera paregabea ere bai gure helburuak hobeto eskuratzeko. Bigarren kontzeptua, hor ikusten dezuen bezalaxe, zorroztasunarekin batera zabaltasuna. Zabaltasuna aipatzean zer esan nahi dugu? Hezitzaileok gure lana ongi gauzatzeko giltzarrien artean, ikasleek gu gertuko sentitzea ezinbesteko baldintza dugu. Eta komunikatzaile ere bagaren aldetik, hizkuntzak eta hizkerak asko eta asko lagun diezaguke gertutasun hori lortzeko garaian. Hori horrela izanik, Euskara Batuaren egiazko zabaltasun hori baliatzeak mesede besterik eluke ekarriko gure idurikoz, bai ikaslekiko gertutasun hori lortzeko bidean, bai ikasleen hizkerari prestigioa ematerakoan, bai Euskara Batua sendotzean, bai eta Euskararen erabilera normalizatzean ere. Adibide zehatzak jartzen hasita, ez dezagun boligrafo gorria atera, boligrafo gorria irakaskuntzan oso edatua dagoen tresna delako aipatzen dut, ikasleek berba, martitzen, barride edota jalgi bezalako hitz edo terminoak erabiltzen dituztenean, hitz, astearte, auzoko eta atera hitzengatik ordezkatzeko. Eta adieraz diezaiegun beren bereak izateaz gainera, Euskara Batuaren korpusaren parte ere badirela, eta erabil ditzagun geuk ere berekiko gerturatze prozesuan tresna baliagarri moduan. Ezaba ditzagun muga artifizialak eta zabaldu bide aberasgarriak. Hori eremu euskaldunetako ikastetxei dagokienez, eremu erdaldunetako ikastetxei dagokienez zer esan. Horietan, bada Euskararen eta Euskara Batuaren erronkei heltzerakoan oso kontutan hartu beharreko faktore bat. Hala nola, ikasle gehienek gaztelania dutela ama hizkuntza eta ikastetxea dela Euskara ikasteko eta euskaraz hitz egin eta bizitzeko ikasle asko eta askoren baliabide eta aukera bakarra. Hori horrela izanik, hizkuntzarekiko gure helburu nagusiak honela laburbilduko genituzke. 5 puntu ditugu, diapositiba pasako dut, hizkuntza ongi erakuste alde batetik eta euskara zarauzeori gabe eta egoki komunikatzeko gai izan daitezela lortzea, hizkuntza ezagutu eta barneratzearekin batera maitatzea, euskal gizartean bete-betean integratu eta elkarbizitza ahalbidetuko dien tresna gisa aurkeztea, kulturalki aberastuko dituen bitarteko gisa baloratzea, eta komunikatzeko baliagarri eta erakargarri den tresna moderno gisa aurkeztea. Hauxe izango litzateke gure aldetik ikasle hauekin izango genuken erronka sorta. Euskara Batua izango da, ikasle hauek ikasi eta erabiliko duten hizkera,
eta aurreko helburuak bete ahal izateko itxuro batean kontra jarriak diruditen bi kontzeptu iruditzen zaizkigu giltzarri aurrekoen antzekoak, baina desberdinak. Alde batetik, zorroztasuna. Zorroztasuna irakasleon gure ikasleekiko eskakizun mailan. Ikasle horiek berek ahalik eta hizkuntz gaitasunik onena eskura dezaten, aurrez genioen bezala, hizkuntza ongi menderatzea ezinbestekoa baita modu normalizatu batean erabili ahal izateko, hori argi daukagu, eta bestetik malgutasuna. Ikasle bakoitzaren eta familia bakoitzaren egoera ulertzerakoan, kasu askotan ezintasunen bat izan edota egoera zailetan bizi baitira, eta zalantzarik gabe hizkuntzaren ikaste prozesuan beren erritmo pertsonalizatua eduki beharra daukate. Zentzu honetan, ikastetxeok bitarteko eskasia handia daukagu egoera hauei behar bezala aurre egiteko, eta aukera hau baliatu nahiko nuke gure gizartearentzat hain garrantzitsua den zeregin honetarako administrazioaren aldetik bitarteko egokiak eskuragarri izan ditzagun. Eta malgutasun, zabaltasun, hizkuntzaren erabileraren inguruko zenbait arlotan ere, malgutasuna eta zabaltasun ere bai, bereziki lexikoari dagozkionetan. Ez ditzagun erdaratatik gertuago dauden, baina euskara batuaren korpusa osatzen duten hitzen erabilerak gaitzetsi. Esate baterako, ziklista, huelga, huelta, disertazio, ustez euskarazkoagoak diren hitzengatik, txerrindulari, greba, itzuli, hitzaldi, oraingatik ordezkatuz. Finean, balia ditzagun zubi linguistikoak, zubi psikologiko zein afektiboak eraikitzeko. Hori izango baita gure helburuen lorpenerako gako nagusietako bat. Amaitzera noa, erronka handiak dira, zalantzarik gabe, euskara batuak etorkizunari begira dituenak. Hezkuntza eragiloi dagokionez, nagusiki gure ikasleei erabilgarri, erakargarri eta modernoa den euskara batua helaraztea da gure erronka nagusia. 21. mendeko behar komunikatiboei egoki erantzuteko gai den euskara batua helaraztea. Erronka horiek behar bezala ezurmamitzeko ezinbestekoa izango dela ere euskal gizarteko erakunde publiko zein pribatu guztien bultzada eta implikazioa. Bai eta arlo desberdinetan dihardugun profesionalona ere. Kazetari, mediku, idazle, politikari, enpresari, itzultzaile, youtuber, musikari, kirolari, zinegile, aktore, irakasle eta abarrena. Hizkuntza arloan eta hezkuntza arloan lanean ari garenok jabetzen gara ongi jabetu ere gure mugez, baina oso barneratuta daukagu era berean gure ardura maila. Hori horrela izanik, berretsi egin nahiko nuke Kristau Eskolak euskal gizartearekiko, euskararekiko eta euskara betuarekiko duen konpromesua eta adierazi amaitzeko bide horretan irmo eta itxaropentsu jarraituko dugula lanean. Eskerrik asko, besterik ez. Eskerrik asko, Imanol. Inigo Salaberria eta Lourdes Imazi hitza orain Euskal Eskola Publikoaren ikuspegitik hitz egiteko. Bai. Itxarongo du pixka bat. Bueno, arratsaldeon. Bai, bale. Eta bai, bale. Bai, eskerrik asko. Bai, arratsaldeon. Eskerrik asko guztioi hemen egoteagatikan. Eskerrik asko Euskaltzaindiari gu gonbidatzearren. Gustora etorri gara, kontatzera guk eskola publikoan zertan gabiltzen. Bai, etorri gara alde batetikan Inigo Salaberria da EIZE elkarteko lehendakaria, EIZE da sare publikoko zuzendarien elkartea da, eta ni naiz Lourdes Imaz, EIGE, Euskal Herriko ikasleen guraso elkarteko koordinatzailea. Eta elkarretekin etorri gara, elkarrekin osatzen dugu Euskal Eskola Publikoa gaur bihar ekimena, eta elkarrekin lantzen ditugu hainbat gai, horien artean gaur ona ekarri gaituena.
pixka bat esaterren, eize elkartea dago 325 ikastetxeetan, eta Eige Gurasoen elkartea dago 500 ikastetxe publikoetan, erkidegoan, eta baita ere iparraldean han daukagun ikasbi federazioaren bitartez. Hori esan da gero, pixka bat, niek egingo dut bion artean 20 minututan egingo dugu, dudarik ez. Nik zareratxo bat egingo dut pixka bat datu batzuk ematen, eta gero, Iñigok jarraituko du, bai. Nik datu batzuk ematearen, bai hasi nahi nuke esaten, kontatzen pixka bat ez, eskola publikoak ze pixu daukan euskararen irakaskuntzan, ez? Hor adibidez dazkazue PISA, azkeneko PISaren datuak, ez? Azken PISA 2015an egin zen, aurten egingo da berdia, eta horre ematen dituen datuen arabera, ikusten duzue sare publikoan, hau erkidegoko datuak dira, bakarrekan, ikasleen 83,4a D ereduan dagoela, bai? B ereduan dago hor daukazue 8%, eta A ereduan daukazue 8,6%, bai? Bestalde beste ondoan dago sare kontzertatuan, hor dazkatzu sare kontzertatuko datuak, ez? Baina ikusten duzue, D eredua erkidegoan oso indartsua dela, bai? Bai, eta gaina ere, beste datu importante bat, erkidegoan gainera 2012-tikan 2015-era 2,9 puntu igo da D ereduan dagoen, sare publikoan D ereduan dauden ikasleen kopurua. Hau da, gehien igo dena da sare publikoan, ez? Horrek esan nahi du, familiek eskolaren aldeko apostua egiten dutela, eta eskola publikoa benetan garrantzitsua dela herri honetan euskararen etorkizunerako. Gero, pixka bat Nafarroara joaten bagara ere, ez dauzkatatua, baina Nafarroan adibidez, B eta D ereduko ikasle kopuru altuena baita ere sare publikoan dago. Baita ere esan behar da, azken datuen arabera D eredua jaitsi egin dela, pixka bat, eta eredu igo da, baina Nafarroan ere B eta ereduko ikasleen gehiengoa sare publikoan dago. Eta baita ere iparraldera joan da, esan behar da, iparraldean garrantzitsua da esatea, iparraldean familien 70% sare publikoan ikasten du. Eta han ere sare publikoan dagoen eredua da, eredu elebindun bat da, hau da, erdia sare publikoan ez ari nahiz, ez? Badaude 100 ikastetxe, non ikasleek ikasgaien erdia euskaraz egiten duten, da beste erdia frantsesez, ez? Honekin esan nahi dut, iparraldean ere eskola publikoak asko daukala egiteko euskara indartzeko eta euskararen etorkizunerako. Hau esan da, pixka bat kokatzearen, nik beste datu bat eman nahi nuke, guretzat oso importantea dena. Guk oso argi daukagu euskara eta inklusioa eskutik joan behar direla, ez? Lehen Imanolek esan du, kristau eskolako geletan aniztasun handia dagoela, ez? Sare publikoan oraindik eta aniztasun gehiago dago, ez? Hor ikusten baldin baduzue, hau baita ere PISA da, ez? PISak izango ditu gauzatxarrak, baina baita ere datu honak ematen ditu, importanteak. Eta hor ikusiko duzu, eskarraldean daude sare publikoko datuak eta eskubialdean sare kontzertatukoak. Izek, ez dakizunentzako da, hezkuntzan asko erabiltzen dugu, baina bada espadare da indize sozioekonomikoa, ez? Horre kalkulatzen da ikasle, PISak egiten duena da, galdera batzuk egiten dizkie familiei, ez? Zer ikasketa dazkazue, zenba liburu dazkazue etxean, eta bar, eta horren arabera ateratzen da, media bat ateratzen da, hori 0 litzateke, eta horren arabera kalkulatzen da ikasleak non kokatzen diren, ez? Eta, horrek ere datu interesgarriak ematen dizkigu, ez? Hor ikusiko duzu argi eta garbi, ikusiko duzu lehenik eta behin, bai sare publikoan da bai kontzertatuan guztietan jetxi egin dela izeka, guztietan jetxi da, baina berezik ikusten duzue sare publikoko egoera sozioekonomikoa askoz basuagoa dela, sare kontzertatutako baino, eta gainera ereduetara joaten bazarete, hor ikusiko duzue A eredua adibez, sare publikoko A eredua, geto bat da, horre kokatzen dira egoera sozioekonomiko txarrena dakaten ikasleak, eta, klaro, egoera sozioekonomikoaz hitz egiten dugunean, horrek eragin bat dauka, hori ondo demostratuta dago, egoera sozioekonomikoak ondoria dazkala emaitzetan, eta noski euskararen irakaskuntzan, ez? Orduan, horrek usten duzue, A eredua, egoera sozioekonomiko txarrena daukala, emaitza txarrena dauzkana, eta noski hizkuntza eta noski euskara maila txarrena dauden ikasleak hor pilatzen direla. B ereduare ikusiko duzue gero eta antz gehiago hartzen ari dela, sare publikoan gero eta A ereduaren antz gehiago hartzen ari dela, ez? Hor ere, baita ere ikusten dugu, asko jetxi dela, 2012-tikan 2015-era ikasleen egoera sozioekonomikoa. Eta gero,
D-ereduan ikusiko duzu baita ere, gure sare publikoko D-eredua gero eta anitzagoa da. Sare publikoko, klaro, kontuan izan, 94%, sare publikoan D-ereduan dago, hor aniztasun handia dago, ez? Eta, hori ere, aniztasun horrekin lan egin behar dugu, ez? Pixka bat datu hauekin, datu hauek dira, kontuan hartzeko gero hauek pixka bat Iñigok oinarrituko da datu hauetan, baina interesgarria eritzen zaigun pixka bat kokatzea. Hemendikan planteatuta guk ze planteatzen dugu, ez? Honekin lotuta bai izan nahi nuela guk argi eta planteatzen duguna da hizkuntzen eredua sare publikoan segregazioa sortzen duela, ez? Esan dizudan bezala. Ez da ez bakarrikan ikaslek ez dutelako lortzen euskara maila egokia, baizik eta ikasle horiek emaitza txarrak lortzen dituztelako zera guztietan, ez? Orduan lotuta dago eredua lotuta daude ez bakarrikan hizkuntzaren ikaskuntzarekin, baizik eta orokorrean emaitza txarrarekin, ez? Orduan Eta, hemendikan abiatuta, bi elkarteok, elkarrekin prestatu genuen, orain dela urte batzu dokumentu bat egin genuen Euskal Eskola Publikoa haratago, hemen, hainbat atal dauzka, eta gure asmoa zen dokumentu hau izatea, etorkizunera begira, edozein lege, edozein aldaketa egiterakoan, buruz ez kontutan hartu behar ziren gaiak, ez? Eta, hor atal bat daukagu hizkuntzari lotuta, pixka bat ordazkazue puntua, baina pixka genetikan joatearen argi daukaguna da adostu behar dela zera bat, hizkuntzen marko berri bat adostu behar dela, politikoki eta sozialki ezin dugu jarraitu ereduekin. Horrek izan nahi duena da ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza bukatzean bi hizkuntzen ezagupen egokia izan behar duela, ez egokia bakarrikan, baizik eta finkatu egin behar dela, ze maila izan behar den, eta gero gainera hori lortzeko baliabidea behar direla. Lege berria egiteko noski kontuan hartu behar direla unibertsitatean egiten diren ikerketak, eta baita emaitzek ematen dituzten datuak, ez? Emaitzek, klaro, PISA eta hola, datu pila bat ematen dizkigute, ez? PISAk eta, ikasturtean zehar, ikastetxetan egiten diren ikerketek, hainbat datu ematen dizkigute, ez? Orduan, hortik abiatu beharko litzatekela. Esan bezala, eredua gainditu beharko litzatekela, eta, pixkat hori ez, orduan, bilatu beharko litzatekela, adostu beharko litzatekela, hizkuntzak modu integratean ikasteko erreferentziazko marko bat, ez, hori gero pixkat gehiago komentatuko dinugok, eta, esperientzia pilotuak, barkatu. Vale. Esperimentazioa eta ebaluazioa, nola ez, esperientzia pilotuak bultzatu, hizkuntzen benetako ikaskuntza bermatzeko, tipologia desberdinetako ikastetxeetan. Hau da, kontutan izan da zean iztasun dakagun, tipologia desberdinetako ikastetxeetan, irakasleen gaitasun didaktikoa hobetu, eta gero baita ere truke programak eta eskola kanpoko jarduerak. Klaro, guk askotan hitz egiten dugu erabilerari buruz, ez? Eta, klaro, eskola ezin da iritsi guztira, ez? Eskolak esan dugu, sare publikoan bintzat bermatzen duela, 96% D-ereduan ikasten duela, ez? Baina gero ikasle horiei eman bertzaile aukera erabiltzeko eta horretan gizarteak eta guztio daukagu ardura, horretarako guztion elkarlana behar dugu. Eta, ni horrekin ja Iñigori hitz ematen diat. Eskerrik asko Lourdes, jaun Andreak, arratsaldeon, eskerrik asko honea gonbidatzeagatik. Gezurrik ez dizut esango, errespetu handia emateit halakoetan hitz egitea, ez baina honetan bat ere ibilia eta ez da abila ere. Baina, Euskal Eskola Publikoaren ikuspuntua pixkat adieraztearren, Imanolek ondo adierazi du, tresna bikaina eskaini zeniguten, ez iskanbila gutxikin, orain dela 50 urte, baina gaur egun inor gutxi jartzen du hori zalantzan, ezta? Eta gaur tresna hori badakagu, aurrera egiteko tresna ezin hobea. Baina tresna horri ere, zuku atera behar diogu, zeren erronkak, izenburuan ere ondo adierazten duen bezala, erronkak ere ez dira gutxi. Ditugunak egun eta etorriko zaizkigunak epe motz eta ertainean. 1000 urte honetako bigarren hamarkada amaitzera doan honetan, ikastetxe publikoen egoera oso anitza da, Imanolek ondo adierazi du, eta honetan ziur nago bat etorriko garela 3 eragileok. Diagnostikorako hainbat ebaluazio datu zein evidentzia daude, eta guztiek diote neurri bereziak aurre ikusi behar direla ditugun erronka anitzei erantzuteko. Hizkuntzen trataberari dagokionez eta
espreski euskera batuaren ezagutza mailan areagotzeko, sakontzeko, egun arte garatu den ereduak frogatu du ezagutza maila areagotzeko tresna baliagarria izan dela. Aitortu behartzaio etxetik erdaldun datozkigun ikasleak euskalduntzeko baliabide esanguratsua izan dela. Orain eta geroak, ordea, erronka berrien aurrean jartzen gaitu etengabe. Erabilera sustatu nahian, Lurdesek aipatu duen bezala, tematzen ari gara, baina ezin dugu ezagutza mailan, zorroztasuna aipatu duzu, atzera pausurik eman. Argi dago erabilera sustatzearen eta ezagutza mailaren handitzearen arteko oreka bilatu behar degula. Baina guzti honi nola aurre egin. Goizean aurkeztu den webgune berria tresna eta baliabide ezin hobea deritzot, ikastetxe guztietako ordenagailu guztietan irakasleri eta familia guztietan egon beharko duena. Gu horretan lanean, gaur goizean ja hasi gea, banaketa horretan. Hizkuntzen irakaskuntza metodologiaren hobekuntzari ekin behar zaio indar eta sendotasun osoz. Ikasleen errealitatearen diagnostiko soziolinguistikoa egin behar ditugu ikastetxe. Askotan errepikatuko ea, gai berdina zaigea, hezkuntza zaigea. Bai sare baten, bai beste saren, baina hezkuntza zaigea eta gure neska mutiletaz eri gera, eta gure familitaz beraz, ideiak behin eta berriz errepikatuko dira. Errealitatean hitz eta aldakor baten aurrean gauden heinean, ezin ditugu neurri berdinak planteatu leku guztietan, irtera profilak definitzen duten arrakasta maila nahikoa lortu ahal izateko. Ikastetxean erabakitzea ahalmenean, eta hau bai, publikaren ikuspuntutik esaten dut, erabakitze ahalmenean nioen bezala sakontzeak on egingo digu honetan ere. Diagnostiko egokietan oinarrituta, marko normatibo zurrunek errazten ez duten denboren, momentuen, intentsitatean eta sakontasunaren inguruko erabakiak hartu ahal izango dira ikastetxez, ikastetxe. Guztio koherentzia batetan, noski. Bide honetan ibiltzeak de facto hizkuntza ereduetatik kanpo aritzea da. Beraien aspektu positiboetan sakonduz eta garatuz. Bidea hortik handi joala uste dugu. Gure hizkuntzaren ezagutza areagotu den arren, pausu sendoak eman behar dira hiztun aktibo berriak erakartzeko. Eta hemen dago gakoetako bat. Horretarako familien eta oroar gizartearen atxikimendua hizkuntzarekiko areagotzen ikasi eta jakin eta asmatu egin behar dugu. Egungo gizartean hitz honen aurrean, estrategiak aldatu beharrean gaudela deritzogu. Ondare kultural elean hitza batean murgilduta gaude eta euskerak kontestu globalean bere lekua hartzen jarraitu behar du. Ezin diogu eutsi ikuspegi antropologiko soilari. Komunikatzeko bide desberdinak daude eta berriak sortuko dira. Eta haiekin aritzeko prestatu behar ditugu gure ikasleak euskararen lekua bermatua nahi baldin badegu aurrerantzean ere. Gurean ditugu mundu, izaera, kultura berriekin elkarrera egiteko aukerak jorratu behar ditugu, eta horretan ari gera egunez egun. Bide honetan ere, integrazio eta kohesioaren lan eskergan sakontzen joango gara gizarte eredu konpartitu, sendotuz eta aberastuz. Bertako hizkuntzarekiko atxikimendu irudi berria eta hobetua sustatu behar dugu, kultura aniztasunetik. Euskara eta euskal kulturaren irakaskuntzan. Izaera sentimendua garrantzitsua da, motivatua egoteko, hizkuntza hori ikasteko. Zeren bestela arrotza zaigu, eta motibatuta ez baldin bagaude, ez dugu ikasiko. Edo behintzat ez dugu ganoraz ikasiko. Euskal dimentsiotik urrun dagoena ez da inoiz euskaldun soila sentituko. Berea den hori ere babestuta eta baloratuta ikusten badu, kulturen arteko fusio izango den gizabanakoa sentitu daiteke. Eta momentu horretan orduan bai, biekiko atxikimendua izango du. Eta ados gaude, aniztasunaren gizarte batetan murgilduta gaudela. Hizkuntzen gaitasun hobetua lortzearekin bat letorki hause. Ama hizkuntza desberdinak lantzeko moduak topatu behar ditugu ere. Ez da erronka makala. Bigarren hizkuntza lehenengoaren gainean erekitzen denean, lehena makala balima da, bigarrenaren aldemeiai egokia zailagoa izango da. Eta hori egunero ikusten ari gera gure ikasgeletan. Ezagun bezain ohiko zaizkigu ikastetxetan aholku bila datozkigun familiak, euskeraz ez dakitenak,
Nola lagundu dezaketen galdetuz. Beraien seme alabak nola lagundu ditzaketen galdetuz. Eta errealidadeak egitateek esaten dute, etxeko ama hizkuntza aberatsa dutenek egokiago eraikitzen dutela bigarren edo hirugarren hizkuntza hori. Kasu honetan, euskaldunak ez diranak, euskara. Elkarlanbide horretan, eskainiko ditugun aholku eta iradokizunak garrantzitsuak izango dira. Gaitasun komunikatibo globalaren ikuspuntutikan, hemen gakoetako bat, gaitasun komunikatibo globalarena. Eta bide batez, ikastetxe barru zein kanpoko ekintzetan preseski sustatu nahi den ekosistema linguistikoak bere biziko garrantzia du. Euskararekiko predisposizio positiboa duten horiek ere gure ikastetxen ditugu. Ez soilik euskaldunak ez diranak. Imanolek aipatu du, eremu euskaldunak eta eremu ez euskaldunak. Gurean ere, zalantzarik gabe hori gertatzen da. Hauekin, pentsatzen dugu ez dituztela estrategia eta baliabide zaharkitu horietan bilatzen ari diren erantzun egokirik topatzen. Hauekin erabilera egoki eta gozagarriak izateko estrategiak beste behin behar ditugu. Eta gozagarri estrategia horietan, erronka horren aurrean, eskola soilik ezin du. Zuek behar zaituztegu. Zuek, sortzaileak, komunikatzaileak. Zerrenda luze bat egin du Imanolek, eta nik azpian sinatu egiten dut zerrenda horretan. Horiek emango dizkigute eta tresna horiek gozatzeko baliagarriak izango zaizkien tresnak. Guztiak koherentzia bat izan beharko du eta beharrezkoak dituen neurri eta baliabideak garatzeko ahalmena eta eskumenak garatu beharko dira. Normatiboak, baliabidezkoak, jarrerazkoak eta bar. Era honetan, eragile oro, administrazio orokorra, lekuan lekuko administrazioak, ikastetxeak eta ezinbestean familiak, interpelatuta gaude eredu integral eta integratzaileak sustatu eta laguntzeko. Ikusten nahi naiz mugitzen ari zaidala, labur bukatzeko. Egungo xedea, euskeraz zein beste hizkuntzetan ematen diren emaitzak hobetzea dugu, baina ezinbestean guri dagokigu euskerazko emaitzak hobetzearena. Hizkuntzen irakaskuntza ona behar du izan, guztietan eta toki guztietan. Ondo taxutu eta manatu beharko dira beraz, xede hori lortzeko ditugun baliabideak. Eta berriak bilatu. Bide beretik, eredu berria zein epe eta baldintzetan garatuko den zehaztea funtsezkoa dela deritzogu. Jokoaren mugak eta arauak ezagutzera eramanaz ikastetxe bakoitzak denboraz bere erabakiak hartu ahal izateko bere gizarteari, zerbitu behar dion gizarte horri erantzunik egokiena eman diezaion. Beti ere, euskararen bidetik. Eskerrik asko. Elena Baraibar ikastolen izenean, izango da gure azken izlaria. Arratsaldeon guztioi. Euskara batua eta euskalkiak hiztun osoaren baitan. Horixe euskaltzaindiak euskara batuaren etorkizuneko erronkak hezkuntzan gaia eskura jarri zigunean gaurko biltzarrera etortzeko, ikastolen elkartetik egin den hausnarketaren laburpena esaldi batean bilduta. Esaldi hori arilkatzen saiatuko naiz datozen 20 minutuetan, 20 minutu alditut? Datozen 20 minutuetan, eta aurrez iragartzen dizuet, atzera begirako urratsen bat edo beste egitetik abiatuko banaiz ere, bereziki aurrera begira jarriko naizela, eta orain gabezia modura antzematen ditugun horiei, zer irtenbide emanote diezaiek egun gure ustez, aurreratzen saiatuko naizela. 1978, 2018. 50 urte joan dira, euskara batua abian jarri eta ikastolak gaur ezagutzen ditugu neurrian batipat gehientsuenak sortu zirela.
Elkarren bidaide eta osagarri izan dira urte hauetan guztietan, Euskara Batuak non erabilia eta nor kedatua behar zituen, eta ikastolok Euskal Herri osora zabaltzeko eta hezkuntza proiektua gauzatzeko aukera emango zion hizkuntza eredu finkoa. Euskara eta ikastolak banandu ezineko bi katebegi izan dira gerozkoan, izan ere ikastola beste edozein hezkuntza erakunde bezala, hizkuntza estandarra irakastea egiteko nagusi duen erakundea baita, baina horrezaz gainera sortze beretik helburu nagusi izan duen ezagutza euskara zedatzea eta euskara eta euskal kultura gizartean indartzea. Elkarrekin egin dute belaunaldi hori, elkar elikatu dute, eta hala izan ez balitz, ez bata eta ez bestea gaur ez genituzkeen ikusiko egon dauden tokian. Ikastolok egia da euskalduntzen aintzindari izan garela eta jakin dugula artez gizarteak behar zituen beharretara egokitzen eta hainbat premietan ere aurrenlari izaten eta horiek aurre ikusten. Euskarazko murgiltze eredu hartatik abiatuta, ikastolen eta oro har ikastolako partaide guztien arteko harremanak euskara hutsez izan zitezen, 90ko hamarkada hartan jarri zen abian euskaraz bizi proiektua. Ondotik, eleanitz bera abian jarria zela, hizkuntz proiektua, ikastolen hizkuntz proiektua abiatu zen 2002 urtean, zeina 2009 urtean liburuki moduan ere argitaratu zen, eta urtebete lehenago zenbait orientabide erregistroen trataeraz liburua, ondu zena Euskaltzaindiako eta ikastolen elkarteko zenbait lankideren artean. Gaur bi liburu horiek bereziki ekarri ditut aipura, izan ere bi liburu horietan oinarritzen baita nik adieraziko dudanaren muina. 11 dira ikastolen elkarteak 50 urteotan abian jarri dituen berrikuntza pedagogikoak, eta ez dira gutxiago berrikuntza pedagogiko horiek gelara eramateko sortu dituen baliabide didaktikoak. Guztiak aipatu ezinik denbora labur honetan, bereziki aipatu nahi nuke 2016-2017 urtean derrigorrezko bigarren hezkuntza aldirako bukatu zen EKI proiektua, zeina baliabide didaktiko izatez gainera kurrikularra ere baden, eta ikastoletan ez ezik gainantzeko eskola ereduetan ere baliatzen den. Proiektu hau, EKI proiektua, aintzindari da euskal kurrikuluma eta kompetentzietan oinarritutako hezkuntzaren ikuspegia integrazioaren pedagogiaren bidez uztartzen. Baina gaur bereziki aipatu nahi dut, ikasleak kompetentzietan ezteko helburuz, kompetentzia disiplinarrez gainera, kompetentzia disiplinaz gaindikoak ere trataera koherentea ematen dien momentutik, komunikatzen ikasi kompetentziak proiektu honetan hartzen duen toki zentralari behar duen garrantzia eman nahian. Komunikatzen ikasi kompetentzia, oinarrizko kompetentzia hori dela medio, hizkuntza irakasle jada ez dira euskarako irakasleak soilik, baizik eta euskara euren arloa irakasteko darabilten gainantzeko irakasle guztiak ere bai. Eta hori, puntu oso garrantzitsua da, baldin eta artez asmatzen baldin badugu behar genukeen etekina ateratzen. Jakinekoa da, euskaldun eleaniztunak ezteko bidean ezkarela ikastolak bakarrik aritu. Halaxe adierazten du, azkeneko inkesta soziolinguistikoak ere 2016an argitaratuak. Haren arabera erraz antzematen dugu eta biziki pozten gaitu azken 15 urteetan ia hirukoiztu egin dela 16 eta 24 urte bitarteko gazteen euskaldun kopurua, gazteen artean euskaldun kopurua. 71%aren datua ateratzen da, datua ona da pozgarria, lan asko egin dugu guztiok, egin beharrak ere baditugu oraindik ordea aurrerantzean. Hala baina, benetan kezkatzen gaitu, ez baita bidea erraza izan orain bitartekoa, gazte euskaldun eleaniztunak eztekoa, eta aurrerantzean ere ez dugu ikusten oso bide zelaia izango danik eta erraza izango danik.
Gazte hauen eta ez zain gazteen hizkuntz kompetentziari erreparatzen jarrita, erraz antzematen dugu eta sarritan aipatzen dugu kalitatez ahul dela eta kantitatez apal. Kalitatea zaul diogun horretan, ia esan indarri gabeko hizkera darabiltela, gauzatzen ari diren ekintza komunikatiboarekiko inungo koherentziari gabe, hizkera formalari, zein ez formalari, zein tokian tokiko eta euskalkiari dagozkion formak nahasian darabiltzatela, eta ondorioztatzea ez dugu hain zail, kantitatez ere apal darabitela. Ez dute nahiko eskolako zereginetatik, ikaskuntza hizkuntza izatetik, bizitzako hizkuntza izaterako urratsori zail zaio gazte bati eta ez zain gazteri ere ematea. Gazte hauen artean 40% dio erdal elebidun dela, alegia gazteleraz, euskaraz baino errazago moldatzen dela. Horren bestez, erraza dugu ondorioztatzea, hezkuntza proiektuan bilduak ditugun irteera profilak, alegia derrigorrezko hezkuntzaren amaieran 16 urterekin, gure ikasleek euskaraz eta gazteleraz B2 maila izan behar dutela, nekez harrapa dezakegun maila dela, baina ez soilik ingurune erdaldunetan beste horren besteko, ia beste horren besteko zailtasunak ere baditugu ingurune nahiko euskaldun zat jotzen ditugun horietan ere. Ajeak aje eta ajeak datuetan bilduak ditugu, azken ebaluazio diagnostikoak ere bistaratu zituen batzuk, ezken duke aipatu gabe utzi nahi azken bolara honetan gizartean areagotzen ari diren bi joera. Bata, Euskara batuaren edota hizkera jasoaren kontrako eta tokian tokiko hizkeren eta hizkera ez formalen aldeko joera, edo sarritan hizkuntzaren naiz ahozko, naiz idatzizko erabilera zabarrarekiko axolagabekeria bezala bistaratzen den jarrera. Hitz batean esan da, Euskara batuaren eta euskalkien arteko halako nolabaiteko talka edo buruzburuko bat. Zeina euskaraz bizi diren gazteen artean, azken aldi honetan bizitzen ari garen hizkera formalean egin beharreko edo egoki litzatekeen ekintza komunikatiboetan hala eskatuzkero, alegia hizkuntza eredu idatzitik gertueneko forma erabiltzeko ahozkoan, kontrako jarrerak jartzen adierazten dizkigute, erakusten dizkigute, argudiatuz askatasunaren kontrakoa dela alegia ahozkoan norberari ez uztea, derizkion moldean egitea. Hori ingurune nahiko euskalduntzat jo ditzakegunetan azken aldion indartzen ari zaigun joera bada eta kezkagarri zaigu. Eredu erdaldunetan ordea aurkitzen duguna da, sarri antzean aidanez, euskalkian aritzeko gai denarekiko edota ika natural aritzeko gai denarekiko halako euskaldunegi omen edo gehiegizko euskalduntasunaren adierazle ote den halako uste bat ere laguntzen ez diona, hala hizketan ari denari jarrai dezan. Horieken batera zorionez baditugu beste batzuk hala aritzeko gai direnei miraz begiratzen dienik ere. Bistan da, gaurko egoera hau irauliko badugu, ona zerk ekarri gaituen hausnartu eta lehenbailen urrats erabakigarriak eman beharrean garela. Zeren uste zabaldu horiek uste oker baitira, oker bezain adierazgarri bere zentzugabekerian. Gazte horiek bistaratzen dizkigutenak azken batean normalizatu gabeko hizkuntza duen gizarteko hiztunen ikuskerak baitira. Pentsatzen jarrita gaude, guztiok ere sinesmen handiegia ez ote duen izan D ereduan eta D ereduan gazteak eskolatuz ez ote dugun pentsatu izan besterik gabe gazte horiek euskaldunduko genituela. Pentsatzen jarrita gaude, D ereduak lan handia egin duela, bazterrean ahaztu zaizkio gogoan izan behar zituzkeen alde batzuk, saiatuko naiz gero aipatzen zeintzuk, eta
pentsatzen dugu benetan D ereduan ikastea beharrezkoa edo garrantzizkoa izatez gainera, zer eta nola irakasten den ere ezinbestekoa dela eta horri begira ere jarri beharrean garela. Gaur egungo gazteen artean, nahiko eremu euskaldunetan bizi diren gazteen artean, eta esan dezakegu euskaraz bizi direla esan dezakegun gazteen artean, edo nagusiki euskaraz bizi direla esan dezakegun gazteen artean, ohikoa da ikustea ez dutela euskararekiko inongo kezkarik eta izugarri osasuntsu ikusten dutela. Euren eremutxo horretatik 18 urte bete eta gero ateratzen diren bitartean. Baina, ahaztu zaigu zerbait bidean gazte hauekiko, irudi hori badute euren hizkuntzarekiko. Hori ingurune nahiko euskaldunetan, ingurune nahiko erdaldunetan ari direnengandik jasotzen duguna da, D ereduan ikasle izanik ere nekez sinesten dutela euskaraz bizi ere egin daitekeenik inor. Beraz, ahaztu zaigu zerbait bidean. Askotan esan dugu eta ozen errepikatuko dugu, eskolak bakarrik ez du euskara bizi berrituko eta ez dugu gizarte honetan gure hizkuntza normalizatuko, bistan da. Aspalditik ari gara ikastolok gizarteko euskalgintzako ekimenekin lanean eta pozten gaitu benetan azken aldi honetan, han eta hemen hainbat ekimen bizi berritzen edota sortzen ikusteak, hiztun komunitatea aktibatzearen alde, adibidez, aldaitz edo euskara abentura edo oraintxe bete-betean harrapatzen gaituen euskaraldiaren neurrikoak. Behar zaituztegu, hezkuntzak asko dezake, ez guztia. Hizkuntz jarreretan eragin beharraz ere, hasi dira ahotsak altxatzen eta azkenaldion entzun ditugu Euskal Herriko Unibertsitatearen inguruan ere, hainbatek kezkaz bizi duela bertan euskararekiko dagoen jarrera eta portaera, eta euskarazko eskaintza egite zurrunago ari beharraz ere hausnartzen hasi direla. Pozik hartu dugu berri hori. Komunikabideen esparrutik ere, eta gaur goizean aipatu da ideia hau, entzun dugu, irakurri dugu, ona litzatekeela euskal komunikabideek, batez ere ikusentzunezkoek, euskara ardatzartzea eta hezkuntzatik egiten ari garen, guztiok egiten ari garen ahaleginari, euren ahalegina batzea. Eta euskararen bizi berritzean, zuzenean inplikatzea. Guretzat, berri hauek pozgarriak dira, ezinbestean hilala biziko direla ulertzen dugulako. Esan beharrik ez da, hezkuntza agintariengandik azkenaldion jaso dugun berri hori alegia etorkinen euskalduntzean baliabide gehiago jartzea ezinbestekoa dela, guk ere halaxe uste dugula eta gogo honez jasoko dutugula baliabide berri horiek guztiak. 2018 hau, Arantzazuko Harriarte honetara ekarri gaituzten urteurrenen anparoan, euskararen biziberritzean 60garrenaren eta 70garrenaren inguruan izan zen inflexio puntu bihurtzea, haren tankerako inflexio puntu bihurtzea, litzateke gure nahia agian ametsa da. Baina azken 2 egun hauetan, atzota gaur hemen, entzun dugu 11 proposamen horiek gauzatzeari lotzen bagatzaizkio, agian 50 urte barru, hemen elkartuko direnek, guk gaur duela 50 urte hartu ziren erabakiak goraipatzen ditugun bezala goraipatuko dituzte. Ez dut esan nahi lituzkete. Ia egia den. Gure egitekoa, Euskaldunon ikastolon egitekoa, azkeneko 50 urte hauetan ez da aldatu. Gu sortu ginen euskara normalizatzeko. Eta euskaldun ezteko.
gazte euskaldunak hezteko. Bidean eleaniztasunaren gurpilera igo ginen, eta gaur diogu euskaldun eleaniztunak ezi behar ditugula, nahi ditugula, eta horretan ari gara buru belarri, eta ez arrakasta gutxiz. Ez dugu horren beste arrakasta, euskaraz ere hiztun oso izan daitezen jarriak ditugun helburuetan eta lortzen ditugun emaitzetan. Gure ustez benetan une hau, gaur egun bizi dugun unea, gizartean bertan ere kezka biziki nabarmena delako, unea proposa da oroar hezkuntza osoan, baina ni ikastolen izenean ari naiz hizketan une honetan, eta beraz ikastolen hezkuntza proiektuaz hitz egingo dut. Egoera honetan, une honetan, ezinbestekotzat ikusten dugu ikastolen hezkuntza proiektua egoki ardaztea despistatu gabe, pago handien enborren artean gabiltzala, gora begira jarrita zeruan nekez ikusten da. Eta, pentsatzen jarrita gaude, agian, hainbeste egiteko ditugularik ikastolok eta eskolok oroar sarritan ahaztu egiten zaigula, ikastoloi behintzat lehenengoa zaigun egitekoa. Ardaztu esaten dugunean, esaten dugu, alegia, hezkuntza proiektuan idatzita daukagun profil hoietara heltzeko bide egokiak jartzea. Badugu tresna aparta, hasieran aipatu dudana, hizkuntz proiektua, ikastolen hizkuntz proiektua. Hizkuntz proiektua bizi berritu beharra ikusten dugu gaur-gaurkoz, ezin garelako gelditu eleaniztasun neutroan edo elebitasun orekatuan edo pentsatuz besterik gabe ikasle eleanitzak ezten ditugun horretan ikasle horiek euskaldun oso izatera iritsiko direnik. Bereziki kezkatzen gaitu eta bereziki dakarkigu gogora gaur hizkuntz proiektuaren biziberritzea ezinbestekotzat izatea, garai erabakigarrian ere bagarelako. Euskalgintza osoa dago azken finean garai erabakigarrian transizio betean gaude. Euskararen normalizazioan eta Euskara Batuaren zabalkundean eragile aktibo izan diren eta garen asko, belaunaldi gazteari bidea irekitzen ari gatzaizkio. Hotxe, guk ereindako hazia jaso duten horiek ditugu, etorkizun hurbilean euskalduntzeari segida emango diotenak. Hezkuntzaren esparruan ari garela, ezinbestean aipatu beharra daukagu irakasleok dugun garrantzia, irakasleok jokatzen dugun paper ordezka ezina, batetik euskara zuzen eta egokiaren erreferente bezala, eta bestetik hizkuntz jarrera eta portaeretan eredu izan beharrean. Gaur egun, eskolatzen ari zaizkigun ikasle askorentzat euskara bigarren hizkuntza den neurri berean, ikastoletara datozkigun irakasle berri askorentzat euskara bigarren hizkuntza da. Eta badakigu guztiok, zaila dela nortasuna bigarren hizkuntzan eraikitzea, eta are eta zailagoa bigarren hizkuntzan hiztun oso izatea. Hizkuntz proiektua biziberritu beharra diogunean, esan nahi dugu zehazki, hezkuntza komunitatea daukagun premiaz ohartarazi beharra daukagula, eta hezkuntza komunitatea da, hain zuzen, guraso, irakasle, profesional eta ikasle. Irakasle eta profesionalentzako prestakuntza lerro iraunkorrak abiaraztea hezkuntza erakundeen babesean lehentasunezko premia bezala ikusten dugu gaur egun, bi zentzutan. Bata, hizkuntz gaikuntzari dagokionez, eta bestea soziolinguistikari eta hizkuntz jarrerei buruzko ezagutzetan sakontzeari dagokionez. Hizkuntz gaikuntza ari garenean ezkara inolaz ereari
errespetu guztiarekin Euskaltzaindiak hartutako erabakiak ezagutzeari buruz. Horiek ezagutu behar dira, baina ez da nahikoa. Hizkuntz gaikuntzaz ari garenean esan nahi dugu bereziki, askotariko komunikazio ekintzatan zuzen eta egoki aritzeko hizkuntz gaitasunean trebatzea. Eta hor, gure ustez, lan handiak ditugu. Soziolinguistikari dagozkion eta hizkuntz jarrerei dagozkien aldeak ere aipatu ditut, bai, ezinbestekoak direlako, bizi dugun hizkuntza minorizatuarekiko, nolabaiteko bizi dugun desfasea, nolabait berdinduko baldin badugu, ahalegin berezia egitea, gure gazteek, ahalik eta hizkuntz kalitaterik, hizkuntz kompetentziare komunikatiborik egokiena izatearekin batera, ezagutu dezaten baita beren hizkuntzaren historia soziala zein izan den, nundik gatozen eta nun gauden gaur egun benetan. Hizkuntz proiektua abian jartzeak berarekin dakar tresna ezinbesteko bat zehaztea ikastola bakoitzak testuinguru soziolinguistikoarekiko koherentzian. Hizkuntz plangintza zehaztea alegia. Hizkuntz plangintza zehazteko tresna paregabea da hasieran aipatu dudan zenbait orientabide hizkuntza erregistroen gainean, nere ustez, gure ustez, nahiko oharkabean pasa den liburukia. Beharrezkoa dugu HH-tik aurrezkuntzatik abiatu eta batxillerrera bitartean edo derrigorrezko bigarren hezkuntzaren amaierara bitartean, ikastolan idatziz eta ahoz, eremu formalean zein ez formalean gauzatzen diren ekintza komunikatiboetan, bat landuko dugun hizkuntza eredua zein den, erregistro alegia zein den erabakitzea eta horren inguruan erabakiak hartzea, eta era berean erabiliko dugun eta bultzatuko dugun hizkuntz erregistroa zein den erabakitzea. Ez dut denborarik xehetasunetan sartzeko. Irakasle guztiak gara hizkuntza irakasle. Eta ez da egia ikastolan komunikazio ekintza guztiak formalak direnik. Une ezin hobean gaude gaur egun kurrikulumean indartzen neurriak hartzeko. Eki proiektua dela, bigarren hezkuntzan eta lehen hezkuntzako goi zikloan, edo konfiantzaren pedagogia dela aurre hezkuntzan, edo PBL-etan lana egitea dela batxillerrean, abian ditugun ekimenak horiek guztiak, ekimen horiek guztiek zerbait azpimarratzen badute, da ikasleak hizkuntza egoera desberdinetan erabiltzen jartzea. Alegia, arazo egoeretan, kompetentzietan, proiektuetan, hizkuntza erabili egin behar du ikasleak. Arditzagun erabakiak, erabilera horiek ganorazkoak izan daitezen eta gauza dezaten ikaste prozesu bat. Hiztun oso izateko bidean, orain bitartean hartu ez ditugun hainbat erabaki eta indartzen neurri abian jartzen baldin baditugu, sinetsita gaude luze gabe, Euskara Batuan egin behar aldet, galdera hori entzutea eta erantzutea ez dugula premiazkoa izango. Orduantxe, Euskara Batuan ari beharraz azpimarratzerik beharrezten egunean, orduantxe ariko ginateke alakoetan eta olakoetan egoki. Eta hori da helburua, egoki aritzea. Guztiok aipatu ditugu egitekoak, nire aurrean zaudete esparru oso desberdinetako asko egin dezakezuen lagun asko, badugu eskuak bete lan, mila esker entzuteagatik jarrai dezagun lanean. Eskerrik asko, Elena. Ekarpen oso interesgarriak guztiak, eta pena da
tarte handirik ez eukitzea elkarrizketarako, baino 5 minutu eskaintzen dizkigu Ramonek. Galderarik baleo edo harrik. Bai, bai. Zagi mikrofonoa hemen. Ez dakit, Antonio, agian. Beira. Eso, a ber. Bai, nik galdera bat baino gehiago gogoeta bat ingo nuke. Hemen egun hauetan, ari gea historian oinarritu eta jauziak ematen etorkizunera. Nik historiara hurbilduz, erronka bat aipatuko nuke, oen dela 60 urte euskara ingurun eman zena, eta 2 gertakizun. Erronka izango litzake euskerak etorkizunik behar badu, eskola irabazi behar du. Eta 2 gertakizun, bata ikastole movimentua, eta bestea euskara batuaren inguruan hartu zen erabakia. Ikastole movimentua, ikastole movimentua izan dalako, batez ere, euskerari eskolaiko bidea egiten gehien lagundu diona. Eta euskara batuen erabakia oso urte gutxi pasatu dira, oen dela 60 urte utopia bat zen, euskarak eskola irabaztia, eta ez bakarrik irabazi du urte gutxi horietan, baizik eta gaur egun euskaraz ematen den irakaskintza, erderaz ematen dena bezain ona edo hobeagoa da. Eta gaur hemen entzun ditunak entzun da, hobetzen jungo da hori. Baina eskola irabazi arren, etorkizuna ez du ziurtatu. Eta nik etorkizuna ziurtatu nahi baldin badu, bide bakarra ikusten dut, euskera, Euskal Herrian, beharrezko iten dugu, edo euskerak ez daka etorkizunik. Hori norbaitek gidatu behar du, eta behar bada euskaltzaindie bera izan daiteke, erronka horrei beste 50 urten bultzatu eta aurrera emango duna. Eskerrik asko, Antonio. Uste dut gure 5 minutuak beste galderaren bat baldin badago, edo galderarik baldin badago gure izlariei. Bueno, eskerrik asko guztioi eta hurrengo saioari emango dugu.
Atzaldon guzti hori, segida emango diogu gaurko jardunaldiari, orain Euskara Batuaren etorkizuneko erronkak administrazioan gaia landuko dute, gurekin berriz, erdaldun elebakarra, ustez. Orduan hasi zen, Derilloko apaiztegi izandakoan ikasten. Etan, heriotza linguistikotik salbatu zuten Euskararako. Euskara Batuaren sorrera gertutik bizitzeko ohorea izan zuen. Mikel Zarateri esker besteak beste. Euskal Filologia ikasi zuen Deustuko Unibertsitatean. Euskara irakasle, material sortzaile, itzultzaile eta zuzentzaile izan da arrezkero. Hainbat lekutan, Labairun eta EITB-en besteak beste. Laster, 30 urte beteko ditu lanean Eusko Jaurlaritzan. Gehienak ibapen. Itzultzaile zerbitzu ofizialaren arduraduna gaur nahi dozunean, Manu? 10 minutu. 10 minutu? Hombre, ez du nenbilela manekian, baina aleginduko naiz, esan beharrekoa 20 minutuan esaten, eta jarriko dut, hasi nahi urduri hartzen. Bueno, ez dut esan jarriko. Zuk ezaidazu, mesedez. Eskerrik asko, benetan ohorea da, hemen egotea, gutaz gogoratzea, eta 20 minutu horiek betetzeko, horien barruan hitz egiteko, gauza asko daude esateko, baina itzulpen gintza administrazioa iragana, etorkizuna. Batez ere, etorkizunaz hitz egingo dut, oraingo abiapuntutik aurrera begira. Eta lehenengo, egoera orokorrak aipatuko ditut, edo orokortasunean gertatzen diren gauza txikiak. Kontu txikiak, txikitasunean askotan egoten da egia. Bata, izena eta izana. Izenak ez dakar beti izana. Askotan gertatzen da, eta astu zait, barkatu, hau ere banukan prestauta. Hori arrisku txiki batzuk, arrisku isilak, txikiak diruditenak, baina niretzako importantea direnak. Esaterako, askotan eskatzen digute, itzuli behar dela, programa baten, jardunaldi baten programa. Programa hori txukun egoteko, garri behar da euskeraz eta erderaz. Naiz eta jardunaldi osoa, gaztelaniaz prestatu, gaztelaniaz izan, eta hori normaltzat hartzen dugu, itzultzen dugu guk, eta jendeak irakurtzen duta. Hori izango litzake, kaxa batean, zelofanez bilduta, oparin modura eman, eta barruan utzik egotea. Hori olentzero keluke sekula egingo. Hori gertatzen da liburuen izenekin, antzerkian, filmeak, ikastaroak, askotan. Teilatutik hasita puzleak osatzen. Beste gertaera bat, itzulpen gintzan diarduenak ondo daki zertaz ari nahi zen. Beste gertasun txiki bat, informatika arloan, etorri da persona bat, bezero bat, eta eskatu digu erabiltzailearentzako eskuliburua itzuli behar dela. Baina, oraindik aplikazioa bera ez dago euskaraz. Eta nola itzuliko dugu, oraindik sortu ez den zerbait. Baina gero itzuliko dugu, nola asmatuko dugu, ze tekla, nola izendatuko dan gauza bakoitza. Gero gainera, batzuetan, etortzen da zatika itzultzera. Zati bat, orain, urrengoan beste bat, itzultzaile batek itzultzen du bat, bestea. Azkenian, sortzen dugu, alegintzen gara puzlea osatzen, askotan ez dugu asmatzen. Arbolarik gabeko fruituak, azterketak. Askotan itzultzen ditu azterketak, eta askotan ez dago frutuari eutsiko dion arbolarik. Alegia, arbolak behar ditu, sustraiak, lurra, enborra, adarrak, ostoak, lorea, erletxo bat, eta gero frutuak. Askotan tokatzen zaigu itzultzea,
bibliografiarik ez daukan arlo batean, irakaslerik ez daukana, ikaslerik ez dago, dokumentaziorik ez dago, eta horri izan behar duzu oian horretan aitzindari. Eta, aitortu behar dugu, itzultzailea ezin dela gai guztietan aditu izan. Baten batek esan du, aipatu du hori. Gaztelaniaz ez dago euskarazko arazo handirik eta bileretan eta aktetan eta erdaraz hitz egiten dugunean arlo bati buruz, ari gara erdarazko, gaztelaniazko, kasu honetan, gehienetan EAN gaztelaniazko edozein arlotan ez da ageriko, ez da agertuko euskarazko arazorik. Itzultzen badu erderaz, gaztelaniaz, pentsatutako edozein arlo, eta hitzez hitz itzuli, orduan ez da agertuko, agian euskaraz pentsatuta agertu beharko litzaken zerbait. Ez daukagun normalizazio linguistikoa ari gara itzultzen askotan. Sartu naiz web horrian leku batean bestean begiratzeko eskoletan, lanbide heziketan hizkuntzari buruz, programa landu behar dugu material sorkuntza hau egin behar du euskeraz, ez da zer agertzen. Zergatik, erderaz arazori ez badago, euskeraz ere ez. Epea estua, beti bezala, guain bezala. Etxairik handiena beti denbora izaten da. Eta hobeto esan da, denbora falta. Badakizue, jarduteko modu badago horren atzean, jendearen izakera eta bizitzaren funtzionamendu bat. Bakoitzak egiten du bere lana. Bere lana egiten du hizkuntza batean, gehienetan, gaztelaniaz kasu honetan. Eta azkenian gogoratzen dira, badagoela beste hizkuntza bat, normalean, euskara. Haurdunaldiaren ondoren umea jaio da, eta jaiotza eta erregistroaren arteko denbora, horixe da euskarazko anai arreba bikia sortzeko denbora. Hombre, beti, izan daiteke errena, izan daiteke itxua, behatzi hilabete sartu behar baituzu, ordu betean, edo egun batean, ume hori, segurazki, ez da oso osorik aterako. Gainera, beste detaile bat ere izaten da. Itzulpenaren kontzeptu zerutiarra. Zerote da, zela neurtzen da itzulpena? Jendea gutxik daki, itzultzaileak segurazki bai. Ume batek 4 tona patata nahi ditu sartu txapela barruan. Exekutiboak ordu erdian nahi du iritsi autoz Gasteiztik Parisera. Eta jauregi ederra erosiko duan 8 euroan. Horrelako fantasiak gertatzen dira egunero gure lanbidean. Baina benetan, zein da itzulpen gintzaren neurria? Hitzko purua orduko, eguneko, itzulpondioa? Zenbat tona itzulpondio itzul daitezke gaubetik goizera? Bezeroak beti dauka arrazoi? Enpresetan, segurazki bai, ordaindu eskero. Gurean, administrazioan, behiratu beharko genduke. Horrek, kalitatean eragin zuzena dauka. Ez du guztien kalitatea zaintzen. Itzulpen prozesua bete behar da. Azkenean, itzulpen industriala darabilgu. Eta denborak dauka lehentasuna. Ez dago bereizketarik. Denak dauka usain bera. Nabardura, txetasunak, erregistroak ez ditugu ondo bereizten. Artizautza lana galdu egin da. Ari naiz, orokorrean itzulpen gintzaz. Oraindik naiz iritsi gurera. Hor dago, itzulpen egokia betetzeko, kontuan hartu beharko lirateken arlo batzuk. Testuaren aurrekariak, testu ingurua, lotutako beste dokumentu batzuk, bibliografia, terminologia, glosaria prestatu, itzulpen proiektua, memorietan, idaba, daukagun guk, zuen Helena, testuaren hartzailea, helburua, kontuan hartu egilearekin harremanetan jarri, zalantzak argitu. Gauza asko behar dira. Ondo itzuli nahi bada. Izo, ez zaitezte larritu, harin pasatu naiz. Izoren forma, ematen dugu zu artifiziala direla, baina
Hor, ikusten dena da, 57 lagun garela, 3 arloburu itzulpen gintzan, 27 itzultzaile, 3 zuzentzaile, 3 interprete, terminologia arloan, 3 teknikari eta arloburu bat, hor beste bat agertu da, hori nire akatsa da, 5 administrari, informatikari bat eta zerbitzuburu bat. Eta gero, aipatu behar dira, 5 enpresa, eta 5 enpresa horiek dituzte 11 lan sorta. Eta, bueno, horiek gero ikusiko dugu, horiek ere egiten dute lan pixkat. Horretaz, bueno, bai, esango dut, orain dela 6 urte, 2012 urtean, aldaketa handi bat egin zala Eusko Jaurlaritzan. Izon, lehen, 20 lagun ginen, eta, bueno, halako baten egin zan, ekarri zituzten, sailetan zeuden itzultzaile guztiak, 14 bat, eta haunditu zan, izo, eta orain, 57 hori gara. 20tik 57. Zaten, ze ondo, lan berbera, lehenko lan bera egiteko horren beste jende, hobeto, baina lan kopuru ere igo egin zan, eta ez proporzio berean. Bueno, ez da, ematen dugu hemen errebindikatzen ari nintzela. Beso, zer, baina, gero etorriko da. Honek, aldaketa honek, izan zituen eragin honak, eta eragin txarrak. Eragin honak, bai, itzultzaileen arteko kohesioain estuagoa da, irizpidetan, terminologian, Jaurlaritzako itzulpen eskaerak ere ikuspegi orokor batekin ikusten da, zer errepikatzen dan, zer eskatzen dan Jaurlaritzan, horretako balio izan du, benetan. Kontratuak eta hornitzaileen lana, bueno, gutxienez hori ere badakigu zer dan, edo zer hobetu behar dan, lehen sakabanatuta zegoen dana. Eragin txarrak, espezializazioa itzultzaileak zeukan, arlo horretako espezializazioa galdu egin da neurri batean, zuzeneko harreman hori, bezeroak ezautzea, jakitea bakoitzak zer eskatzen duen, hori ere galdu da, orain impersonala da, aplikazio baten bitartez eskatzen da, eta normalkutzako teknikariekin ere lehen itzultzaileak sailetan harreman zuzena zeukaten, eta gainera polivalenteak ziren, danetarik egiten zutelako, itzulpenaren inguruko, zea guztiak, pausu guztiak eta urrats guztiak betetzen zituzten. Gaur egun, ondo definituta dago, bakoitza zer dan, edo, bueno, behintzat nahiko, lehen baino beto. Beraz, izon, uste besteren badakaten hemen, bai. Hau da lehen esan dizu dana, ahaztu egiten zait pasatzea, baina, bueno, ez dakit honek lagunduko izuen, baina, bueno, lehen esan duten gauza bera, eta, ez zaitezte larritu. Orduan, hori da lan tipologia, zer egiten dan izon. Bi zeregin ditugu nagusiki. Bat izango litzake normalizazioan eragitea, eta hor ere badira beste bi arlo, bata itzuli, bai, baina oinarrizko testuak lagungarri izango direnak beste batzuk lan egin dezaten, euskeraz lan egin dezaten, lan tresnak prestatu, era horretako lana. Eta itzulpen lana ere bai, baina itzulpen lana, alegia, itzulpen lana eta arloa jorratu edo horretan lagundu bestei. Eta gero badaukagu beste arlo bat, eta Jaurlaritzako funtzionarioek solaskideen bitartez eskatzen diguten guztia itzultzea. Gitxi gora bera izango litzake tailerreko lana eta laborategiko lana. Buzo urdina, bata txuria. Olako zozer. Biak batera. Baina esango nuke, aspaldi honetan, buzo urdinak, bestea, bata txuria, estaltzen duela. Gaiak edo zeintzuk diren zeheratako testuak Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkaria, boeko lege mailako xedapenak, lege aurre proiektuak, EAEkoak, azterketak, eta gero, hezkuntza kurrikulunak, informatika aplikazioak lehen esan dagoak, eta gainerako guztiak, bezeroek eskatzen diguten guztiak. Izan daiteke, bestia, txikikeria, hundia, txostenak. Esan bezala, hori dana, etortzen zaigu, aplikazio baten bitartez, eta gero, zorionez, baditugu beste tresna batzuk ere bai. Oli tresnak
izeneko horiek, ordenagailuz lagundutako itzulpen tresnak, horiei esker, eta gero itzulpen memoriak egiten dugun guztiak gordetzen dugu memorietan, eta administrazioan gauza askotan errepikatzen denez, zorionez horrek laguntzen digu, eta agertzen zaigu, itzuli zuen honek edo besteak, edo antzeko zerbait, eta makinak, tresnak laguntzen digu horretan. Glosarioak ere bai, esaten digu hitzau bai, bestea ez, gero idaba, datu base bat, itzulpen automatikoa, ez du erabiltzen, baina, badirudi, ate joka dagoela, eta beste hizkuntza batzuetan lortu dena, laster lortuko dela, euskeraz ere bai. Alegia, tresna hauekin batera, izango dugu itzulpen automatikoa ere bai. Beldurra, nik uste lagundu ingo digula, gauza batzuetan, behintzat. Bueno, gero itzulpen memorien banku publiko ere hor dago airean, jaiotze aurgintza minetan, mein luzeetan, laster jaioko da, eta honekin nahi dugu gure memoria horiek, gure altxor hori, konpartitu gizarte osoan, itzultzaile guztiek, enpresek eta hor eukidezaten erabilgarri. Arazoetako bat gaur egun, datu pertsonalak. Hor gurean, holako asko dago, eta kaleratu horretik garbitu egin behar dugu dana. Bueno, eta beste aplikazio batzuk ere baditugu, aurrera, lan volumena. Hau ez lerritu, izan da, beste leku batzuetatik egindako beste Frankenstein txiki bat, hartu nuen handik eta mendik, baina bakarrikan matematik gustatzen mazaio, hor daude numero batzuk. Zenbat itzultzen dan urtean, 25 milioi hitz urtero. Hori zer da, zenbat kilo pondio, zenbat itzul pondio. Asko. Bestera batea esan da, 100.000 horri urtean. Eta espedientetan, 14.000 espediente. Eta espediente bakoitzak bere lana dakar. Hartu jaso, kobratu egiten dugu, ordaindu hornitzaileari, eta bakoitzak bere arazotxoa dakar. Milaka espediente horietatik esan behar da, eta igual, urrengoarekin, errazago ikusiko dugu, honetarako prestatu nuan, goiko 2-6 bolatxo horiek EHA-koak dira, alegia Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarikoak, eta 4 hori horiek euskeraz eta erderaz datozenak dira. Administrazioan egiten da lana euskeraz eta erderaz. Zan berdat ez du txikiak direla, errepikakorrak, ereduetan oinarritutakoak, baina, bera kopuruan, espediente kopuruetan, zen badiren. Gero, beko multzoan ikusten ditugu 3-4 kolore. Beko aldekoak, aldebateko 4 horiek eta 2 urdinska horiek, eta EHA-ko argitxo hori ere bai, beraz, badira batzuk, 2, 4, 6, 7, horiek dira, danak, 1000 hitzetik berakoak. Alegia, 4 horritik baino, 4 horri baino gutxiago dakaten lanak. Eta gainera, 2 bolatxo dira horri batekoak, eta beste 2 horrikoak. Alegia, asko eta asko dira txikiak. Horrek esan nahi deu, garrantzirik ez dakala? Ez. Erastuntxo bat izan daiteke urrezkoa. Egongo da, topatu egin behar da, hor tartean. Eta gure prozedura gainera, hor, erortzen da, etortzen da, oso zaila da, oraindik ez du esmatu, identifikatzen, maremak horretan, zer dan, alegintzen gara egunero, baina gertatu daiteke gero kritikatzen dan hori. Alegia ez diogula ematen, agian testu honi edo besteri, dagokion berezitasuna edo aparteko zea hori. 2 minutu falta zaizkit? Parkatu. A ber, orduan, kontua da, prentzan eta agertzen dela, itzulpen gintzak dirua eskatzen dagoela. Esaten dute, zenbat diru gastatu da itzulpen gintzan eta esatezu, gastatzen da dirua. Eta erderaz berriz, gaztelaniaz, zenbat gastatzen da? 0 euro. Hau da marka.
Funtzionarioak euren lana egiten dute, eta euren lanaren barruan baldin badago ez da kontuan hartzen. Baina egiten dugu lana aztertu, dokumentazio irakurri legelariak, adituak, teknikariak ibiltzen dia gora eta bera, gau eta egun gaztelania batua egiten egunero, adosten, uztartzen, batzen, 0 euroren truke. Eta dugutik garara esan detenian, zer dan? Euskara guk dugu, gu gara euskaldunak. Euskara dugu, gara euskara dunak berriz, eduna hitza, du. Eta nik uste mentalidade horretatik pasatu behar degula beste batera eta euskara garela. Euskara garela, euskanaz ari garen bitartean. Eta bestela, izan gitezke, gaztelania, frantsesa, inglesa, o txinera. Baina, euskara, ez gara, nik kursillo bat egin nuan eta ja, bana, ez betiko, ja, ez, euskara zerabiltzen zuen, neurrian. Eta dugun hori guztia, badaukagu, baditugu baliabideak, hori dana erabili behar dugu izan gaitezen. Alegia, pasatu behar dugu, itzulpen gintzatik testu gintzara. Itzuli behar dugu euskerara, bueltatu behar dugu. Euskera, azkenean betetu dugu, tramitea dela. Eta ez da tramitea, ez da izapide astun bat. Funtzionarioak ahaldundu inber dira. Eta esaten dute funtzionario batzuk, ni naiz nor euskara idatziaren etxean sartzeko, baina itzultzailearen hitzak sendatuko nahu. Ez. 3 arlo daude, eta hau nahi dut esan. Aurrera begira, lehenengo pausua izan beharko litza. Nire esan diate aurrera begira hitz egiteko. Gero, bakoitzak dagokionak hartu beharko du, iruditzen zaion erabakia. Baina, nire ustez, bat, hor, EH-an ikusten diran, oiek, euskeraz eta erderaz etortzen direnak eta txiki oiek eta guk, ja, utzi behar dugu tutoritzan lan hori eta eman behar diogu EH-a gizarteari. Maiatzaren 23an jartzen badute, 25an, ja hori ez da filologo baten lana, hori gizarteak berak administratu behar du. Eta ni, askotan izan dugu eta danak dekite, hori dela, gure asmoa, gure bidea. Beste bat, lehenengo eta behin, egin beharko litzake jarraitu behar badegu, zeintzuz organizatu antolatu daukagun hori. Bezeroek eskatu dezakete nahi dutena, guke kontrolatu behar dugu, bakoitzarekin burrukan egunero, eta ez, izan behar dira erabaki orokorrak, zer itzuli, zer ez, laneko epe egokiak, itzulpen prozedurak, eta hori jerarkia batean erabaki behar da, jerarkia batean, eta esan, hau, honela izango da. Euskara, gero, lehen bai lehen. Egin berko litzake, euskara bultzatu, gero eta gehiago itzuli euskerara, eta horretarako ohitura linguistikoak aldatu behar dira. Eta izango litzake laguntzaile. Eta kalitatea berantza joango litzake, kalitateak galdu ingo luke, segurazki bai, zenbat eta gehiago zabaldu, kalitatea ahoskoan ere gertatu zen, jaitxe egiten da. Baina hobe da kalitatea jaistea, segunen baten agian kalitate mentalidadea aldatuko da, edo igotzeko denbora ongo da, baina itzulpengintzaren aro hau, dana itzultzea eta itzultzaile baten ardura izatea euskara bera, hori bukatu emarko litzake, gitxika, harin faseka, eta horretarako batu beharko genduke tailer batean, danok, horretan parte hartzen dugun guztiok, eta ez da izo bakarrik, ibapen bertan badago normalkuntzako teknikariak idaz lagunak funtzionarioei laguntzeko euskeraz egin dezaten, eta gero hezkuntza sailean ere badago beste atal bat oso garrantzitsua eta HPS-koak, zer esanik ez, bai agintean, bai normalkuntzako teknikarietan, eta hau izaten detenian pasatu behar dela gure lana gizarteratu egin behar dela, ez dut esan nahi, izotik kanpora atera ulani gabe behatzeko. Ez, izotik kanpora ez, da beste aldean normalkuntzako teknikari bat itzultzaile bihurtzen badegu, ez dugu ezer aurreratu. Ez da urrengo katebegiak itzultzea, edo bestela beste batek itzultzea, ez da itzultzea baizik eta sortzea.
Eta ja, elkarlana horretarako oso harina abagune ederra da, asko eta asko ja jubilatzekotan gaude. Etorriko dira belaunaldi berriak, eta horiek oso euskaldunduta daude, oso ohituta olako gauzetan, eta erakutsi behar zaie zein dan bidea. Ez dezaten pentsatu oraingo egoera dela perpetuatu behar dana. Eta agur, hemendikan 27 urtera, 2045an, Lingua Vasco non primitibea dela eta, egingo da beste batzar bat, nik 84 urte izango ditu, 84, eta buruak laguntzen badit, ikusiko dugu, aber euskara jalgideen, idatzizko lan mundura, ala ez. Eskerrik asko, Manu. Urrengo parte hartzailea izango dugu Ander Irizar Apaolaza, beraren gaia, Euskara Batuaren etorkizuneko erronkak administrazioan Nafarroan zer. Ander Irizar Apaolaza Beasaingo semea da, 1970 urtean jaioa, zuzenbidean da lizentziatua, 2015ko azarotik Nafarroako gobernuan ari da Euskara bidean, hizkuntza baliabideen zerbitzuko zuzendari. Zerbitzu horren arduren artean dago besteak beste, Nafarroako langile publikoen euskalduntzea eta zerbitzu horretan dago kokatua halaber, Nafarroako gobernuaren itzulpen atala ere. Orain, Nafarroako gobernuan ari bada ere, berez Nafarroako parlamentuko itzultzaile interpretea da 2000 urtetik ona. Era berean, 2 literatur itzulpen ere baditu argitaratuak, Sandor Marairen Esterren ondarea eta Andrea Kamileriren uraren forma. Gurekin, Ander Irizar. Nahi dozunean. Bueno, atxaldeon. Bigarren eguneko arratsaldean aritzeak badu abantaila bat, da beste aurreko guztiena entzun duela batek eta aprobetxa dezakela, eta desabentaila du gauza asko eta asko esanak daudela jadanik, ezta? Gogora datorkite Angel Erro poetak zuen poema ura, ez? Oro errana da, baina ez nik. Bueno, hori hortan horrekin txai kontsolatuko naiz. Esan nahi nuken lehenbiziko gauza, da, Euskara Batua baloratu beharreko zerbait iruditzen zaila, eta bultzatu beharreko zerbait. Pentsa daiteke honetan ez dugula zalantzarik, badakigu ze garrantzitsua den hizkuntza baten estandarizazioa, badakigu ze garrantzitsua izan den euskararen kasuan, baina bada zalantzarik duenik. Aste honetan bertan Nafarroko parlamentuan Euskara Batuari buruzko adierazpen bat onetsi da, 3 puntu zituen eta hona ekarri dut 3 puntetatik bigarrena. Nafarroko parlamentuak aintzat hartzen ditu eta azpimarratu egin nahi ditu Euskara Batuak euskararen etorkizunean eta garapenean izan behar duen garrantzia eta zeregina, eta berretsi egiten du batuaren erabilerak zer nolako balioa duen gizartearen esparru orotarako hainbestekoa, nun ezinbestekoa baliakatu baita hizkuntzaren normalizazio prozesurako. Jakin ezazue, puntu horrek bi kontrako boto izan zituela, eta beste parlamentu talde bat abstenitu egin zela. Orduan, behar bada, gogoratu behar da tarteka ere, hori, ez? Babesa ere eskaini bertzaiola Euskara Batuari, ze batzutan, olako ez gainera, Andres Inigo goizean ere aipatu du, polemika interesatuak izango dira behar bada, baina tarteka agertzen dira, ez? Batuaren aurkako diskurso desitxuratzaileak, euskalkien aldeko diskursoarekin mozorrotzen direnak, euskararik bat ere ez dakitenek idatziak, izaten dira gaina normalean, olakoak sortzen dira, baina badazpadan ikuset zailua aztu behar, Euskara Batua baloratzea eta defenditzea komeni dela eta ez dagoela aztu beharrik. Hasierako galdera bat
plantea dakiguke euskara batuaz ari garen, eta dain zuzen hori, zertaz ari garen euskara batuaz ari garenean. Neurri batean denok dakigu zertaz ari garen, baina iruditzen zait euskara batuarekiko zenbait ikuspegi eta jokabide ez daudela behar bezain orokortuak euskaldunon artean. Ez dakite jabetzen garen euskaldun asko bai, baina ez dakit orokorra den, jabetzea, edo jabetuta dagoen euskaldun arrunta, mugak zenbateraino dituen zabalak euskara batuak gauza batzutan, ze bere buruari askotan jartzen dizkio oso muga zorrotzak euskaldunak, euskara batuaz edo ustez ari denean, eta paradexikoki euskara batu horretan ari denean, iruditzen zait askotan gero laxuegi aritzen dela beste kontu batzuetan, kontu morfosintaktikoetan eta horrelakoetan. Lehen hezkuntzako eragileek eta aipatu dituzte kontu hauek eta adibideaketara eman dituzte, niri gogoa datorkit egako batzordetan eta egotea tokatu izan zait, eta Baztan Bidasoako euskaldun zaharrek, esan dezagun, askotan batean bere buru autozuzenduko dute eta paratu eskapatu bezain pronto esango dute jarri, ustez eta paratu ez dela euskara batua, eta gurrengo berriz egingo dute alako kalko nabarmen desegoki bat, ez? Orduan, badaude hemen zenbait ideia oker, zenbait erdi ustel, zenbait mamu, zenbait inertzia gaizto, aipatu dira gainiz hauek imerarekin lehen, mamuena haulaxa aipatu da, nik etxetik ekarri nuen, baina aipatu da ideia okerren ere zeratu da, aipatu da, inertzia gaiztoen artean Garbizalek ere aipatuko nuke, eta goizean Bernardo Atxagak ere aipatu du. Eta Bernardo Atxaga aipatu dudanez, berak goizan erabili duen metafora baliatuko dut, eta uste dut egin beharreko lehenbiziko gauza, edo lehenbiziko ez dakit erronka, baina behintzat eginkizuna dela, erabakitza zer den arrautza, berak esaten zuen arrautza hori, ez? Iruditzen zait hor badugula erronka bat euskara batuari dagokionez. Argi izatea zer den euskara batua, eta zehazkiago zertan aplikatzen aldugun zabaltasuna, eta zertan aldiz aplikatu behar dugun zorruntasuna, zorroztasuna euskara batua erabiltzen dugunean, bai. Ide hauek lehen ere eman dira, bai nik uste dut zera, hezkuntzako zera saioa izan denean, kasi hitzez hitz aipatu dela ideia hau, baina, ekarri nahi nuke, ze importante eruditzen zait. Gainera nik uste dut, hortan Nafarrak ezin direla kexatu, esango dut ezin direla kexatu, nire honi Nafarroati banator ere, Gipuzkoarra bai naiz. Ezin dira kexatu, euskara batua morfologiari dagokionez eta aditzetan eta adibidez, aski hurbil dagoelako Nafarroko euskeretatik. Eta erraza da euskalkiaren eta euskara batuaren arteko zubi horiek eraikitzea. Zubiaren irudi hau bera erabili dute, bai goizean Adolfo Arejitak eta bai lehenago Imanol Artolak, ez? Esandakoa, Angel Erroren hori, datorkit berri ere burura. Eta euskara batua zer den eta zer ez den argi badago, zertan behar duen eskuzabal, zertan behar duen zorrotz hori argi balin badugu, zer da falta zaigun bigarren gauza? Gogoan dut nik lagun batek orain ja urte desente, Estitxu Fernandezek gaur egun aurkezten zueneko garai haietan, nola esan zidan, esan zidan, eta honek noiz utzi behartzioke Nafarreaz egiteari, eta arituko duk batuan. Eta orduan, nik uste dut, kontua ez dela argi izatea zer den euskara batua eta zer ez den, ez dela hori bakarrik, baizik eta jende guztiak argi izatea hori. Bistan da, Estitxu Fernandezek gaur egun aurkezten zuenean euskara batu garbian egiten zuela, ederrean, ezta? Eta, arrautzaren metafora hori baliatuz beste behin, kontua ez da arrautza izatea, edo ez bakarrik hori behintzat, baizik eta euskaldunen barruan abia egin dezan arrautza horrek.
eta ez diezaiola webok lekua kendu, ez? Baten bat goizan ez badagoen, igual despistatua ibiliko da metaforarekin, baino azken batean esan nahi dudana da, benetako erronka egin dela hori, ez? Estatusaren arlokoa, ikuspegi hori, ez? Euskeraren estuasun, zurruntasun eta zabaltasunaren hori, ikuspegi hori zabaltzea, edatzea, pedagogia egitea, eta argi xamar izatea guztiok Euskara Batua zertan izan daiteken malgu eta zertan, ez? Erronka generala da, eta horregatik agertu da, unik uste dut, behin baino gaiotan bai atzo eta bai gaur. Eta administrazioen erronka ere bada, beraz, generala den einean, bai eredu hori bereganatzea eta baita ere edatzea, dagokion esparruan eta dagokion neurrian. Tokian tokiko administrazioek adibidez, herritarren hizkeraren hurbileko batua ere bili beharko dute, alden neurrian. Atzo Anbotoko Jone Guenetxeak erabili zuen terminoa izan zen batu bertakotu bat, Igor Elortzak baliatu edo ez dakite proposatu hemen zien termino hori, eta udalek hori beharko dute, alako batu bertakotu bat, eta foru komunitateko administrazioko aldiz, hartzaile guztiak hartu beharko ditu kontuan, eta esango nuke oro har, hartzen ditula, Nafarroko aldizkari ofizialean adibidez. Kontualitzateke nik uste, eta hau ere esan da, behin baino gaiagotan atzo eta gaur, denon artean, tokian tokiko kasu honetan Nafarroko hizkeren koloreak dituen eredu orekatu bat eraiki beharko genukela, ez da? Kalitateaz ari naiz edo eredu horrek beharko lituzken edo ezaugarriez, hor bada beste kontu bat, eta da kantitatearena, ez da? Kantitateare kasu honetan importantea baita, hitzak, hizkerak, ereduak, errepikapenaren poderioz geure ganatzen ditugu, behin da berriz entzunda, ikusita, irakurrita, eta hori ere, pixuzko arrazoia da, Nafarroko administrazioek, nik uste, euskararen presentzia alduen guztia areagotzeko, ez? Bereziki, herritarrei begirako jardunean. Eta dena esan behar da, ari gara horretan saiatzen geure aldugun neurrian, ez da? Kantitatea, ez? Kantitate horrekin zer lortuko genuke, hemen izlari izan den beste, edo bintzat aurkezle izan den beste baten hitzak hartuta, Irene Arrarasen hitzak hartuta, bideo batean ikusi nuen, Jakinek argitaratua duen bideo batean, berak esaten zuen erresonantzia kutxa bat behar duela euskerak, ez? Erresonantzia kutxa bat, egiten den horrek, izan dezan, kantitate aldetik ere, nolabait ere, pixua, eta errepikapenez jendeak bere gana dezan, ez da? Eta administrazioaren erronkak beharko du alde hortatik, eredu orekatu horri, erresonantzia kutxa alik eta handiena jartzea, ez? Eredu zuzen eta liberan egoki horri, ez? Euskararen presentzia alik eta gehiena indartzea, alegia, eredu hori errotu dadin. Hortan jarri behar dugu fabrika lanean, arrautzaren metafora horri tiraka oraindik, eta hor behar dugu tailer edo fabrika indartsu bat, presentzia horrek izan dezan kantitate aldetik ere alako pixu bat, ez? Hortan, esango nuke, berrian argitaratu zen orain urte pare bat, datuak nik uste funtsan ez direla aldatu, zerbait aldatu dira, baina jabetu gaitezen, Nafarroko gobernuaren menpeko administrazio oso hartuta, lanpostuen 8% dutela euskerazko hizkuntza eskakizuna, baina hezkuntzakoak dira gehienak. Irakasle postuak kenduta, eskakizuna duten postuak Nafarroko gobernuan 0,6 dira. Eta ari gara hitz egiten, 8.000 langilez gutxi gora bera, buruzari niz horrein, baina eta osasun bidean, 0,5 dira hizkuntza eskakizuna dutenak, eta da 10.000, 11.000 laguneko talde bat. Beraz,
Hor, efizienteak izan beharko dugu, dena ere ez dute personek egiten, hor daude sare sozialak, hor daude webguneak, hor daude zerak, baino, nik uste dut, kantidade hori lortzeko ere, zailtasun batzuk badaudela, ezta? Eta administrazioak beti ere egin beharko du lan hori bere esparruan, hemen lehen ere nik uste zera izan dela, ez? Imanol Artolak aipatu duela, hainbat arlo aipatu ditu, eta arlo bakoitzean, landu beharko da eredu orekatu hori albezain zabala eta baita ere zurruna zenbait kontutan, ez? Halako moduz nun batuaren erregistro guztiak bilduko dituen eredu oso bat gauza dezagun denon artean, ez? Eta amaitzeko, eta uste dut denbora beteko dudala, igual sariren bat edo eman barko dirazue. Amaitzeko, non ikasi behar da eredu zuzen eta egoki hori, ez? Ze ezaugarri behar dituen. Alderdi kualitatiboetara berriz ere itzulita, nik uste gakoa hezkuntzan dagoela, beste askotan bezala, hezkuntza sisteman. Badakit, ez dakit hemen hezkuntzako eragileren bat gelitzen den oraindik, baina gauza asko eskatzen dizkigula hezkuntza sistemari, gauza asko, eta baliabideak direnak dira, ez da? Baliabideak diot, alderdi guztietakoak, izan daiteke dirua, jendea, denbora, en fin. Baina nik uste dut, euskararen kalitatearen gaineko prestakuntzak inon berezko lekurik balin badu eskolan duela, eta hori beste norbaitek ere esan du lehen. Orain gainera, adibidez, eta goizean aurkeztu digute, ez da, euskara batuaren eskuliburua, nik uste dut horrelako tresnak oso baliagarriak direla hezkuntzan. Eta aurretik Inigo Salaberriak ere aipatu du, ez? Nola gaur goizan jarri diren martxan, liburu hori zabaltzeko eskola publikoetan, eta, en fin, hori da nik uste behar duguna. Liburu egitea bai, arrautza egitea bai, baina gero horri lekua eman behar zaio arrautza hori, eta nik uste dut horren implantazioan egin behar dela lan, eta aurrera begira, eta Euskaltzaindiak hori egin du, baina nik uste dut lekuk hori hartu eta egin behar dela horren zabalpena planifikatu, errotu dadin, hor esaten dena, egina dagoen guztiari zuku atera dizaiogun. Bai. Hala ere hezkuntzaren kontuan sartu naiz eta ausarkeriak urrunegi ez nazan eraman, honetan utziko dut bai hezkuntzaren gaineko aipamena eta bai bide batez nire gogoeta ere. Eskerrik asko, Ander. Urrengo atala landuko dute lagunbik, Ipar Euskal Herriko administrazioan egoera eta urratsak izena du atal honek, eta lagunbik egingo dute bata Naroa Gorostiaga, Hiriburun jaioa, hasieran 89tik eta 92 arte gure irratian ibili zena kazetari gisa, 92tik eta 98 bitartean euskarazko programazioen arduraduna izan zen France Bleu, Pays Basque, parkatu nire frantzese santutxutarragatik. Gaur egun, gero Euskal Irratian koordinatzailea izan zen, 2007 arte, eta gaur egun dugu Euskararen kalitateko arduraduna, Euskararen erakunde publikoan, eta baita ere, bada Euskararen aholku batzordearen barruko terminologia batzordeko edo batzorde ataleko kidea. Berarekin batera, Matin Baso dugu, bera dugu Euskal Hirigune Elkargoko euskera teknikaria. Nahi duzuenean, 20 minutu nahi duzuen moduan banatzeko.
Beraz, arratsaldeon, matxin utziko dut saioak egiten ikusteko nola dabilen hori. Beraz, guk bion artean antolatu dugu pixka bat iparraldeko administrazioaren egoera eta urratsak erronketara joan baino lehen pixka bat iduritu zaigulako importantea zela egoera nondik heldu garen eta pixka bat noan gauden orain aipatzea. Eta ez gara joanen duela 50 urtera Euskara Batuaren sorrera ino, baina bereziki administrazioari dagokionez duela 14 urte Euskararen erakunde publikoaren sorreratik onat gauzak aldatu direnez, pixka bat hortik eginen dugu kokapena. Administrazioan Euskararen erronka bat da iparraldean dagoen islada. Nahi baita iparraldean hiztunak behar ditu Euskarak, eta beraz administrazioaren erronka da hiztunak sortzen laguntzea ere. Euskararen erakunde publikoa sortu aintzin Euskalgintzak eraman zuen lan hori. Euskara Batua bere ganatu zuten bai eskolek, bai helduen euskalduntzean eta beste. Hiztunen mantentzea eta garatzea Euskalgintzak landu zuen bezala 2004tik Euskararen erakunde publikoaren eginkizuna hori izan da. Hiztunak berreskuratzeko fase batean gara orain, zenbaki batzuk aipatuko ditugu labur-labur gero, eta aldi berean administrazioak egin behar duena horiek laguntzeko eta kalitatea laguntzeko aldi berean ere tresnak sortzea eta gizarteratzea da. Badakigulako gainera Anderrek erraten zuen bezala, kantitatea edo kopurua gutxi delarik, euskaraz mintzatzeko aukera gutxi dago eta beraz kalitateak ondorioak baditu. Beraz, hiztunak behar dira, mintzatzeko erabileremuak handitu behar dira eta beraz eskolaren gain utzi gabe euskaldunak sortzeko eta euskara bizi berritzeko ardura bakarra eskolaren gain utzi gabe aurroiei gizartean eman bartzaizkie euskara erabiltzeko eta eredugarriak diren tokiak. Beraz, pixka bat aintzinera joan aintzin eta Euskararen erakunde publikoa orain zertan den aurkeztu aintzin, matxinek doi zenbaki batzuk emanen dizkigu gaur egun zertan den euskaldunen kopura iparraldean. Bai, pentsatzen dut datu gehienak ezagutzen dituzuela, banala ere oroitazteko, beraz zertan garen, zertan den Euskararen egoera Ipar Euskal Herrian. 16 urtetik gorakoen horiek dira 2006ko datuak. Beraz, 16 urtetik gorakoen artean, badira gutxi gora bera, 51.000 Euskaldun eta 25.000 Euskaldun hartzaile. Heldu baita 71 horien artean dela eta beraz uniko 70 erdalduna dela. Beste bizpairu datu adierazgarri, bata baikoja da kasik gehienek, kasik guziek, euneko latonaita mairuek, irudikatzen dutela gero eleaniztun bat. Gero ama eskolan, jenai baita 3 eta 6 urte arteko tarte horretan, erdia kasik edo murgiltzean edo parekotasunean da. Eta hori ere datu importantea, hor joera bat indartu dena azken urteetan, da migrazio balantza, 15.000 jende gehiago urbildu direla 2009 eta 2014 artean Ipar Euskal Herrian. Eta gehienak, Frantziako estatutik, beraz erdaldunak, eta horrek du azaltzen zendako beraz gainbehera kopurutan gelditua den, baina eunekoetan eskolen kopurua behitibuz jarraitzen duen oraino. Beraz, aipatzen dugularik legea edo egun zertan den hizkuntza politika kudeatzeko gaur egun tokiko hizkuntzen sustapena 2015ko notre legeaz geroztik hizkuntza partekatua da. Erran nahi du iparraldean diren erakunde bakoitzak gaitasuna gara dezakela berari dagozkion eskuduntzetan. Beraz, hizkuntza politika partekatua da eta EEPen adosten da. Euskararen erakunde publikoa sortu zenetik bere barneko kideek adostu zuten hizkuntza politika publikoa, eta orain kide bakoitzak bere eremuetan dituen gaiak gara ditzake. Eta adibidez, emango ditugu pixkat berantago beraz Euskal Elkargo sortu berriak, baina departamenduak ere bere barnean Euskara garatzeko, hizkuntza politika garatzeko hartu dituen neurriak. Beraz, 2017ko ekainetik Euskararen erakunde publikoaren egituraketa aldatu da, orain 4 erakundek osatzen dute, estatuak, bere 3 ministeriorekin, Akitania Berriko eskualdeak,
Pirineo Atlantikoko departamentuak eta Euskal Hirigune Elkargoak. Euskal Elkargoak eta aldi beran EEPek hastapenetik Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bidezko lotura du eta azken urteetan 3 hitzarmena beraz Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernuarekin. Euskararen erakunde publikoaren eginkizun nagusienetako bat izan zen 2016an hizkuntza politika proiektua bozkatzea, baina bere eginkizunetan oraingo estatutuetan dionaz da Euskararen aldeko hizkuntza politika publiko hitzartua asmatzea, definitzea eta obratzea, behar diren finantza baliabideak bermatzea bere egitasmoetan finkatuak dituen gaietarako edo obralari batzuekin hitzartu dituena gauzatzeko, eta orain EEPren kidei hauek eskatuz gero laguntza ematea bakoitzaren eskumenetan dauden ekimenak obratzeko. Beraz, laguntza ekarle da, bai teknikoki edo aholkularitza arloan adibidez, eta badu beste funtzio bat, behak eta lana, kide bakoitzaren eskumen eta arduretan dauden eginkizunak hizkuntza politika behar bezala gauzatzen dela segurtatzeko. Horiek dira bere funtzioak. Eta labur-labur eskema hontan erakusten da 2006ko hizkuntza politika proiektua bozkatu zelarik, hor baziren beraz 2 ardatz nagusi transmisioaren bidez eta erabileraren bidez, laranjaz transmisioa eta erabilera horiz, hiztun osoak sortzea eta haur eta gazteak hartzea lehentasun gisa. Beraz, eskolan emanda hastapenetik euskaldun gazteak sortzeko helburua. Gero zeharkako eginkizunak ere dira helduen euskalduntzea, ikarkuntza, kalitatea eta motivazioa, eta helduen euskalduntzea bereziki alde batetik, bai beren baitatik euskara ikasi nahi duten jedenak, baina bereziki ere hizkuntza politika osoari euskaldunak eskaintzeko tresna gisa. Hizkuntza formakuntza profesionalaren bitartez, administrazioan eta enpresa munduan eta bar. Beraz, hizkuntza politika proiektua obratzeko 3 mailatako ekimen osagarriak bideratu izan dira eta bideratzen dira, EEPek berak zuzenki bideratzen dituenak, bere kidek bideratzen dituzten aipatu ditudan beraz politikak, planak edo ekimenak, eta bestalde hitzarmen bidez elkarte eragile publiko edo enpresekin bideratuak direnak. Eta bereziki aipatu behar dena da 2017tik EEPko kide bakoitzaren eginkizunak orain berrantolaketa fase batean daudela. Estatuak, eskualdeak, departamentuak, elkargoak eta EEPek elkarrekin adostutako hizkuntza politika hori nola gauzatzen duten orain momentu honetan mahai gainean dago eta orain finkatzen ari da pixkanaka. Obratzeari buruz 2 adibide emanen ditugu, bilakaera zein izan den 2006tik ona, baina EEP sortu zenetik 2004tik 18ra 14 urtez, lehen mailako eskolako eskaintza pasada 42tik 66ra eskaintza elebiduna. Ikasle elebidunen kopurua pasada gutxi gora bera 25tik 40ra. Lehen haurtzaroan adibidez, labelizatze sistema baten bitartez haurtzaindegiek eskuratu dituzte labelak edo eskuratze bidean daude, orotara orain iparraldean dauden haurtzaindegien herenak eskainiko du zerbitzu elebiduna, eredu desberdinekin. Eta gero beste adibide batzuetan, bizitza sozialean hitzarmen bidez, hainbat enpresarekin egiten dira hitzarmenak, bai seinaletika, formakuntza, zerbitzu elebiduna bilaka dadin, eta orain ari gara poliki-poliki edabideak, aisialdiak eta beste eremuak sartzen, gero adibide gehiago emanen ditut. Baina, hau da nahi behuzue, hizkuntza politika proiektua 2006an bozkatu zena, orain berritzen ari dena, baina 2017an gertatu diren gauza garrantzitsuen artean izan da Euskal Elkargoaren sorrera. Eta beraz, hori utziko diot Matxini aipatzen. Bai, beraz, Euskal Elkargoaren sortzea, beraz, 2007ko urtarrilaren lehenean, dakizuen bezala, bildu ditu 10 egi elkargoiak, 2 kostaldeko, beraz, Baiona aldeko eta Loizunen daia aldeko 2 hiriguneak eta gainateko 8 egi elkargoak, Baxenabarreko 3ak eta Siberokoa, Lapordiko 4 eta 2, beraz, Azparne eta Bidasune aldean, 2 Lapordi eta Baxenabarre artean kokatuak zirenak. Beste data bat, da lehen deliberoetaik bat izan da, erabakietaik bat izan da eskumena, eskuaren aldeko hizkuntza eskumena hartzea, eta gero urte eta erdik hasik behanto, beraz elkargo kontseiloak nahi izan du engaiamendu azkar bat hartu, Euskara bizi berritze prozesuan parte hartuz, eta beraz bozkatu du hizkuntza politika proiektua. Ejan behar da, erri elkargoa beraz sortu dela
hainbat jasoiegatik, baina bat biztan dena jendeartaren gehiengoak galde egiten zuelako, eta ere arrazoi pragmatikoagoengatik ere, da erriko etxe bakotsak bakarrik egiten ahal ez zuena, piskat mutualizatzeko, ahalen partekatzeko, eta elkargo mailan egiteko. Horrek egan nahi du erriko etxeek hainbat eskumen eman dituztela, zera elkargoaren gomendio utzi dituztela, bera gero obratzeko. Eta eskumenak ez ditut denak zerrendatuko, baina hainbat ikusteko alaike importanteak direla, mugikortasuna, aisialdiak, kultura, ura, hondakinak, garapen ekonomikoa, turismoa, edo goi mailako irakaskuntza. Beraz, arlo guzi horietan, elkargoaren hizkuntza politika, beraz, hizkuntza politika bateratuaren baitan, koherentzian, da eskual hiztun osoak agertarazteko baldintzak sortzea. Hiztun osoa, beraz, bai gai dela, nahi baita gai dela, irabili nahi duela, gogoa duela, eta erabaki hartzen duela, egiazki irabiltzen duela. Beraz, bi helburuak elkargoerenak dira laburbiltzeko, bata bere eskumenetan, beraz, zerrendatu ditudanak, hor eskaintza elebiduna bermatzea. Ipar Eskolegian, dakizuen bezala, ez denez ofiziala, ez da legez bermatua, beraz, zerbitzu elebiduna, baina da engaiamendu bat, elkargoak hartu duen engaiamendu bat, beraz, ekainean, inahala zerbitzuetan, eta urratxez urratx guzietan, eskaintza elebiduna bermatzea. Eta bigarren helburua da, erritarrak, jakina aztea, beraz, eskaintza elebidun hori badela, eta erritarrak bultzatzea, zerbitzu horiek baliatzera, eta oroak ere Euskararen aldeko dinamikak bizitza ere muka bultzatzea. Eta hirugarren bat, baina hor piskat dena polit baita, paper gainean, gero pentsatua da ere jarraipen eta ebaluazio sistema bat finkatzea, hor ikusteko zehenetaraino beraz eskaintzen diren zerbitzu horiek, elebidunez, adierazle sistema bat plantan ezarriz, eta bigarren ebaluazioa izanen da, elkargoak egiten duen ekarpen hori, Euskararen aldetik, ze eragin ukanen duen bai transmisioan eta bai erabilpenean oroak. Euskal Elkargoak bozkatu duen hizkuntza politika bada, baina adibidez, beste adibide bat emateko departamentuak ere, Pirineo Atlantikoko departamentuak 2011an erakundearen tokiko hizkuntzak sustatu ekintza programa bozkatu zuen, eta horre ere zeharkako eskumenetan hizkuntza politika sartzea erabaki zuen. Horrek erran nahi du adibidez etxe haurzainak, familian aurrak zaintzen dituzten jenden kudeaketa duela, eta beraz etxe haurzainen euskalduntze edo bederen labelizatze sistema bat martxan ezarri zuela, jendeak jakin dezan zein diren haurzain euskaldunak, edo departamentuko liburutegia zere okupatzen da departamentua, beraz liburutegiei hizkuntza politika elebidun bat martxan ezartzeko ere bere gaindu, edo garraio, herri ez gaineko garraioa ere, eskola garraio eta beste departamentuak, beraz, oraingoz seinaletika elebidundu dute, webgunea elebidundu dute, benan normalki beren eskumenetan da eta hori ere garatu beharko lukete. Gero bada alako bitxikeria bat, euskara teknikari bat zuten, baina momentu honetan ez da, departamentuko zerbitzu guzietan. Izanen da, baina momentu honetan hortan gira azkenean baliabideak eta oso mugatuak dira. Orokorki ala ere, administrazioan ari diren tokiko funtzionarioetan ala ere bada formakuntza plan bat martxan ezarri zena 2007tik, eta urtez urte funtzionarioek beren borondatez eta zerbitzuak ala eskaturik ere posibilitatea dute euskarazko formakuntza egiteko, eta adibidez 2017ko urte hartzeko 110 funtzionario, tokiko funtzionario ari ziren euskara ikasten zerbitzuak publikoari euskaraz ere emateko.
Eta beraz, ikusten duzuenez, bilakaera hori ari gira alde batetik eta bestetik aintzina doa, eragileak edo EPEk eta instituzioek hizkuntza politika sustatzen dute eta horrek beharrak sortzen ditu. Eta beharren artean, EPEk sortu behar izan du zeharkako zerbitzu bat behar nolabait teknikoki erantzuteko. Eta hizkuntza baliabideak emateko mundu hortan euskalduntzen ari diren guzioieri. Ordan lehenik Euskaltzaindiarekin hitzarmen bat badu EPEk toponimia eskaerei erantzuteko, argitalpenean hizkuntza kalitatean neurtzeko, profesionalentzako formakuntzak antolatzeko, baina gero itzulpen gintza arloan baieztapen zerbitzu bat edo funtzio bat montatu behar izan dugu nolabait empirikoki beharrei erantzuteko. Bai euskaraz ari diren eragilei emateko tresna batzuk, eta batere euskaldunak ez diren eremuetakoi ere bai itzulpenak, baieztapenak eta dena delakoak. Gero Eusko Jaurlaritzako terminologia batzordean ere beraz parte hartzen hasi gira aurten, iparraldeko terminologiaren beharrei erantzuteko bai administrazio eta bestetik, edo terminologia batzordean diren zalantza batzuk ere bi zentzuetan parte hartzeko, nola erran hiztegia frantsesa euskara ere sortu zen eta izugarrizko erabilera badu eta eragile guztiek hori egunekoan erabiltzen dute. Ordan, eskema txiki batean aurkezteko zerbitzua nolakoa den, EEPren barnean badira beraz, eskatzaileak izan daitezke lehen taldekoak, beraz, EEPren barneko kideak, bai Euskal Elkargoa, teknikariak, departamendua, eskualdea edo estatua, izan daitezke kanpoko partaideak, publikoak, ospitala edo trenbideak edo laborantza ganbara edo beste, izan daitezke elkarteak, izan daitezke enpresa pribatuak eta bar, itzulpenak, itzultzaileek egiten dituzte gehienetan, baina gai kritikoak direlarik baieztapena egiten arazten dugu kanpoko aholkulari batzuekin. Ordan, Erramun Basok eta Maialen Bidegain ditugu oraingoz aditu eta eguneroko lankide, baina gero gaikako adituak, botanika behar balin bada, edo zoologia, EHUko adituak, edo beste, hoiekin aritzen gera, uzeikin, ere, eta gero toponimian Euskaltzaindia, eta orduan, orain, itzulpena edo baieztapena, zuzenketa baieztapena, ekoizten den hori, 3 minutu, bortuko dut, ekoizten den hori nolabait orain gero aipatuko dugu erronka da ongi gizarteratzea. Ez gauzak behin eta berriz egin araztea, eta adibide bat, dira 2017ko eskatzaileak zein ziren, adibide bat emateko ikusi dezazuen, arlo denetarikoak dira, adibidez arlo pribatuan Euskal Moneta elkartearekin ere partaidea dugunez 250 bat saltegirekin harremanetan gera, hoieri lehen gauza formakuntza bat egiten diegu erakusteko zer diren hiztegi desberdinak interneten zer dagoen, baina merkatari.com existitzen dela ere, eta holako formakuntzatik abiatzen gera, eta gero bestei, euskara bat ere ez dakitenei, zerbitzua ematen diegu hastapenetik bukaeraraino. Ikastegiekin ere, adibidez, edo ikaspedagogia zentroak ere bardu materiala, berditu formakuntzak, ari gira Euskaltzaindiarekin ikusten hori nola antolatu, eta orain abiatuko ditugun eremu berriak, aisialdian, adibidez, animatzaile izateko gaitasun tituluak eta hori guztiak, ari gira nolabait eskaerak etorri arau erantzuten. Orduan, Euskal Elkargoak ere, orain erabaki du bere itzulpen zerbitzua antolatzea eta matxinek bi hitz erran nahi ditu. Bai, fite. Bi hitz, Euskal Zerbitzua presentatu gabe, da bat, pentsatzen dutala berdin atxaga ibili dela Ipar Euskal Herrian erraiten baitzuen ez zela baitez bada dena itzuli behar. Guk ez dakita intzindari garen, baina ez dugu dena itzultzen. Eta hala, bi ikusi dut zure eskema, eta egun batez, ez dakit, oaktara hilakatuko garen, baina oaktarazteko aipatzen dutelaik Euskara Zerbitzua direla bi pertsona, bi langile. Beraz, eta berria dela, beraz, erri blokeko badira bi misio, erri blokeko itzulpen zuzenketa beharrei erantzuteko, bai erriko etxean partetik, eta haien elkargoetatik etortzen direnak, eta itzulpen eta zuzenketa, guk ere baitugu gogoan ikusiz ahalak oraino biziki urriak direla, astapenetik, atxarretik nahi genuke zuzenketa sistema bat plantan ezagri, langile eskualdu nahi errateko,
egizue eta guk beharrez zuzenduko dugu, zer nahi ez dugu ahalik dena itzultzeko zuen orde. Eta bigarrena, erriblokeko toponimia finkatze beharre irantzuteko, hori euskaltzaindiaekin plantan ezagri behar duguna, EPekin, eta hori partaidetza ertxian euskaltzaindiaekin beraz. Eta beraz, justuki ulertu duzuenez, orain gure erronka edo administrazioan erronka da euskararen profesionalentzat eta euskaldunenak diren eragileentzat beharrezko tresnak eta formakuntzak antolatzea, erdaldunentzat ere beste tresna batzuk, eta sortzen dena ezagutaraztea eta gizarteratzea. Hori da momentu honetan, zerbitzu bat montatzea ari gira, baina EPek egin duena Euskal Elkargoa montatzen ari dena pixka bat gaurko data goizegi da, erraiteko zer eginen dugun, ze orain hortan ari gira momentu honetan, baina gure lehen helburua da hiztun kopurua emendatzea, erabilera eremuak zabaltzea, horrek badakigulako Euskararen erabilerak ekarriko duela hiztunak gehiagotzea. Tresnak beraz eraginkorki sortzea, interneten ezartzea eta teknologia berrekin, beraz Euskararen eskuliburua zinez guk eskertuko dugun tresna bat da eta zabalduko duguna ere. Eta bereziki guretako importantea dena da Euskal Herri mailako elkarlana. Bai Euskaltzaindiarekin, aberekin izan duguna ere, ez dugu aipatu, bena hizkuntza gaitasunen egiaztagirei buruz, terminologia batzordearekin, UZEI, Eluiarrekin ari gira ere, IBAPekin ere bai, administrazioko eragile desberdinekin ari gara, baina kontuan hartuz eskala desberdinetan ari garela. Errealitate juridiko administratiboa desberdina delako, eragile kopurua eta administrazioko langileen kopurua, nik erranen dut EPekoa pertsona bakarra dela, eta gero aurrekontuak eta erdara ere desberdina dela. Beraz, hala ere iparralderako tresna berezituak sortu beharko dira, administrazioko hiztegia ez delako bera, ez dakit hemen aipatu ditugun hitzekin ere adibidez momentu batzutan aldatu ditugu, zeren bagenakien hemen ez direla ezagutzen, eta badira administrazioko hizkuntza batzuk, egunerokoan egokitu behar ditugunak, frantsesetik nolabait heldu zaizkigulako zuzenean, hizkuntza juridikotik edo administrazioko hizkuntza direlako. Eskerrik asko, eta eskerrik asko batez ere aurreatu duzulako lehen atzeratuta etorri dena, eta sasoi amaitu dugu 5:30 jo baino lehen. Orduan, tarte bat badago galderetarako, baten batek zerbait galdetu nahi izango balu, mesedez. Bueno, itxuraz, badakizue programan, bai, badago, bai, Patxi. Kaixo, lehendabizi eskertu eman diguzuen, eman dizkiguzuen argibide guziak, benetan garrantzitsuak direlako. Batzuetan, ari nintzen hemen batitxurekin izketan, batzuetan iparraldetik ematen dituzuen datuak dira, orain dela 30 urte Nafarroan bizitu genituenak, eta orduan dena egiteko dago. Baina, egia esan, badago beste datu bat, eta da, iparraldean, zerbitzu guzti hauen jartzea egiten ari dela kontrakotasun zehatzik gabe. Nafarroan aldiz, gogoratu zaigun bezala, eta gaur goizan ere, aipamen oso xumea, baina adierazgarria egin du Andres Iñigok, euskara batua normalizatua dago gauza askotan, baina euskara batuaren kontrakotasuna agertzen da modu gogorrean gainera batzuetan. Esate baterako, aipatzeko gauza oso zehatz bat, aipatu du gaur Andresek, Diario de Navarran, urte askotan egin zuten orrialde bat, agertzen den astero, Nafarri hizkuntzan horria, horrela izan du, eta egiten zuten, hango euskalkietan, Bizkaiako euskalkien, bizkaieraz, etortzen zirelako ara idaztera, batasunaren kontra zeudena Bizkaian, eta esaten zuten herri hizkeran. Eta horrela, baina 2003a ezkeroztik egunkari horretan ere, orrialde hori egiten da euskara batuan, naiz eta gero ematen zaien sarbidea euskara batuaren kontra
izugarriak botatzen dituztenei. Eta zer botatzen dute? Hori da, erantzun txiki bat eman nioke adiskide Anderri. Bat, euskara batua invento bat dela. Falsukeria bat dela, eta ez dakiz hori da, gehiena botatzen dutena. Eta orduan, esaten zenuenean, euskara batua zer den adierazi behar da, bai. Eta horrekin batera, zer ez den. Zeren eta askotan, ez dakitenek, zuk ere aipatu duzu hori, idazten dute euskara batua zer den, jakin gabe, ez dialektoak, ez euskara batua, ez Nafarroako inolako zure, baina aurpegi guziarekin, eta egia da, baita ere, egiten dutela hori, badaukatelako alako oihartzun bat, talde batean, ez da. Beraz, behar bada, guk hori dena aztertu beharko genuke, baina idazten dugunean, edo zehazten dugunean, euskara batua zer den, baita ere zer ez den. Eta bukatzeko bi gauzatxo oso labur. Nik uste dut, hemendikan 25 urtera, euskarari batuaren izen laguna erori egin behar zaiola. Hitz egin behar dugula euskara. Euskara, zer normalizatzen denean, ez da izanen ja euskara batua, izanen da euskara. Eta horretaz gainera, eta aipatzeagatik, eta ez dizudalako entzun, baina galdetu nahi nuke, nola litekeen Manu Arrasate jauna motriku arraizatea ez baldin bazera hor jaiot, ez baldin bazera hor bizita, ez dakizen bat gauza esan dizkiguzunzuk. Mungian, jaioa... Zuri agur esateagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Patxi. Herri minez, jaioritzak. Nere gurasoak, motriko arrediak. Entzun duzue. Badakizue gainera, Mungiarra izanik, bilbotarrak nahi duten lekuan jaiotzen direla. Orduan, beste abantaila badauka horretarako. Bai, Patxi? Bueno, eskerrik asko gotzon eta aukera bateagatik, lehenengo aldia delako aukera izaten ari garena, galderak edo gure komentarioak egiteko zera este kongresu honen barruan. Eta, eskerrik asko egin duzuen agerpenagatik, deno egin duzuen agatik. Eta ni dara dela, ez dakit, ez naiz lasai gelditzen, bi galdera egin gabe. Eta bata da, kuriosidadea da, ez aldu zuen sentitzen zeuen burua oso lan inork estimatuko ez duen, lan bat, inork baliatuko ez duen, lan bat egiten ari zaretelako edo. Zer, garo, zera, itzulpena egiten da, gehienak egiten dira, noski, gaztelaniatik, euskerara, bai? Eta gero badakigu, hori, bai bez, netzat absurdua, absurdua ez, baina esan dut, legeak eta hori bai, entzuntzea, baina boletineara hartzen diren zerak, nik uste dut, joan beharko luketela batzuk euskeraz eta beste batzuk erderaz. Eta kito. Zatik, gero, alparikako lana horregatik izaten dut. Euskeraz argitaratu, gu bezalako kurioso batzuek, tripako binez amaitzeko, eta asarratzeko, eta abar batzutan. Baina bestela, hainbeste diru, hainbeste neke eta hainbeste lan, igual, hobeto, ez dakit, literatura itzulperak egitea, edo ez dakit, udaletxetako aktak itzultzea, eta horretik iztiot, albada bai, eta Euskal Herri zeretan bai, baina, ia badagoen, ez dakit, movimenturen bat edo zera, esan behira. Bueno, zeo zer, uste dut badela, ulertu dudan neurrian, bultzatzeko, kampaina bat egiteko, jendeak, bere perfilak eta bere historia baldin baditu, hortik ateratzen ditu dokumentuak, euskeraz atera daitezen, eta gero itzulpera indar baldin bada, egin bedi, lanak asko errestuko liratekela. Erantzura bakit zein izango, baina
Baina, nik miresten zaituztet oso esker txarreko lan batean aritzen zaretela iruditzen zait, baina hori ez da nahi nuke konfirmatu nahi nuke. Bai, erantzun, baina bakarrik izan erruki kafetartea ez lagurzeko larregi. Labur. Baina, bueno, nahi dokena. Arrazoi osoa da bezu. Hor dagoan, hor gaudenok, uste dut gehienok danok gaudela, bide hori aukeratu genulako euskeraren hobe beharrez eta euskeraz lan egitearren, eta gero, egia da, nik behintzat nerea esango dut, etxipena sentitzen dela. Ez dakizunean egiten duzun alegin horrek inor izango duen atzean. Atxagak aipatu dugu, itxasontzi hoiek badoaz itxasora, eta hor galtzen dira olatuen artean. Agian ez, agian baten batek irakurtzen, baina horren kontrako zaik ez dakago. Oso gutxitan esate dute, oso ondo, edo irakurri dut, edo akatsak topatu ditugu, eta hori posgarria izaten da. Badakizu, gutxienez, heldu dala nun baitera. Euskeratik gaztelerara itzultzen dugunean berriz, hor bai. Hor askotan etortzen da feedback hori. Zu, hau bestia, ez dakiz zer, bakizer, hor, zer esan nahi dagoen? Berriz ere, leku berera guaz, gizartera. Gizarteak izan behar du hartzaile, eta izan behar du hartzaile kritiko zorrotza. Eta esan zu, hau irakurri dut, hau izki dago, bestia dago, eta horrela eraikiko dugu Euskara batua, alegia Euskara. Eskerrik asko, Manu. Honen beste amaiera emango zau ekitaliari. Eskerrik asko, Manu. Eta tartea 15 minutukoa izan da, orain 6 minutu.
Arratsaldeon, Arantzazutik mundu zabalera jardunaldiaren gaur arratsaldeko azken saioan gaude. Batzuk atsegin hartuko duzue. Aitzinan dituzuen 3 hizlariok aurkeztuko dizkizuet denak batera. Hemendik hasita, ara. Lehena Xabier Isasi duzue. Psikologian doktorea Xabier, Euskal Herriko Unibertsitatean erdietsi zuen, eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko Donostiako Psikologia Fakultateko irakaslea da, portaera zientzien metodologia sailean. Bere ibilbide akademiko profesionalean aipatzekoa dira, bat soziolinguistika aldizkariko kide dela 1980 ona. UEUko zuzendari izan zela, 2000-tik 2004 eta oro bat, gaindegia Euskal Herriko Ekonomia eta Gizarte garapenerako behategiko lehendakari 2004-tik 11-ara. Zernai argitalpen eta ekoizpenen egilea da. Ez ditut hemen aipatuko. Nahi duenak inguma.eusen badutu. Bigarrena, erdian daukazuena, Urtzi Barrenetxea dugu. Urtzi aurkeztu aitzinetik errandezadan komunikazio hau talde lana dela. Begoña Ayerdiren, Irene Fernandezen, Izaskun, Zuntzunegiren eta Urtziren arteko alegia. Soziologian lizentziaduna da Urtzi. Euskalgintzarekin lotutako lanetan aritua da. Aekan eta Eluiar aholkularitzan. Hizkuntza normalkuntzarako teknikari zenbait urtez aritu ondoren, azken 10 urteotan IBAPeko administrazio hizkera atalean ari da. Administrazio hizkera sustatzen, erran nahi baita, ikastaroak ematen, testuak zuzentzen, ereduak proposatzen, dudanet zerbitzuko konsultak erantzuten, eta bertze zernaitan. Da ondarrekoz, handaukazuen ora, Iker Salaberri hizko duzue. Iker ingeles eta alemean filologiako lizentziaduna da. Eta ikasketa bukatu zituen saksoiera, hola errenberromen da orain, zaharraren sintaxiaren inguruko doktorego tesiarekin. 2017an hain zuzen ere. Gaur egun, Nafarroko Unibertsitate Publikoan irakasten du Euskararen eta hizkuntzaren didaktikaren arloan. Ikasketak eta egonaldiak egin ondoren Alemanian eta Belgikan. Erraten alda, sintaxia, hizkuntzen tipologia eta hizkuntzalaritza historikoa dituela jomuga, bai orokorrean, bai hizkuntza jakin batzuen gainean. Bere azkeneko lanek Euskara ikuspegi tipologikotik ikertu dute. Beraz, isil nadin eta Xabier, zure daitza, 25 minutu labur, aldela. Beraz, 20. Arratsaldeon, Euskaltzainburu Jauntxitargia eta Enparaguak. Komunikazio euskararen hiztun elkartearen eraketa eremu akademikoan 50 urteko bilakaera buelta asko. Eman izan diot eta lehenbiziko galdera esan gabe doa, nietzat ohore handia dela hemen egotea Arantzazun Euskaltzaindiaren 17. biltzarrean. UEUko kide gisa, natorkizue, eta buelta asko, esaten nuen buelta asko eman dio dela, eta lehenbizi galdera eta moldatu egin dut pixka bat batez ere txillardegiren aipamen bat edo beste egin nahi dudalako. Hor, jarrita daukazue behian ikusten duzue, diapositibaren bekaldean, nundik aterata dagoen informazio horiet, atzo okerrez banaiz, Euskaltzainburu jaunak berak izan zuen Pedro Igizar aipatu zuena 1973 urtean 600.000 Euskaldun bazirela urte hartan, errealitatean taulan hori ziren mundu osoan. Euskal Herrirako gutxiago ematen zuen 100.000 eta piko, baina edozein kasutan diapositibetan ikusten duzu bilakaera zeinolako izan den, eta orain honetan ikusten duzu UNESCOk zabaltzen duen informazioa 2013 urteko informazioa da, eta ematen du 600 da 70.000. Ondorioak bakoitzak atara itzala, horren inguruan oraindik dagoen asketa adierazteko ze eztabaida zenbat aurreratu dugun ala ez. Edozein kasutan ere ikuspegia da,
asko aurreratu dugula, eta adibide baterako Kikea Munarri Soziolinguistikak bere argiako blogean galdetzen zuen munduan zenbat hizkuntza komunitatek du euskaldunok dugun kontzientzia, gogoa eta ekimenerako gaitasuna. Eta berak jarraitzen du, erantzuna ematen duzta. Konparazio batera, sare sozialetan, 44. lekuan omen dago euskara ikerketa baten arabera. Twitter, euskaraz eta beste 32 hizkuntzatan erabil daiteke. Ez ordea, aipatzen du errumanieraz, bulgarieraz eta islandieraz, estatu hizkuntza direnak. Beraz, izugarria aurreratu egin dugu 50 urteotan euskararen normalizazioari begira, edo normatibizazioari begira. Nik uste bigarren honetan gehiago aurrenekoan baino. Gertaera harrigarria, eta hizkuntza jakina denez inorena izan gabe guztiona den zerbait baita. Euskara, nirea, zuena, eta guztiona da. Oro har, euskaldun guztio gara hizkuntza bizi berritzearen eragileak. Ez badakigu ere euskararen jatorria zein den, gure ganaino nola iraun duen misterio izan badaitek ere, euskararen jatorria hipotesi bat baino gehiago egon badaitek ere, azken 50 urteotan euskararen pizkundea ondo ezagutzen dugu. Hori azpimarratu, ondo ezagutzen dugu. Txillardegin, Mitxelenak, Arestik, Bilasantek, Arixelarrek, izen asko aipatu izan dira, nik gehituko nuke beste bat, omenaldia egin genion ikasturte honetan, Jose Ramon Etxebarria Bilbao, eta zerrenda luze horretan guk hemen biltzen garen guztiok egin dugu. Guk egin dugu euskara batua, guk sortu dugulako. Mende honen hasieran 2000 urtean, Udako Euskal Unibertsitateak UEUk Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza Euskal Komunitate Zientifiko Intelektualaren datu basea eraiki zuen, Inguma. Hor daukazue Inguma datu baseak unibertsitate mailako zientzia eta jakintza alor bakoitzean euskaraz ahoz eta idatziz ekoitzi denari buruzko informazioa bildu eta eskaintzen du. Euskaraz zer egin den eta nork egin duen azaltzen duen aipu laburra, alegia. Ingumaren helburua euskara batuaren arauak finkatzen hasi zirenetik gaurdainoko produzio zientifikoa intelektual osoa jasotzea izan da. Nik ez dakit hau izan ote daiteken goizean Joseba Irazu Bernardo Atzaga parkatu. Bernardo Atzagak idazleak aipatu zuen tailerra, baina ez bada antzeko izan daiteken. Gomendatuko nioke lardazkatzea honetan eta zer produzitu izan den. Inguma, UEUko kide askoren ekarpena izan da. Informatikariak, historialariak, dokumentalistak eta kudeatzaileak. Denen artean aipatuko nukeen Karmele Artetxe Santze, doktore Anderea, UEUko zuzendarioia, bera izan da behar bada garrantzirik handiena izan duena, bestea beste tesia komunitate zientifikoa euskalduna azterketa historikoa eta biometrikoa 2010 urtean egin zuelako. Berari lapurtu izan diote hemen botatzen ari den zenbait gauza. Unibertsitatean eta oro har ikerkuntzan eta jarduera akademiko orotan hizkera espezializatuak erabiltzen dira. Jakintza alorretako hizkera horiek berriz hizkuntza estandarretik abiaturik eraikitzen dira. Orokorrean, prozesu batek besteari darraio. Hizkuntza eredu estandarrak berariazko hizkerak sortzea ahalbidetzen du eta hizkuntza alorreko hizkera horiek normalizazio prozesua berastu eta sendotzen dute. Euskararen kasuan berriz, biak iaia aldi berekoak egin izan dira. Beti ez da horrela izan behar. Euskara batua, euskara izan beharko genuken, hizkuntza garaikidea da. Izan genezake Europako hizkuntza eredu estandarrean artean berriena. Euskara katal historikoan tradizio txikia izan du esparra akademiko zientifikoan. Gerra ostera batasunik gabe heldu zen eta gerra aurrean goi-mailako gaiak lantzeko egindako saiakera gehienak praktikotasunik gabeak izan ziren hizkera funtzionaletik urrunduak. Halaber, batasunarekin eta hizkera berezituen prestaketarekin batera, aldi bereko beste prozesu bat izan da azken hamarkadetan. Hizkuntzaren gizarte erabileraren normalizazioa, kasu honetan dagokion terminoan.
Hau da, batasuna egiten ari zela euskara zientifikoa prestatzen ari zen, eta aldi berean, normalizazio politiko eta linguistikoaren ondorioz euskararen erabilera unibertsitatean, irakaskuntzan, argitalpenetan zabalduz joan da. Horregatik, Euskara Batua alfabetutako unibertsitateko lehen irakasleetako batzuk aldi berean izan ziren euskara zientifiko eta teknikoa prestatu zutenak, eta unibertsitateko irakasgaiak euskaraz eman zituzten lehenak. Kongreso honetan, parkatu, biltzar honetan, asko ikusian izalditu, eta bestea beste, Eluiarren elkartea aipagenezaken adibide gisa. Hizkuntzaren batasuna nagusiki euskaltzaindiak beste kultur eragile batzuekin batera egin zuen, zientzia eta teknikarako euskara nagusi kulturgintza. Diapositiba ez dut aipatuko, ideia bat izateko zenbakiak, azken burun planteamendua da euskaren iztun elkarteka ere akademikoan. Hor daukazuen, beti ere referentzia da 78, 2013 urtera arte datuak uste, hartu nituenean eta jorraketa egin nuenean, baina aldaketa handirik ez da izango. Hor ikusten duzu, diapositiban, zenbat egile eta gero atalka idatzizko referentziak, artikuluak, liburuak eta bar. Hemen beste zailkapen urrengo batean, eta nundik ataratako datuak inguma ikusten duzu, batean bat interesa baldin badu bilatu alizateko. Hor, erakundeak ikusten dituzue zeintzuk izan diren ekarpen, kontutan hartu behar duzu adibidez Euskal Herriko Unibertsitatean, ahozko produzioa, edo ahozko ekoizkinak ere biltzen dira hartara. Orduan, asignaturak euskeraz, eskolak euskeraz ematen direnean, harta datu basean bilduta. Horrexegatik, diferentzia handiz Euskal Herriko Unibertsitatea da, ekoizkin gehienak erakusten duena. Edozein kasutan, diapositiba horretan ikus dezakezue, biltzen direnak Euskal Herriko akademia ikuspegitik, unibertsitate eta ikerkuntza erakunderik importanteena. Euskararen estandarizazio prozesuaren hasierako urtetan, 1970ko hamarkadan izan ziren hortik aurrera ekarpenik handienak. Gero, irakasleok, ni horietako bat izan naiz, eta ben ikusten dut beste lankide batzuk ibili ginen eta zabaldu izan da euskararen elkarte hori unibertsitate mailan. Konsolidazioaz nik uste diapositibetan eta esandakoarekin nahikoa izan daitekela eta orain gehien interesatzen zaidan atarako naiz. Pixkat gaietik, baina atzokoa entzunda eta gaur entzunda bai aipatu nahiko nuken Jose Luis Alvarez Enparantza Txillardegi. Txillardegiren ikaslea naiz, Txillardegiren burkidea, Txillardegiren laguna ere. Txillardegik egoera eta toki desberdinetako hizkuntza gutxituen guziak aztertu zituen. Bereziki, hizkuntza pizkundea berak horrela idazten zuen, gisako kasuak Finlandiakoa, Txekoslovakiakoa eta Israelekoa. Jarri dizuet diapositiban, berak Baionako Euskal Astean 1970 urtean esan zuena, bota zuena. Niri beti etortzen zait galdera bat zer gerta ziteken gaur egun urte honetan batasun prozesua abiatu behar izango bagenu, ezta? Kontua da, Espainiako diktadura hil zenerako euskararen estandarizazioa prozesua abian zegoela. Zorionez. Nago, estandarizazioa abian jarri aurretik Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroako komunitatea eraturik baleude, askozaz zailagoa izango litzateken batasun prozesua. Ez dakit Euskara Batua ezagutuko genukeenik, edo ni UEUko zuzendarian nintzela, Nafarroako hezkuntza arduraduna zena eta politikari ezagunak esan zidan aia UEUk berak zekien hizkuntza bakarrean, ia ote zen el euskera Navarro
Alto Navarro Meridional. Eta nik esan nion guk Euskara Batuaren alde eta bera aitortu egin zidat bere esku balego euskalkiaren aldeko apostua egingo zukeen administraziorako, naiz eta bera jakinez. Nafarroa seguru asko badakizu ezer nortazari nahi zen. Bueno, kontua da, berreskurapen prozesua gutxi hitz egin izan da honetan, soziolinguistikaren ikuspegitik Mikel Zalbidek aipatu zuen, language shift, prozesu hori ikasita eta ikusita daukagu, prozesu hori erabiltzen da batez ere deskribatzeko hizkuntza arteko ordezkapena nolakoa den. Eta guk Euskal Herrian ezagutu izan dugu, eta orain Mari Jose Azurmendi hori ikusten dudala, bera kontatu zidan txikitatik, eta Euskalduna jatorriz izan zela, gaizki kontatzen baldin badut parkatuko diazo. Eta gero, euskera galdu zuela eta berreskuratu zuen. Imaginatu alizateko zer gertatzen dan, holako pertsonengan, da hizkuntza batek bestea ordezkatzen du. Errealitatean hizkuntzak ez dira galtzen, ez da, pertsonak ez dira hizkuntzik gabe geratzen. Eta horrela gertatu izaten da, gurea berriz, berreskuratzeko guk ez dugu egin behar berriz language shift delakori, guk egin behar dugu hizkuntza transizioa. Gure egoera ez da izango atzean utzi genuena, gure egoera berria izango da. Eta berri horretan, eta horrela begira, egin behar duguna, ez hizkuntza ordezkatu, baizik eta hizkuntza kasu honetan euskara normalizatu. Nik uste, biltzar honek hala nahiko nukenik behin puntua markatu beharko luke. Nik atzo entzun izan nuen, kodifikazioa maitutza jo daitekela, normatibizazioa bide honetik doala, segura eskolan handia izango dugu egiteko ala horretan. Baina estatusari dagokionez, lanerako erropa jantzi behar dugula sendo lan egiteko begien bistakoa da. Hortaz, Txilardegiri bat aldizkarian lehenbiziko alean, berak idatzi zuen, sortu genuenean, honako hitzak idatzi zituen, Euskal Herriari dagokionez, hizkuntza da ardatza, eta abertzaletasuna gora doanez, gora doaz eraberean euskaltzaletasuna, eta nazio hizkuntzari buruzko ikerlanak eta gogoetak. Geronen hiztegian bertan somatzen da joera azkor hori. Hizkuntz borroka, glotofakia, hizkuntz soziologia, soziolinguistika, glotopolitika, hizkuntza plangintza, intz andana oso bat gizarte hizkuntzaren inguruan. Berriro ere Euskal Herrira itzuliz, oso kontzientzia horria dago gure artean euskararen erabilpena ezinezko egiten duen baldintzei buruz. Gure nazio hizkuntza berriro Euskal Herrian mintzabide eta oinarri bihurtuko bada, beraz, bi gauza lortu behar ditugu. Bata, hizkuntzaren alorreko fenomenoak ahalik eta ongien ezagutzea, lehendabizi jakin behar da, egia ezagutu behar da albait zehazkienik. Beste herrietako saioak, arrakastak eta porrotak aztertu behar dira. Bestea berriz, hizkuntza pizkundearen herria bera interesatu gabe soluziorik ez dagoela sinetsi eta sinestarazi behar dugu. Holako hitzak idatzi zuen eta amaitu zuen bere sarrera labur hortan bat aldizkariako lehenengo alean. Horregatik herri mugimendu horrek jakin behar du ahalik eta ongienik eskolatu eta jantzi. Eta asmo horretan kokatzen da aldizkaria. Horrela idatzi zuen eta amaitu agian asmatuko. Hori izan zen 1980 urtean, eta nik uste bete-betean asmatu zuela. Oraingo diapositiba honetan berriz soziolinguistika matematikari bi gauza nik uste utzi zituen Txilardegi aidean, eta nik uste beharrezkoak izango genukela. Bata da, ahozko eredu estandarraren garapena. Eztabaida gai izan daiteken, eta hor nik gauza handirik ez dakit, nik uste beharrezkoa dugula, batez ere hedabide publiko zabaletan, referentzia beharko genituzken, askotan leporatu egiten diegu gazteei edo sektore bateko eta besteei
euskara traketsa erabiltzen dutela, eta referentziak egia esan oso zailak dira aurkitzea, baita unibertsitatean, ni legebiltzarrean ibili izan naiz, eta esatari, tajuzko esataria behar bada Euskal Irratian bai, baina unibertsitatean eta telebistan orokorrean ez da erraza aurkitzea. Diapositiba horietan erakutsi nahi dizuet, berak egindako, nik Txillardegirekin landutako egokitzapen estatistikoa. Ez da hor jartzen du eta erabilera gaur egunean Euskaraldia badatorrela, egia da giltzarria dela, baina ondo ulertu behar dira ezagutza eta erabileren arteko erlazioa ikuspegi sozialetik. Ezin daiteke ebaluatu hainbeste ezagutu, hainbeste erabili. Ze erabilera ez da norbanakoaren ezaugarria. Beti definizioz hizkuntzaren erabilera, ahozko erabilera, soziala da. Eta beraz, oinarrizko unitatean neurtzeko taldea da. Eta ezaguera berriz norbanakoarena da. Beraz, ikuspuntu horretatik abiatuta, ezin daiteke esan zenbatek ezagutzen duen hainbesteko erabilera maila izan daitekela. Hor dago garatuta eredu estatistikoa, honekin esan nahi duana, behar dugula metodologia estandar bat erabilera mailak ebaluatu ahal izateko. Eta behar dugula, hasierako diapositiban jarri dizuet, zenbat euskaldun gauden, begiratuko bagenu INE, Instituto Nacional de Estadística Espainiakoak, zorionez ja, zifrak ez ditu publikatzen, Eustateko zuzendariak adostu zuelako ez argitaratzea. Haien ustetan, euskaldunok autonomia erkidegoan eta Nafarroan 1.000.000 batetik gora ginen 1991 urtean. Eta hori argitaratuta zegoen. Gaur egun, Eustatek beste zifra batzuk ematen ditu eta ikusten duzu UNESCOn zer referentziak erabiltzen dituzten. Behar dugu, eta nik hori Txillardegirekin erabat konpartitzen dut, behar dugu ikuspegi zientifikoa euskararen berreskurapen prozesua aurrera izan ahal izateko. Eta ni denbora aldetik bete nahi dudanez esandakoa, ni bakarrik esango nuken erlazio horretan eta eredu estatistiko honetan badagoela kontzeptu hori agertzen diren erabilera soziala eta erabileraren individualen arteko erlazioak, hizkuntzarekiko leialtasuna, leialtasun pasiboa, leialtasun aktiboa, erabilera soziala neurtzeko, banaketa normala dela, alegia, hemen gauden guztiok gutxienik elebidunak gara, asko eleaniztunak. Gaur goizean esan du, Bernardo Atxaga berriz ere, erabilpena, hitz hori erabili du, erabilpena errepikapenian dagoela. Esaten zuen, etxea, haus, meson, eta mundu mailan, baina hemen kontua ez da zenbat iztun hainbatitz. Kontua da, elean iztunok guk zenbatean erabiltzen dugu, huevo, alarraultza. Orduan, gutako bakoitzak markatzen du erabileraren arabera indize hori. Eta, hor dago garatuta eredua, baten bat interesa izango balu, nirekin harremanetan jarri eta ni gustora, oso jende gutxi tamalez, kasu egiten dio honi, baina ni Txillardegire bezala pentsatzen nuen, hor dago, ez da, batean batek, agian egunen batean kasu egingo dio. Bere soziolinguistika matematikoa, eta nik beste horren beste, gaizki esanak barkatu eta ondo esanak aintzat hartuko duzuelakoan, mila esker. Arratsaldeon. Ohore bat da niretzat, hemen egotea eta lantaldean egin dugun komunikazio aurkezteko aukera izatea. Paskualek esan duen bezala, lantaldean antolatu dugu, prestatu dugu. Nik aurkeztuko dut, oraingoan, hurrengoanean nok aurkezten duena. Hizkera argia administrazio elektronikoaren garaian.
Izenburu horrekin, laburra dirazi nahi dizuet gure lanean, IBAPeko administrazio hizkera atalean, zein zer egin ditugun, zertan aritzen garen, eta batez ere azaldu administrazio elektronikoaren etorrerak, ezarpenak, zen nolako erronkak suposatzen dizkigun, azken finean zen nolako erronkak suposatzen dizkion administrazio hizkerari. Administrazio hizkera, zer da hizkera argia, zer da administrazio elektronikoa, saiatuko naiz kontzeptu horietara hurbiltzen eta definizio labur orokor batzuekin, balioko didatenak era berean ere, gure ataleko IBAPeko administrazio hizkera atalaren nondik norakoak azaltzeko, nondik gatozen eta norantz goazen ze zalantza, ze dilematxo ditugun. Orduan hasteko hasiko naiz administrazio hizkera zer den definitzen. Administrazio hizkera berez da, administrazioak darabilen hizkera komunikatzeko bai herritarrekin, bai beste administrazio batzuekin. Eta bi ezaugarri nagusia aitortzen zaizkio. Batetik, zehatza izan behar du, administrazio jardueraren objektibotasunari, formaltasunari eta erantzuteko, baina era berean ere argia izan behar du. Alegia, herritarrek ulertzeko modukoa. Azken finean, herritarrek eskubidea dute, administrazio jardueraren berri izateko. Orduan esan genezake, administrazio hizkera zehaztasunaren eta argitasunaren arteko oreka baten mugitzen dela. Eta oreka hori sarritan ahula izaten da. Ikusten dugu, administrazioko testu askotan larregizko formaltasun bateranzko joera izaten dela, eta horren ere ondorio izaten da, sarritan administrazioko testu asko eta asko herritar askorentzat urruneko, abstraktu eta ulertzeko gaitzak izaten direla. Euskarazko administrazio hizkera, gaur egungo EAEko ereduari bagozkio, bere hastapenak 82ko Euskararen legearen abaroan edo hasi ziren, eta gaur egun ikuspegitik, atzera begiratuz gero, esan genezake orduko hartan eta hartutako zenbait erabakiren ondorioak edo gaur egun ere oraindik nabari direla. Bat aipatzekotan, aipatuko nuke, sasoi hartan nola egon zen erdal prosarekiko morrontza antzeko bat, eta gaztelerazko administrazio hizkeraren, nori handi baten, kopia bat egin zela zentzu askotan, bere alde honekin, baina aipatuko nuke, ahulezia gisa edo, gaur egun oraindik administrazio hizkerak darabilen larregizko perifrasietarako joera, behar izan ikapeko formulismoak, betiko joera hori bi hitzetan esan daitekena, 6-8 hitzetan esatekoa. Egoera horren aurrean, denporan aurrera eginez apurtxo bat, 80ko hamarkadaren erdialdera edo, IBAPen baitan, hainbat arduradun politiko eta teknikari, hasi ziren hurbiltzen, orduko hartan mugimendu zena, gaur egun elkarte den plain languageen printzipio eta nozioetara. Eta saiatu ziren, euskarara ekartzen, euskarara moldatzen. Eta hartara, plain languageek gurean berezko izen bat hartu zuen hizkera argia. Eta horretarako, pasatuko naiz, hizkera argia definitzera. Eta horretarako, Plain Language Association Internationaleko definizioreko dut, denporarik ez galtzeko. Eta haren arabera, hizkera argia da herritarrentzat ulergarria den hizkera. Eta ari esker, herritarrak erraz aurki dezake behar duen informazioa, zailtasunik gabe ulertu, eta ondorioz erabaki egokiak hartu. Printzipio horiek edo euskarara ekartzeko lanean jardun zuten IBAPen, eta hainbat nozio sustatzen hasi ziren. Ideia bat egiteko zertaz ari garen hizkera argia diogunean, erabiliko dut 1997an IBAPeko atalean argitaratu genuen argiro idazteko proposamenak eta ariketak liburuan dauden azpiatalak aurkibidean aurki daitezkenak. Eta balio dutenak agian ideia bat egiteko zertaz ari garen hizkera argia diogunean. Eta hartara aurkibidean bertan aurki ditzakegu beste ideia hauek. Perifrasiak. Ez hitz bitan esan, bakar batean esatekoa. Betelanak. Putz eta putz, mezuak huts. Nominalizazioa. Eman aizea aditzari. Perpaus, txertatuak. Irakurketa, oztopo lasterketa denean. Atzera karga. Ez amatu esaldia.
Printzipio horiek eta beste hainbat sustatzeko helburuarekin, ordutik hona jardun dugu beste liburuak argitaratzen, ikastaroak ematen, lineakoak, presentzialak, zalantzak argitzeko kontsulta guneak ateratzen, esaterako dudanet, lehen Paskualek aipatu dena, zenbaitek agian ezagutuko duzuen administrazio euskaraz aldizkari argitaratzen dugu, eta duela 2 urtetik hona martxan dugu ere administrazio euskara argia bloga. Eta, proiektu hauen guztien helburu nagusia da, hastapen haietan ezarri zen administrazio euskara ereduaren aurrean, eredu komunikatiboago bat edo edatzeko edo sustatzen saiatzea. Eta horretan dihardugula, duela 5-6 urte, erronka berri batekin egin dutu topo, eta izan da administrazio elektronikoaren etorrera. Administrazio elektronikoa, labur definitzearen edo da, azkenean, administrazioaren eta herritarren arteko komunikazioa IKT-en bidez gauzatzea. Edo, atzoko hitzalditan, entzun genuen bezala, ingurune digitalean gauzatzea. Eta horrek, erronka sakona suposatu dio administrazioari, harik eta administrazio prozedura bera aldatzeraino ere. Baditu bere onurak, beste eskuragarritasuna, administrazioa 24 orduetan dago irekita, azkartasuna, simplifikazioa tramite batzuetan, paper volumenaren murrizketa nabarmen bat, baina, eraldaketa guztia bezala badu bere diferentzua ere. Eta kasu honetan da, ikuspegi komunikatibo batetik, kontuan hartu behar dugula, hemendik aurrera, herritara tramitatzerako orduan, pantaiaren aurrean bakarrik aurkituko dela, eta ez duela momentu horretan izango aldamenean, lehen zeukan, zalantzak argitzeko lehiatiaren bestaldeko funtzionario hori. Bakarrik aurkituko dela pantaiaren aurrean. Eta, horrek esan nahi du, beste, administrazio elektronikoa edo administrazio digitala ere atzo entzun zen bezala, esaten ari gara administrazioa internetera heldu dela. Horrekin esaten ari gara, erakunde publikoek webguneak eratzen hasi zirenerako, interneten pelikula nolabait esan da, hasita zegoela ja, eta sarrita zeudela sarean komunikazio patroi batzuk, eta bereziki irakurketa patroi batzuk, kontuan hartu behar ditugunak, baldin eta administrazioko testu komunikatiboak jarri nahi baditugu sarean. Izan ere, paperean eta pantailan ez da berdin irakurtzen. Zein onura ekarri ditu, horik aipatu ditu, parkatu. Orduan, zein dira irakurketa patroi berri horien ezaugarriak? 3 puntutara ekarri ditut. Batetik, pantailan irakurtzea astuna dela. 4 orriko dekretu bat, administraziokoa paperean irakurtzea astuna bada, pantailan irakurtzea are motelagoa eta astunagoa da. Internet ez da irakurketa patxadatxu baterako gunea. Bigarren ezaugarriz aipatuko nuke irakurleak aktiboak direla sarean. Bilaketa termino batzu sartuta 100 orriren aurrean aurkitzen dira interneten. Eta horren aurrean, ikerketak diote bilaketa patroi produktiboagotzat dutela, horri batean sartu, segundo gutxi batzutan, ez badute zer esanguratsurik aurkitzen, beste horri batera jotzea, eta horrela, eta ez horri batera sartu, eta goitik eta bera aztertu, jakiteko, egiaztatzeko bertan dagoen edo ez, nahi duten informazioa. Eta 3. ezaugarrilez aipatuko nuke, ikerketek dioten arabera, testu luzea badira sarean ez dira irakurtzen. Eskaneatu egiten direla, eskanin terminoaren itzulpen bat. Horrek esan nahi du, hasiera baten gainbegiratu egiten dela web horria, eta patroi zehatz bat jarraitzen dela, giltzarri bisual elementu zehatz batzuetatik zehar, eta lehen gainbegiratu horretan, ez badute ezare esanguratsurik aurkitzen, beste horri batera jotzen dute. Laburbilduko egunek azkenean, pantailarako testuen irakurketa patroi hau esanez, irakurleek ez dutela egonarririk, ez dute pazientzierik, sarean daudenean. Ikerketa, iturri anglosaxoikoak dira ikerketak diote, 20 segundoko tarte bat dagoela, gutxi gora berakoa, eta 20 segundo horietan ez badute zer esanguratsurik aurkitzen web horri batean, beste batera jotzen dutela. Gure iritziz, kontuan hartzeko irizpidea da,
Zeren, hemendik aurrera, administrazio elektronikoan, orain arteko testu elebidunen eredua desagertu egingo da. Eta herritarra bereik aukeratuko dute gazteleraz edo euskeraz tramitatu. Eta batetik besterako jauziak, klik bakarrekoa izango da. Horren gure iritziz, kontuan hartzeko irizpia da, eta komeni da beraz, kontuan hartzea, pantaiaren bestaldean dagoen hori, kontuan hartzea irakurlea. Eta irudikatzea esaterako, hemendik aurrera, administrazioarekin tramitatzeko ohiko egoera argazkikoa izan daitekeela. Da motorretako irakurleak, motorretako herritarrak, dituzten mugekin, behar izanekin, eta interesekin kontuan hartu behar ditugula. Ari gara esaten, beste modu batera irakurtzen direla pantaiako testuak. Orduan gure iritziz horrek eskatzen du, pantaiako testuak beste modu batera idaztea. Paperetik elektronikora, administrazio elektronikora jauzia ez da testu editore bidez testu bat idatzi paperean eta imprimatu eta paperean irakurtzeko pentsatu dugun, diseinatu dugun testu berberari, HTML formato bat eman eta web horri gisa jarri edo PDF moduan, PDF formatoan ezekitzea webgune baten. Administrazio elektronikoa ez da formato aldaketa hutsa. Administrazio elektronikoak irakurtzeko beste patroi batzuk ditu eta kontuen hartu behar dira. Eta puntu honetan, galdera bat plantea dezakegu. Eskain dezake euskarak irakurketa portaera horri erantzuteko prosa eredu egoki bat? Gu baiezkoan gaude noski, ez dago zalantzarik. Are gehiago uste dugu, lehen aipatu ditudan hizkera argiaren printzipioak guztiz erabilgarriak direla. Egia da, testu elektronikoek baituztela berezko ezaugarriak. Eta kontuan hartzekoa dira, beste, hipertestuaren potentziala, ortotipografiaren garrantzia, zerrenden eraginkortasuna, lehen parrafoaren pisua, taktiko titulen funtzionalitatea, eta beste zenbait, hemen ez ditugunak aipatuko ez da foro egokia. Nabarmendu nahi duena hemen da, hizkera argiaren printzipioak, lehen aipatu dituenak, direla, orain agian inoiz baino gehiago aldarrikatzekoak, baldin eta, testu komunikatiboak eratu nahi baditugu pantailan, eta dauden irakurketa patroi horiei erantzun. Hortaz, hildo horietan sakontzen jarretu behar dugula uste dugu, eta horretan jardungo dugu. Eta noski, testu komunikatiboen komunikagarritasunaz ari garela ataka honetan eta foro honetan gaudela, gramatika ezin dugu aipatu gabe utzi. Eta, gramatikari dagokionez, euskaltzaindiak gramatikaltzat zehaztu duen esparru zabal horretan, hainbeste arau ere ez dira, aukeraketa bat egin behar dela, eta bakoitzaren ikuspegitik, tresna egokienak aukeratu. Eta bide horretan, Peio Esnalek aldarrikatzen duen hizkuntza baliabideen erabilera estrategikoan oinarritu beharko ginatekeela uste dugu. Alegia, testu bat idazten dugunean pantailarako, euskaltzaindiaren arauak betetzea zarago jo beharko genukeela, eta, ikuspegi komunikatibo bat aplikatuz, hobetxi, zeme gramatika elementu, beste batzuen aldean, ereduzko testuak planteatzen ditugunean. Eta hemen, ari naiz, elementuen urrenkera komunikatiboaz beste, hemen ari naiz, aditza aurreratzeaz, ari naiz, zenbait testu antolatzaile hobesteaz beste batzuen aldean, ari naiz, elementu iragarleen aukera oro profitatzeaz. Azken finean ari naiz, atzera karga zaiazteaz, eta lehen esan dudan, irakurle horientzako ahalik eta lasterren eskaintzea eduki esanguratsua. Bai testu mailan, bai parrafo mailan, bai esaldi mailan. Eta bide horretan, gramatika elementu dagozkionez, badira zenbait elementu gure iritziz, gure atalean egiten ditugun azterketan arabera, oraindik erabat ustiatu gabe daudenak. Badautena potentzial komunikatibo bat, eta ikusten ditugu zenbait testu teorikatan, eta beraien onurak, potentzial komunikatibo eta aldarrikatzen direla, baina ikusten dugu era berean, hoize, testu teorikoetan geratzen direla. Idea bat egiteko, gu planteatzen dugu beste, galdetzaile bidezko erlatiboak, ezen lotura hitzaren funtzioak, zeren erabiltzea kausasko esalditarako, zera balio kataforiko gisa. Hainbat eta hainbat elementu dira, testu teorikoetan ikusten ditugunak, aldarrikatzen direla, teorian potentzialitate komunikatibo handia dukutenak, maila akademikoko testuetan eta erabiltzen direnak, baina eguneroko testuetan, edabietan gero eta usuagoak gian, baina oraindik nolabait naturalizatu gabe ikusten ditugunak.
edo gu behin ereduzko testua planteatzen ditugunean, zalantzak, beldurrak izaten ditugu, eta ez ditu erabiltzen. Jakinda, potentzial komunikatibo handia dutela. Eta gurentzat hoize, komunikagarritasuna funtsezko balioa da. Gogoratu, hemendik aurrera, erabiltzailea bakarrik aurkituko da pantailen aurrean, zerbait ez badu ulertzen, ez du izango nor galdetu, ez du lehiatira joteko funtzionari galdetzeko aukera hori izango, eta izango duena da, klik bakarrarekin beste hizkuntza batera joteko aukera. Orduan, testu inguru horretan, aurkitzen bada erabiltzailea, gaztelerazko testu mordoio baten aurrean, edo euskarazko testu mordoio baten aurrean, pentsatzen dugu ataka horretan gehienetan gaztelerarantz lerrotuko dela. Hortaz, zergatik ez saiatu euskarazko testu komunikatiboak egiten. Bukatzen joateko. Aipatu nahi dut, transizio aldi batean dagoela administrazioa gaur egun, eta oraindik izapide asko modu bietara aurkezten direla. Paperean, ohiko bide presentzialean, baina berean bide elektronikoak ere eskaintzen direla. Baina egia da halaber, gerota gehiagotan, etorkizuna legeak eta ikusita zer dioten, eta aplikazio epeak eta ikusita, eta gaur egun jada, pertsona juridikoei dagokienez, neurri handi tramite askotan soilik bide elektronikoa eskaintzen da. Hortaz, zergatik ez aprobetxatu transizio fase hau, oraindik hastapenetan dagoela, hasieratik bertatik oinarri finko batzuk ezartzeko eta prosa eredu komunikatibo bat ezartzeko. Gu lan horretan ari gara, eta denok bezala egunen arabera botila erdi utzik edo erdi beterik ikusten dugu. Erdi utzi diodanean da, oraintxe aipatu dudan zalantza, ezta? Guk administrazioko testuetarako zehaztasuna nahi dugu, baina argitasuna ere bai, lehen esan ditudan bi ezaugarri horiek. Eta ataka horretan, gaiagatik berez arrotza edo neurri batean ez ezaguna urrunekoa zaion testu batean, ez dakit, esaterako galdetzaile bidez eratorritako erratiboak, ezen lotura hitza jarri ezkero, jakinda potentzial komunikatibo handia dukatela, elementuak iragartzeko, elementuak aurreratzeko, aukera nabarmenak eskaintzen dituztela, baina ere beran arrotzat direla, zer lotuko dugu? Testu komunikatiboagoat, edo oraindik arrotzagoa dan testu bat herritarrentzat. Guk zalantza hori izaten dugu, eta horregatik batzutan hortxe geratzen gara. Baina ere beran ikusten dugu ere, botila erdi beteta ikusten dugun egunetan, aukera izan daitekeela, eta administrazioko testuak izan daitezkela egun egokia prosa eredu bat finkatzeko bidean zenbait egitura gure iritziz komunikagarrioagoak edo sustatzen hasteko eta hedatzen hasteko. Izan ere, gaur egun Euskal Herritarrengana heltzen diren etxeetara heltzen diren euskarazko testuetatik, postontzi fisikoetatik zein virtualetatik heltzen diren euskarazko testuetatik, zenbat dute jatorria administrazioan. Gure iritziz kopuru esanguratsua. Eta hortaz, aukera hori profitatu daiteke, elementu prosa eredu komunikagarria bat eratzen ari garen honetan, hori egiteaz gain, zenbait egitura komunikatiboen erabilera sustatzeko. Gu prest gaude horretan hasteko. Eta beste barik, amaitzeko esangurako nuke, administrazio elektronikoen asko transizio gara honetan prosa eredu komunikagarriagoa eratzeko lanean jarrituko dugula, bide hori sarritan neketsua eta lehorra dela eta zentzu horretan, edozein iturritatik etorraitekeen ura oso gustura hartuko dugula. Beste barik, eskerrik asko. Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin esan nahiko nuke ohorea dela eta plazerra niretzat Euskaltzaindiaren kongresu honetan hitz egin ahal izatea. Eta horregatik eskerrak emaneko nizkioke Euskaltzainderi eta antolatzaileei niri hemen hitz egiteko aukera emateagatik. Orduan, gaur ikusten duzuenez biurkariaz mintzatuko naiz. Orduan,
zergatik erabaki nuen bihurkariaz hitz egitea. Bueno, euskararen gramatika lehen urratsak lehenbiziko alea irakurtzen ari nintzen egun batean, eta bihurkariaz esaten zena begiratzea erabaki nuen. Eta honela dio. Bada hemen istilu bat egiatan azterketa sakonagoa merezi duena. Alegia, gero eta zabaltzenago ari dira ikusten naiz eta antzeko formak nere burua ikusten duten ordez. Eta ero jarraitzen du, baina nere burua gorrotatzen dut bezalako esapide jatorrean ordez, gorrotatzen naiz eta antzeko trakeskeriak ugaltzen ari dira. Orduan, nik testu hau irakurtzen dudanean zenbait galdera egitezkiot nere buruari, zenbait galdera datozkit burutara. Orduan, gaurko hitzaldian galdera hauek lau multzotan banatzen saiatu naiz eta hauek osatuko duten ere hitzaldiaren ardatza. Orduan, lehenbiziko galdera izango litzateke zegatik dituen euskarak aipo hau ikusita bi estrategia bihurkari. Lehenbizikoa izango litzateke ikusten naizen estilokoa eta bestea nere burua ikusten dut. Bigarren galdera, niri hizkuntzen tipologia gustatzen zait, Paskualek aipatu den moduan, orduan euskaraz gertatzen dena mundu mailan alderatzea gustatzen zait. Orduan, nire buruari egiten diodan beste galdera bat da, ohiko ote den egoera hau munduko hizkuntzetan izatea. Alegia, euskara berezia den edo ez ikustea. Hirugarren galdera izango litzateke, ikusiko dugun moduan bihurkari mota bakoitza aditz mota desberdinekin gertatu ohi da, eta nire galdera litzateke zergatik den hori horrela. Eta azkenik, nire galdera litzateke aldakortasun honek baote duen gramatikaren beste atalekin zer ikusia. Orduan, ikusten duzunez, nire hitzaldia gainerakoekin alderatuta nahiko linguistikoa izango da. Orduan, heldu diezagun lehenbiziko galderari, zergatik ote dituen euskarak bi estrategia bihurkari hauek. Omen dago murriztapen bat euskararen aditzaren gainean, eta murriztapen hori hurrengo kasuetan gertatzen da. Hau, kontu ezaguna da. Subjektua lehen edo bigarren pertsonakoa denean, eta subjektua eta osagarri zuzena edo zehar osagarria erreferentzia kideak direnean, alegia egitura bihurkaria denean, ezinezkoa da bai subjektuaren eta bai osagarriaren markak aditz forma berean izatea. Eta horregatik hainbat aditz forma debekatuta daude. Honek nahiko kontu abstraktua ematen du, baina debekatuta dauden aditz formei begiratzen badiogu, ikusiko dugu edozein euskaldunek ezagut dezakela zein aditz forma dauden debekatuta berehalakoan. Orduan, ni ikusi naut bezalako aditz forma bat debekatua dago euskaraz, eta aldiz nik nire burua ikusi dut esaten dugu. Aldiz, egitura honen subjektua pertsona aldatzen badugu, lehenbiziko pertsonatik bigarrenera, eta marka aldatzen badugu, orduan nauzu bihurtzen badugu, aditz forma onargarri bihurtzen da. Gauza bera gertatzen da, bigarren pertsonan, zuk zu ikusi zaituzu, ezinezkoa da, zuk zure burua ikusi duzu esaten dugu, baina pertsona aldatzen badugu, nik zu ikusi zaitut onargarri bihurtzen da. Eta horrela, gainerako pertsona kombinaketa guztiekin. Orduan, nik gu ikusi gaitut ezinezkoa da, nik gure burua ikusi dut esaten da, zuek ikusi zaituztezu ere ezinezkoa da, eta kasu honetan buru egitura alternatibatzat ere onartezina da. Orduan, euskaldunok besterik gabe ez dugu horrela hitz egiten, eta bar. Zuek ikusi zaituztezu, gu ikusi gaituzu, eta horrelako formak debekatuta daude. Orduan, hau jakin da, buru egitura bihurkaria nire burua ikusi dut, adibidez, aditzean, hirugarren pertsona singularreko markarekin adierazten da. Eta hirugarren pertsona singularreko marka hau 0 da. Orduan, esan dudan moduan murriztapen honek bakarrik lehenbiziko edo bigarren pertsonako markei eragiten dira. Horregatik esan daiteke buru egitura bihurkaria murriztapen hau saiesteko modua izan daitekeela. Eta hau esan genezake, pentsa genezake, arrazoi bat dela euskaraz buru egitura bihurkaria gutxienez sinkronikoki begiratuta izateko.
Diakronikoki begiratzen badiogu, bai, egitura honen jatorri historikoari begiratzen badiogu, zaila da esatea, eta nik dakidala ikerketa asko ez dago honen inguruan, baina Mitxelenak, adibidez bere Orotariko Euskal Hiztegian, buru izenaren sarreran, hurrengoa esaten du. En documentos latinos próximos al área vasca son frecuentes hoc caput, meo capo, etc. referidos al que habla. Alegia. Erdiaroan euskaraz hitz egiten zen eremuan, edo eremutik hurbil latinez idatzi ziren testuetan, latinez nere burua eta antzeko egiturak erabiltzen dira zentzu bihurkarian. Mitxelenak hemen referidos al que habla esaten duenean zentzu bihurkarian esan nahi du. Eta hau, berez, ez da espero izatekoa, latinez horrelako egiturarik ez dagoelako. Latinak beste egitura batzuk erabiltzen ditu bihurkaritasuna adierazteko. Orduan, nik ikusten dudan moduan, hemen Mitxelena iradokitzen ari da, behar bada, hor ukipenak euskararen eta latinaren edo hizkuntza erromantzen arteko ukipenak zer ikusi zerbait izan zuela buru egitura bihurkariaren sorreran. Orduan, itzul gaitezen erakutsi dizudan Euskaltzaindiaren euskararen gramatikalen urratseko aipura. Orduan, Euskaltzaindian aburuz, gorrotatzen naizen moduko esaldiak ugaltzen ari dira. Eta hau nik ez dut inondik inora eztabaidatzen, baina nik hau lertzen dudan moduan hemen badago iradokizun txiki bat, eta hori da gorrotatzen naizen moduko egiturak berriak direla, nolabait azkeneko urteetan sortu direla. Eta hori ez da egia, zeren testu zaharrei begiratzen badiogu, hemen lau adibide eman ditut, ikusten dugu ikusi nahi zen estiloko egiturak oso ohikoak direla. Orduan, Leizarragaren testamentu berriaren itzulpenari begiratzen badiogu, esaten du, gauza horien juge ni enaiz nahi. Ni enaiz nahi, eta ez nik nere burua ez dut nahi. Refranesi sententzia zen, antzeko zerbait ikusten dugu, ezagun adi, hasten da, esaldia, eta ez ezagutzak ire edo eure burua. Hoien artean atxotitzetan, berdin, saldu nintzen, eta ez nere burua saldu nuen, eta Lizarraga Elkanokoaren lanean berdin. Eta egia esan nik behintzat begiratu ditudan testu zahar luze guztietan horrelako egiturak aurkitzen dira. Beraz, Euskara Zaharragoan pentsa genezake horrelako egiturak nahiko ohikoak zirela. Orduan, estrategia hau ikusten nahi zen moduko egiturak erabiltzea, lehen aipatu dudan aditzaren gaineko murriztapena saiesteko beste modu bat da, buru egituraz gainerako. Eta honek pentsarazten digu murriztapen hori egitura hauen motivazio ere izan daitekeela. Gainera, ikusten nahi zen moduko egituretan aditza erabiltzen ari gara zentzu bihurkarian. Edo aditza erabiltzen ari gara bihurkaritasuna adierazteko. Orduan nik proposatzen dut, nik dakidala hau ez da horrela idatzi, honi aditzezko bihurkaria deitzea, eta aldiz buru egitura zentzu bihurkarian erabiltzen ari garenean, honi buru izena denez, azken finean, izenezko bihurkaria deitzea. Orduan, heldu diezaiogun orain, bigarren galderari. Ohikoa ote den mundu mailan bi estrategia bihurkari izatea eta bi izatekotan hauek izatea. Egia esan, duela 15 bat urte, 2001 garren urtean, monografia handi bat argitaratu zen munduko hizkuntzen tipologiaren inguruan, gramatikako atal guztiak edo gehienak ikertuaz, eta hor, bihurkarien atalean esaten da mundu mailan ohikoa dela bakarrik izenezko bihurkaria izatea, orduan gure interesetarako euskararen buru egitura bihurkariaren estiloko egitura izatea, edo bai izenezkoa eta bai aditzezko bihurkaria izatea, bai ikusi naiz eta bai nire burua ikusi duten moduko egiturak izatea. Orduan, zentzu honetan, esan dezakegu euskara tipologikoki ez dela berezia. Gainera, tipologikoki begiratzen badiogu egitura bihurkarien erroei, ze erro erabiltzen diren, ikusten dugu hainbat estrategia desberdin daudela. Orduan, adibidez, finlandieraz, isla
hitza erabiltzen da zentzu bihurkarian. Orduan, Jusik bere burua ikusi zuen, esaten da Jusik bere isla ikusi zuen. Eta gainera isla uretan, Jusik bere uretan ikusi zuen isla ikusi zuen. Paumari Amazonako hizkuntza da, eta hizkuntza honetan pertsona edo jabe erroa erabiltzen da bihurkaritasuna adierazteko. Orduan, ark bere burua dakusa esateko, ark bere pertsona edo bere jabea dakusa esaten da. Irlanderaz, aldiz, izen ordain anpatzailea edo indartzailea izango genuke. Orduan, Sonek bere buruari mina eman zion esateko, Sonek bere norberari mina eman zion esaten da. Euskaraz, hau ere aukera daukagu, norbera, zentzu bihurkarien erabiltzea, baina normalean egitura inpertsonaletan erabiltzen da. Eta ez hemen irlanderaz hirugarren pertsona singularreko subjektua dugun egituretan. Sanuma beste Amazoniako hizkuntza bat da, hemen aditza erabiltzen da zentzu bihurkarian, itzuli edo atzera etorri esan nahi duena. Orduan, ark pistola batekin bere buruaz beste egin zuen, esaten da literalki ura pistola batekin itzuli zen edo atzera etorri zen. Arabira klasikoan beste erro bat daukagu, arima esan nahi duena. Orduan, arabira klasikoz, ark bere buruari esan zion, ark bere arimari esan zion, esaten da. Eta gainera, erro hau bera beste hizkuntza semitiko batzuetan ere aurkitzen dugu, adibidez hebreeraz. Eta azkenik, hau interesgarria da guretako, badago hizkuntza kreole bat Cabo Verden, Afrikaren mendebaldean, Cabo Verdeano, portugesean oinarrituta dagoena, eta hemen kabeza hitza, buru hitza, literalki erabiltzen da zentzu bihurkarian. Orduan, Manuelek bere buruari mina eman zion, horrela esaten da, Manuelek bere buruari mina eman zion. Orduan, hau jakinda, oro har, hizkuntzak orokorrean hartzen baditugu, gorputza eta izenak erabiltzea, eta gorputza eta izenekin esan nahi dut ez bakarrik buru euskaraz bezala, baita ere gorputz, ezur, larru eta horrelako izenak zentzu bihurkarien erabiltzea, oso ohikoa den kontua da. Munduko hizkuntzen ehuneko 60an gertatzen den kontua da. Orduan, hemen berriz ere ikusten dugu euskara, tipologikoki horren berezia ez dela. Gainera, gorputza eta izen hauetatik buru hitza erabiltzen duten hizkuntzak munduan gutxienez 77 dira. Horrek esan nahi du munduan euskara bezalako beste 76 hizkuntza badirela. Hori bai, esan beharra dago, euskara alde batera uzten badugu hizkuntza guzi hauek edo Afrikan edo Kaukason hitz egiten direla edo pidginak edo kreoleak direla. Orduan, zentzu horretan multzonen barruan euskara bai neurri batean berezia da. Orduan, hemen mapa bat jarri dizuet, mundu mapa bat, 77 hizkuntza horiekin, puntu gorri bakoitzak hizkuntza bat adierazten du, hauek dira buru hitza zentzu bihurkarian erabiltzen duten hizkuntza guziak orain arte dakigula. Orduan, pixka bat hurbiltzen badugu, hori da, horrela pixkat hurbiltzen badugu mapa, ikusten dugu hizkuntza hauetatik gehienak Afrikan daudela, edo Kaukason, eta gero aparte euskara daukagu hementxe. Bai, orduan, hori lehenbiziko bi galderak. Pasa gaitezen orain 3. galderara. Zergatik dagoen aldakortasuna aditzekin bi estrategia bihurkarien artean. Orduan, galdera honi dagokionez, hainbat aukera dauzkagu euskaraz. Alde batetik, aditz batzuek bakarrik buru bihurkaria onartzen dute. Maite izan, atsegin izan, ezagutu, erakutsi eta bar. Orduan, teorian behintzat, maite naiz, atsegin naiz, ezagutu naiz eta erakutsi naiz bezalako egiturak okerrak dira. Aldiz, badira beste aditz batzuk, bai izenezko eta bai aditzezko bihurkaria onartzen dutenak. Adibidez, aurkeztu, esan daiteke aurkeztu naiz edo nire burua aurkeztu dut, bota naiz edo nire burua bota dut, estimatu naiz edo nire burua estimatu dut. Eta bar, eta bar. Eta interesgarria da begiratzea ere euskaraz zer ez dagoen. Eta hori da, edo ia ez dagoen, bakarrik aditzezko bihurkaria onartzen duten aditzak. Orduan, zentzu honetan esan dezakegu aditzezko bihurkaria bere banaketan, buru bihurkaria baino murriztuagoa dagoela, murriztuagoa dela. Gainera, bi estrategiak onartzen dituzten aditzei begiratzen badigu,
ikusten dugu estrategia bata edo bestea aukeratzea, ez dela istripua, ez dela kasualitatea, baizik eta badago esan nahi aldaketa zerbait. Orduan, engainatu naiz esatea ez da nire burua engainatu dut esatea bezala, ebaki naiz esatea ez da nire burua ebaki dut esatea, eta saldu naiz ez da nire burua saldu dut esatea bezala. Hau gehiago ikertu behar dudan kontua da, baina nik ikusten dudan moduan behintzat hemen izenezko estrategia, alegia buru egitura erabiltzeak, ekintza nahita egin dela esan nahi du, eta aditzezkoak berriz ekintza nahi gabe egin dela. Orduan, engainatu naiz nahi gabe, nire burua engainatu dut apropos, ebaki naiz, istripoa izan da, nire burua ebaki dut, ala nahi izan dudalako, eta saldu naiz nahi gabe, eta aldiz nire burua saldu dut apropos. Orduan, galdera litzateke zergatik daukagun aldakortasun hau, nahita eta nahi gabekoaren artekoa. Normalean, ikusi ditugun aditz hauek engainatu, ebaki, saldu, eta bar, diskurtsoko beste erreferentei zuzenduta dauden aditzak izan ohi dira. Alegia, ez norberari zuzenduta egoten direnak. Honek esan nahi du, aditz hauek zentzu bihurkarien erabiltza nolabait ez ohikoa dela. Eta horregatik, bihurkaritasuna nolabait azpimarratu beharra dagoela. Orduan, nola egiten dugu hau, nola azpimarratzen dugu aditz hauek zentzu bihurkarian erabiltzen ari garela. Bueno, bi estrategia bihurkari dauzkagu, orduan konplexuena aukeratzen dugu. Eta konplexuena esan nahi dut sintaktikoki eta batez ere psikolinguistikoki. Alegia, hiztunoi eta entzuleoi prozesatzea gehien kostatzen zaigun estrategia aukeratzen dugu. Eta horrela, entzuleari garbi gelditzen zaio aditz hauek zentzu bihurkarian erabiltzen ari direla. Gainera, kontraste hau, bai, bi estrategia izanik, konplexua edo kasu honetan izenezkoa, nahita, ekintza nahita izan dela adierazteko erabiltzea, eta aditzezkoa edo sinplena ekintza nahi gabe egin dela adierazteko erabiltzea, hau ez da euskararen gauza berezia, beste hizkuntza batzutan ere ikusten dugu. Adibidez, errusieraz. Errusieraz, badugu atzizki bat, zea, aditzari gehitzen zaiona, eta beraz, atzizki bihurkaria izanik, esan dezakegu hau estrategia, aditzezko estrategia bihurkaria dela. Aldiz, badugu beste izen ordain bat, zebea, eta izen ordaina denez, esan dezakegu hau izenezko bihurkaria dela. Orduan, ikusten duzu hemen aditz bera erabilita bi estrategiak aukera ditzakegula, baina bata edo beste aukeratzeak ekintza nahi gabe edo nahita egin dela adierazten du, euskaraz bezala. Pasa gaitezen orain beste aditz mota batera. Orduan, orain arte, normalean norberari zuzenduta ez dauden aditzez jardun naiz, orain normalean norberari zuzenduta dauden aditzez jardungo naiz. Alegia, aurrekoen kontrakoa, ispilu irudia izango dena. Orduan, horrelako aditzak normalean jantzi zara, zure burua jantzi duzu, garbitu zara, zure burua garbitu duzu, orraztu zara, eta bar, izaten dira. Orduan, espero dut nerekin ados egotea esaten dudanean bikote hauetatik ohikoena aditzezko bihurkaria dela, alegia, jantzi zara, eta zure burua jantzi duzu, zure burua garbitu duzu, zure burua orraztu duzu, eta bar, nolabait ez ohikoagoak diren erabilerak direla. Orduan, aditz multzo hau talde semantiko itxia da, eta niri bururatu zait behintzat garbitze eta zaintze aditzak deitzea. Denek ekintza horiekin zerikusia daukatelako. Orduan, aditz hauek normalean iragankorrak izaten dira, bi argumentu izaten dituzte. Eta aditzezko bihurkaria erabiltzen dugunean, egiten ari garena da aditz hauen argumentu kopurua murrizten. Honetarako hizkuntzalaritzan kimikatik hartutako metafora bat erabiltzen dugu. Esaten dugu aditzen argumentu kopurua alegia balentzia murrizten ari garela. Orduan, aditz baten balentzia murriztea, hori gramatikako beste atal bati ere deitzen diogun edo ematen diogun izena da. Eta hori da erdi boza. Orduan, erdi boza, ingelesez middle voice esaten duguna, edo gaztelaniaz voz media, hori voz aktiboarekin kontrastatzen dugu normalean. Orduan, hemen irudibidez saiatu naiz bien arteko desberdintasuna adierazten. Voz aktiboaren kasuan badugu sujetu edo agente bat, garbia, A,
eta egiten duen ekintzak norabide garbi bat dauka, jasotzaile edo paziente baterantz. Aldiz, erdibozaren kasuan, erlazio hori edo egitura hori ez da horren garbia. Ekintza subjektuarengan hasten da, baina subjektuarengan berearengan ere gara daiteke eta subjektuare pazientea izan daiteke. Orduan, honi buruz, esan dezakegu aditzezko bihurkariak ikusi naiz moduko egiturak eta erdibozak bi ezaugarri garrantzitsu dituztela amankomunean. Bata sintaktikoa da, eta hori da biek aditzaren balentzia, eskerrik asko, murrizten dutela. Eta bestea semantikoa da, eta hori da aditz mota berekin erabiltzen direla. Orduan, aditz mota hauek dira garbitze edo zaintze aditzak lehen esan dudan moduan. Eta horregatik esan daiteke ez dela harritzekoa aditzezko bihurkaria eta erdiboza elkarrekin lotuta egotea. Orduan, guzti honetatik, aipatu dudan eztabaida honetatik, zenbait gauza ondoriozta ditzakegu. Euskarak esan bezala bi estrategia bihurkari ditu, hor ez dugu deus berririk aurkitu. Eta horietako batek buru hitza darabil. Buru hitza erabiltzea ez da tipologikoki arraroa. Eta bi estrategia bihurkari izatea ez da ere. Segurazki, Euskarak buru egitura bihurkari izatea eta aditzezko bihurkari ere bai, aipatu dudan aditzaren gaineko murriztapenari zor izango dio, gutxinez sinkronikoki. Aldiz, bai, Euskaltzaindiak esaten du, lehen erakutsi dizudan aipuan, aditzezko bihurkaria ikusi naizen modukoa, edatzen ari dela, eta nik ez dut hori eztabaidatzen, baina ez genuke pentsatu behar horrelako egiturak buru egitura baino berriagoak direnik. Orduan guk testu zaharrai begiratzen diogun heinean, edo ikus dezakegun heinean, gero ja aitzin hizkuntza berrera ekitza beste kontu bada, ezin dugu esan bata bestea baino zaharragoa denik, baizik eta biak berdin zaharrak edo berdin berriak dira. Ikusi dugu ere, buru egitura bihurkaria aditz forma gehienekin erabiltzen dena dela, eta horregatik oraindik ere esan dezakegu hori dela estrategia nagusia, eta bi estrategiak izenezkoa eta aditzezkoa onartzen dituzten aditzen artean, aukera ez da kasualitatea, baizik eta zenbait edo hainbat gora bera morfosintaktiko eta semantikoren araberakoa da. Batez ere, edo gutxienez, buru bihurkaria ekintza nahita egin izatearekin dago lotuta, intentzionalitatearekin, eta aditzezko bihurkaria berriz erdibozarekin eta ekintza nahi gabe egin izanarekin. Eta hori da esateko daukadana, eskerrik asko. Esker mile, hain zehatz eta labur izateatik, eta, zazpietan, ez dakit gertatu den orain arte, zazpietan bukatu dugu, ala jartzen du programa, eta orain berez, ordu laurdeneko tartea dago, nahi zen ezkero galderak egiteko, galderak laburra badira, gehiago izateko aukera dago. Beraz, gero zazpiterrietan, basilikan mende berria kantuz, koru emanaldia dago, orduan, han ere, denbora zioateko, komeni galderak laburrak izatea. Arratsaldeon, horrek ez dakit funtzionatzen, bai, kaixo arratsaldeon. Eskerrik asko Xabier eta eskerrik asko Iker eta eskerrik asko baita ere beste taldeari. Baina nik egin behar diot ohar bat taldeko ekarpenari, eta gero esaldi bat esanen diot, esaldi pare bat esanen diot Ikerreri. Nik uste dut oreka eta hori ulertu dizut, ez badut gaizki ulertu behintzat, oreka egitea zehaztasunaren eta argitasunaren artean hizkuntza administratiboan ez dagoela ongi, ez da zileri. Behar du zehaztasuna. Hori eskatzen du ziurtasun juridikoak. Eta gero, hori eunetatik egun denean, orduan ahalden argitasun guztia. Seguridade juridikoaren gatik. Eta gainera nik uste dut orduan hurbiltzen dela jendea hizkuntza administratibora. Hizkuntza judizialean, eta judiziala da
administrazio klase bat, momentu honetan dena telematikoki egiten da, modu digitalean. Eta hor eskatzen dena da, lehendabizi ziurtasuna, eta hortarako behar da zehaztasuna. Eta gero, gainera, ulertzen baldin bada, eta hobe. Baina lehendabizi ezin ditizke parean jarri. Eta ez dezake zehaztasunak ezer galdu argitasunaren mesedetan edo argitasunaren alde. Badakigu, hizkuntza juridiko oso ilune izaten dela, eta baita ere, seguru aski, bai, eta edo ez jakintasuna eskutatzeko edo euskalo zergatik. Baina nik bakarrik eztabaidatu nahi nizun arlo horretan. Printzipio mailan edo oinarri mailan hori, behar bada Andres Urrutiak ere zerbait esan lezake honetaz. Eta entzun dut, Ikerrek adierazitakoa, eta baita ere hor, biedo hiru esaldi jarriko nituzke mailaren gainean ez delako eztabaidatzen hasteko, ez garaia, ez tokia, eta seguraski ez da ere egokiera. Baina, seguruekin eztabaidatzen ari baldin bazera seguruak ordaindu beharko lukeen zerbait, olako esaldiak euskaraz zehatzak eta zilegiak dira. Norbera zauritzen bada, edo zauritzen denean, seguruak ez dio ordaintzen. Norbera erortzen bada, norbera txokatzen bada, norbera akabatzen baldin bada, bere burua akabatzen baldin badu, berdin. Nik uste dut, zuk atera duzun gai korapilatxu honetan, biurkarien gai korapilatxu honetan, norberak bere burua, nork bere burua ere, hori dena ukitu behar dela. Baina bakarri ziren ez naiz eztabaidan hasiko. Bestean bai, ziurtasun juridikoaren asuntoan bai, eta entzun nahiko nuke, Andres Urrutiak esaten duena, esan nahi baldin badu zerbait. Bai, entzuten da? Bai, ez, horre... Antza ez nahiz ondo azaldu, neure buru ondo azaldu. Hor, esan nahi nuna da zan, oreka bat mantendu behar duela bien artean. Eta, esan nahi nuna da, zarretan, administrazio izkera izaten duela joera, ustezko zehaztasun baterantz narratzeko argitasunaren kaltetan. Zehaztasuna noski, zehaztasuna, zarretan, ahazten dugu izkera administratiboan, terminoa daudela, baina termino ez gain badagoela hizkera bat, eta azkenean horrek egiten duela zarretan, ustezko zehaztasun baten bila joanik argitasuna ahaztu. Ustezko zehaztasun bat. Hitz hori normaita ahaztu zaitezatea. Zarretan leratzen dira administrazioko testuak, lehen esan duana, hitz bitan esan daitekena 6-7 hitzetan esateko, terminoa bera mantenduz, baina terminotik aparte, hizkera administratiboak, testu administratiboetan, terminoak zenbat izango dira, eguneko zenbat, oso gutxi. Hortik aparteko guztia, zarretan da, teknolekto bat. Eta hor saltzen da, zarretan, zehaztasun ustezko baten bila joanik, argitasuna ahaztu, eta gertatzen da zarretan, herritarrek ulertzeko moduko testuak eratzea. Bueno, nik eskarrik asko Iruroi, baina bereziki Ikerri eskarrik asko eta zorionak egin duzun azalpenagatik. Eta bakarrik, klaro, nik uste dut horko egluko zera esaldi hori bere matizazioak egin da hasiera, baina horretan uste dut zer ikusia izan nuela neuk. Eta orduan, orain, beste gramatika bat idazten ari garen ezkero, nik eskertuko nizuke, eskatuko nizuke testu hau, edo argitaratuko da bere garaian, baina harremanetan
jartzeko zeria, baina beretan iruditu zait oso, nola esaten ari, oso argia, eta oso arazo nahasia da, baina bai, bide honetik zoazela. Bai, eskerrik asko, eta bai, bidaliko dizut ikerketa honen kopia bat. Bai, gero hitz egingo dugu. Bai, esan nahiko nukena bakarrik da, bai, hau niri bentsat nahiko gai garrantzitsua, korapilatsua, zalantzarik gabe, esan duzu moduan, nahiko gai garrantzitsua iruditzen zait, Euskararen gramatikaren barruan, eta esango nuke daukan garrantzia izateko ez dela asko idatzi eta ez dela asko argitaratu gai honen inguruan. Batez ere, niri gustatzen zaidan ikuspuntutik, eta hori da hizkuntzak alderatzekoa eta baita ere ikuspegi historikoa, baina jakina sinkronikoki ere gehiago egin daitekela pentsatzen dut. Eta beste galderatxo bat nahi dizuke. Pentsatu dut, baina ahaztu ditzak gero. Horrekin zer ikusia izango du baita ere, ikastola jendearen artean, aurretan eta bar, ja ez bihurkari bezala, baina bai gaztelaniazko, pues me he comprado una chapela nueva, hori esateko, baina txapel berria erosi naiz, edo zapata berria jantzi naiz, eta holakoak hola entzuten dira. Pentsatzen dut, ez badago, tipologiaren aldetik holako konturik beste zeretan hizkuntzetan eta bar, hori bai izango direla berriak. Nire euskerarako itzat berria. Bai, horrelako egiturak ez dut aipatu gaurko hitzaldean, 25 minutu euskalako, enez kesatzen oso ongi dago 25, baina jakina dena ezin da esan, horrelako egiturak ukipenaren bidez oso errez eta askotan edatzen diren egiturak dira, eta horiek bai zalantzarik gabe berriak dira, bai. Bueno, uste dut hori, ez bada beste galderarik, kuizin ferme eginen dugu, eta orain basilikan edo, zazpiterdietan edo, talba da, badakizu leku hartu erdela, eta orduan hor eskaila eta meite joan, eta kantuak eskar mila unitz, tortzeagatik eta